Arrastion denoi, Laurak eta 3 minutu direnean, eta denok ja osoko bilkuran gaudela ikusita, maiatzari dagokion osoko bilkurari hasiera emango diogu. Bi iragarki aldez aurretik, lehenengo gurekin dauden auzokientzako, zeuen zerbitzurako dekozue interpretazio zerbitzua, eta horretarako atetik sartuta eskumara dekozue behar diren tramankulak horretarako. Eta gero este iragarki bat, esango gazteleraz, paspadan, un aviso también a los vecinos y vecinas que hago... Beti esaten dut, auzokideei jakin dezazuen, interpretazio zerbitzu bat daukazuela, eta horretarako gailuak dituzuela atean sartzen zaretenean eskumara. Bilkuraren edukina potentea dela, intzuzen ere 40 puntu ditugula uste dut, nik eskatuko nieke bozeramale guztiei astiro jutea, interpretazio zerbitzua ondo juteko eta eurak ere denbora edukitzeko interpretazio lan hori ondo egiteko bakarrik. Konforme. Beraz, hasiko gera gaizerrendarekin, 78. puntuan, Getxoko udalbatzak 2017ko apirilaren 27an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Inork ez du akta aldatzeko proposamenik aurkeztu, beraz, inork ez baldin badu ezer esaten, onetxitzat eman dezakigu akta. Urrengo puntura pasatu ginateke, beraz, lehendakaritza eta gizarte zerbitzuen esparruan, 79. puntuan bozeramaileen batzordearen akordioaren berri ematea maiatzako 17a LGTB-fobiaren aurkako eguna. Iazkai jauna. Akordio honela dino. 1990ko maiatzaren 17an, Osasunaren munduko erakundeak batzar orokorrak gaixotasun mentalen zerrendatik kendu zuen homosexualitatea. Arrez geroztik, maiatzaren 17a, oso egun esanguratsua bilakatu da lesbiana, gai, trans, bisexual eta intersexualentzat. Data hori ardaz katalizatzaile bilakatu baita kolektibo horren eskubideen alde eta gaur egun oraindik ere nozitzen duen diskriminazioaren aurka. Begibistakoa da legen aldetik aurrera egin dugula gai honi dagokionez. Eta aurrerapen horiei esker, berdintasunezko eskontza onartu zela 2005an edo orain dela gutxiago, Euskadin transexualak genero identitateagaitik ez baztertzeari eta haien eskubidak aitortzeari buruzko legea. Adibide batzuk aipatzean. Ukaezina da, gainera, gizarteak aurrera pausoak eman dituela gai horrekiko kontzientziazioan, eta horren ondorioz, oroar jarrera irekiagoz hartzen dela aniztasun sexuala eta generokoa. Ez dezagun gure burua engaina, oraindik ere LGTB-fobia dago gure gertukoenen artean ere. Honela, azken aste hauetan, ezagunak izan dira Iruña edo Irunen gertatutako eraso homofoboak, baina lehenagotik ere Gasteiz, Bilbon eta autobus transfoboa. Halaxe dela egiaztatzen dute Barne Ministerioak zein neraben Euskal Sareak 2015 urtean izandako gorroto delituei buruz argitaratutako azken txostenek. Biek nabarmentze baitute gure autonomia erkidegoan oraindik ere izaten direla zenbait egoera, diskriminatzaile eta gorroto delitu LGTB-fobian oinarrituak. Era berean tratu berdintasunaren aldeko eta diskriminazioaren aurkako sarea da. Hala, gure inguruan oraindik ere agertzen dira zenbait seinale horren erakusle. Aurreiritzi sexuala hierarkizatzen eta diskriminatzen dituena heteroarautik, kanpoko sexualitateak, transexualen kolektiboaren patologiazioa, jokabide homofoboak gure ikastetxetan, eta emakume lesbianoen ikusi ezintasuna, legitimitate sozialik gabe eta haien eskubideak askatasunez bizitzeko aukerarik gabe uzten dituena. Horra, gugandik oso gertu LGTB kolektiboarengan eragina duen zenbait maila defizitario. Egoera askoz ere dramatikoagoa delarik nazioarteko esparruaz ari bagara. Ezin dugu ahaztu, bestalde badirela 70 herrialde baino gehiago, non-sexu bereko pertsonen arteko harreman sexualak zigortzen dituzten, eta 11 herrialdetan heriotza zigorra ezarrita dutela arrazoi horrengaitik. Eragile sozial guztion egin beharra da, beraz, bestelako gizartea sortzea. Errespetutsuagoa, justuagoa
eta integratzaileagoa. Horretarako, gure lan agendetan konpromiso esplizitua hartu behar dugu LGTBI kolektiboarekiko aurrera egin dezagun kolektibo horrek sufritzen dituen mota desberdinetako diskriminazioaren aurka. Horregaitik, guztiaren gaitik, Getxoko Udalak konpromisoa bere egiten du eta LGTBI kolektiboari informazioa eta laguntza ematekoa izanik, gizarte osoa horretan zerikusia duten eragile guztia bereziki, animatu nahi du kolektibo horren aldeko konpromisoa hartzea. Hau da, sexu eta genero aniztasunari buruzko kontuak lantzera. Bai eta helburu hori gure gizartearen eremu guztietan gauzatzeko behar diren baldintza egokia sortzea ere. Getxoko Udaletik LGTBI eskubideak bermatzeko politikak ere bultzatuko ditugu. Bide batez, gizarte eredu justu eta anitz baten alde lan egingo dugu. Homofobia, lesbofobia, bifobia eta transfobia amaitzeko lan egiten duten pertsona eta eragile guztiekin batera. Eskerrik asko, Eskari jauna, inork ez baldin badu itxaskatzen, hurrengora pasatuko ginateke. Ogasuna kontuak, ekonomia sustapena, giza baliabideak, hezkuntza, gazteria eta euskararen esparruaren barruan, 80. puntua, hainbat dekreturen berri ematea, transferentzien bidez, aurrekontuak aldatzeari buruz. Batzordearen proposamen hau da, transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretutaz jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopuruak. Paola Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, tras este punto... Puntu honen ostean, zenbait krediturekin hasiko gara eztabaidatzen eta gure iritzia eman nahi genuen. Berriz ere, aurrekontuak aztertuko ditugu edo horren parte bat PNV-ren estilora. Eta ona ekartzen dizkigute bakarrik aurrera eramango direnak. Ez zen EH Bildurekin adostu ona ekarriko zirela osorik, oso bitxia da orain gobernu taldearen eta PPren arteko beste akordio bat dagoela. Eta horrela presoen familiek ez dituzte dirulaguntzak jasoko, baina EAJak hori onartu zuen. Ikusten dugunez ez dago adostasunik, izan ere, kidearen arabera EAJak bere jarrera aldatzen du eta haizearen norabidea jarraitzen du aurrekontua onartua izan dadin. Orain dela ez asko, alkatea eta gobernu taldeko beste pertsona batzuek esan ziguten nola kudeatu behar genuen, nola heldu behar ginen akordiotara, eta zer den erantzukizuna politikan. Orain, jakin nahi dugu, zein den hemen dagoen desadostasuna, eta zein den zuen kudeak eta mota urtero aldatzen bada, eta oinarri finkoetan oinarritzen ez bada. Osoko bilkura asko eman ditugu, akusazioak jasaten eta beste gauza batzuk jasaten. Beraz, gobernu taldeko pertsonei esan nahi diegu, ez garela adostasunera helduko. Ez delako posiblea ideia argiak ez dituen norbaitekin eztabaidatzea eta horrelako ideiarik badu oso ari nahazten zaizkio. Ez gaude ados getxo kudeatzeko moduarekin proposamen asko egin ditugu, baina ezin denez negoziatu osoko bilkuran gertatzen denarekin bakarrik geratzen gara. Beraz, hemendik aurrera bozkatzen dugunak ez du esertarako balio. Bakarrik aurrera joango dena ekartzen duzuelako ona. PPek gobernu taldearen aurrekontu politika babesten du, baina atzetik izan ere aurreko urtean EH Bildu kritikatu zuten eta orain ez daukate ausardiarik gauza bera egiteko. Orain osoko zuzenketa bat egin dezakegu bakarrik proposatzen duguna adierazteko. Adierazteko zergatik ez garen akordioetara heldu gobernu taldearekin. Guretzat ezinezkoa da gobernu taldearekin akordioetara heltzeko. Kudeatzeko moduarekin ados ez gaudelako izan ere proposamen asko egin ditugu alor desberdinetan. Beraz, partida desberdinak aztertu ostean ematen du gaztetxe eraikina birgaitzeko aurrekontua bertan bera geratu dela eta jakin nahiko genuke zer gertatuko den horrekin. Kreditu gehigarri bat ezarri da horretarako, hori finantzatzeko, baina orain ez dakigu ezer horri buruz. Gai asko jorratzen dira osoko bilkuran, baina horiek ez zeuden aurrekontuaren aurre proiektuan, hau da, azaroan gobernu taldeak aurkeztu zigun horretan adibidez, aurrekontu parte hartzaileen kontua, hirigintza kontuetako inbertsioak, edo zahartze aktiborako inbertituko diren 100.000 euroak. EH Bilduri esan genion aurreko urtean EAJ ez dela fidagarria.
ez badute osorik betetzen 2016ko proiektua dela, ez direlako fidagarriak, eta presoen familientzako diru laguntzen kontua gauza bera da. Udal hedabideen inguruko hausnarketa egin genuen, baina ez dakigu zer gertatuko den adibidez emakumeen etxearekin, eta horrelako beste zenbait kontu. Urrengo urtean beste kide bat, edo beste bazkide bat badaukazue, PP-rekin adostutakoa bertan bera geratuko da. EAJak PP-rekin itundu ditu aurrekontuak, beraz egin dezake nahi duena. Jakinda ere, estatu mailan PPen korrupzio kasu asko daudela. Izan ere, gobernuko presidentea joango da epaitegietara. Esaten digute Euskadirentzako onena dela, eta uste dute getxon ere egiten dutena onena dela. Guretzat jarraitzeko lerroa ez dago argi. Bide horrek jende asko uzten du atzean. Non dago anistasuna, non dago kudeak eta ona gobernu taldearen aurkako iritzia daukagunean, uste du argia dela erantzuna, inonez. Norbaitek, Inasi Uriarte. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko, barkatea ona. Bueno, no esperaba. Ez nuen espero puntu honetan hitz egin behar izatea, transferentzien ingurukoa delako, baina kenduko ditut, gukentzat hori ez delako garrantzitsua. Beraz, zuen estiloko eskuartze bat eta hitzaldi bat eman duzue. Hau da, ez pentsatzearena eta politika ez egitearena. Osoko bilkura honetara egartzen dena guken arabera ez da garrantzitsua. Baina, 8,7 milioi euroko proposamen bat ekarri da. Diru hori udalerrian inbertitzeko. Irisgarritasuna, mugikortasuna, zerbitzu asko hobetuko dira udalerrian, baina dirudienez guk getxoren politikan oso urrun dago udalerri honetatik. Zuentzat kezkagarria beste gauza batzuk dira. Hau udalerri bat da eta herritarrei inbertsioak inporta zaizkie. Ematen den zerbitzu publikoa, zuzenean ematen zaien zerbitzua. Eta guk getxo udal taldearentzat, ez dakit, zer esan duzun, ez dela garrantzitsua esan duzu, inbertsio horiek egitea, 8,7 milioi hori oso berri ona da. Oso berri ona, baina ez hori bakarrik. Gainera beste atal bat dago hemen. Aurrekontu parte hartzaileak egon dira. Eta legeak ez gaitu horretara behartzen. Izan ere, ez dira lotesleak izan behar. Eta ekartzen ditugu hemen bozkatzeko. Eta herritarrek esan dutena eta adierazi dutena ekartzen dugu osoko bilkurara. Segurtasuna eta irisgarritasuna hobetuko dira Aiboako geltokiaren inguruan eta 280.000 inbertituko dira. Eta ezarrita zegoen zenbatekoa osatuko da igogailu bat jartzeko, usategiraino heltzeko, eta horrek ez badauka garrantziarik, zuen iritzia izango da, eta hori hedabideetan islatuko da. Hori esan duzu ez daukala garrantzirik, eta ez da bat ere onargarria hori esatea. Eta gauza gehiago daude, diru laguntzak badaude. Bai, diru laguntzak. Eta EH Bildurekin sinatutako aurrekontu batean oinarrituta daude diru laguntza horiek. Eta gainera, akordio hori 180an baino gehiago onartzen da, eta EH Bilduk hori onartu du. Alderdi popularrak ere eta Ciudadanosek ere bat egin dute proposamen batzuekin. Bai, noski. Proposamen hauek egin dira udalerria hobetzeko eta zerbitzu publikoa hobetzeko. Atzera geratzeko arriskuan dauden pertsonei laguntzeko diru laguntzak ezarriko dira. Erkidegoaren gastuak ordaintzeko diru laguntzak emango dira, errenta basua daukatenentzat, eta dirudienez, esan duzunaren arabera, guk getxorentzat ez dauka garrantziarek. Ez baduzu hori esan, ez baduzu irrelevante hitza esan, agian esan duzu intrascendente. Baina, ulertzera eman duzu
ez dela aipatu behar, horrek ez daukalako garrantziarik. Osoko bilkura garrantzitsua da hau, horregatik izan ere. Eta gainera, puntu honek ez dauka zerikusirik esandakoarekin, baina hori ez da gaur gertatuko, behartuta gaudelako horren inguruan hitz egitera. Puntuak defendatuko dira, eztabaidatuko da, eta dagozkion bozketak egingo dira. Bestalde, presoen familientzako diru laguntzen kontua aipatu duzu, egin zen, joan den urtean egin zen, eta orain ez da horren inguruko akordiorik ezarri, ez delako adostasunik egon. Proposatu zuena ez da adostasunera heldu gobernu taldearekin. Aurten ez da egon adostasunik, ez da egon. Ez dauka azalpen gehiagorik, oso erresa da ulertzea. 2016an egin zen, baina 2017an akordiorik egon ez denez, ezin izan da diru laguntza hori esarri. Ibon Rodríguez, zurea da hitza. Bai, arratzaldeon, guk ere egiaztateko ez geneukan puntu honetan itziteko asmorik, baina oin Inazio entzunda itzein behar dugu. Pizkat, agian ondoren etorriko den eztabaida bere benetako egoeretan jartzeko. Aipatu dituzu 8 milioi euro dakartza zuela ona finantziatzera. 8 milioi euro hoietatik, 4 milioi euro gutxi gora bera, aldez aurretik bazeneukaten Alderdi Popularrarekin adostuta. Parkina, Maria Cristina eta Maria Andresena gutxienez hoiez bazeneuzkaten adostuta. Beraz, joan gaitezen apurka-apurka. Egia da ekartzen direlare gurekin adostutako hainbat diru laguntza eta guk gure hitza betetzen dugunez, hitza beteko dugu. Egia da ere, ekartzen dituzuela beste inbertsio garrantzitsuak esan duzu, baina gehienak dira egunerokotasunean egin beharreko zerbait zeuen gaitasunezak onaino ekarri gaituena. Hau da, etxarete gai izan orain arte aurrekontuak negoziatzeko edo adosteko inorekin, agian jarri duzue batzuen interes politikoen menpe hori, gurekin azken bilera izan zen martxoaren hasieran, arez geroztik bilera horretan itxita gauza ezen geratu, guk esan genuen prest gaude entzuteko, oraindik prest gaude entzuteko, baina ez dugu ez ebez entzun, beraz, ona dakartza zuena da zuen gaitasun eza. Ona dakartza zuena da zuen iruzurra, eta horren inguruan hitz egingo dugu gero. Aurrekontu parte hartzaile deitu duzuen hori zeuen iruzurra. Eta ona dakartza zuena da zuen inkoherentzia edo batzuetan lotsa falta. Osea, momentu batzuetan giza eskubideen alde dana, akordio baten menpe dago, hori da esan duzuna, iaz. Akordioa gontzan eta orain ez dago. Iazko akordioa, okerraz bazaude, iazko aurrekontu akordioan, akordio hortik eratorritako akordioa izan zen presoen familiarentzako diru laguntzak, ez presoentzako diru laguntzak. Akordio hori izan zen PNV eta Euskal Herria Bilduren arteko akordioa. Eta horren inguruan bakarrik aipamen bat izan dugu orain arte 5 hilabete hauetan, aipamen bat, eta modu informalean. Beraz, ez esan horren inguruko akordiorik edo adostasunik ez da dagoen. Ja, zehaztasun hauek eginda, nahi baduzue guk eskatu dugunez puntuz puntu joatea gauzak argi usteko segituko dut puntuz puntu. Eskerrik asko. Paula Mieva. Bai, solo puntualizar una cosa. Soilik gauzatxo bat zehazteko, uste dut zaila dela batzuetan entzutea, ulertzea, edo adi egotea. Ez dugu esan ez daukala garrantzirik. Testu idatzi bat da eta ez dut hori esan. Baina, bueno, batzuetan nahi duguna interpretatzen dugu. Eta gertatzen dena da, gobernu taldearekin hitz egin nahi dugunean ez da ondo entzuten, ez da ondo interpretatzen eta nahi duguna egiten dugu. Hain zuzen ere, gure jarrera argi jarri nahi genuen, gero puntuz puntu eztabaidatuko ditugula kontuak. Eta hain zuzen ere, hau esaten dugu garrantzitsua delako guretzat, mamiagatik edo gaiagatik, eta eztabaidatuko dugu. Eztabaidatuko dugu garrantzitsua dena iruditzen zaiguna, eta uste dugu puntu garrantzitsu asko daudela. Ez dugu esan ez daukala garrantzirik. Noski esan dugula oso garrantzitsua dela kontu hauek eztabaidatzea hemen, osoko bilkuran, baina eskatuko genuke ez esatea guk esan ez duguna eta gezurrak direnak. Berriz ere, esaten diguzu ez garela arduratsuak,
ez dakigula ezer egiten, eta betiko kontua da hau, beti errepikatzen da lekzio hori ez garela arduratsuak eta bar, eta gero ikusten dugu gobernu taldea ez dela adostasunera heldu beste taldeekin. Kontuaren mamiari begiratu behar diogu, eta guretzat garrantzitsua den edozein puntu eztabaidatuko dugu, ez dugu inoiz esan, ez daukatela garrantzirik. Txef Holanda. Bai, eskerrik asko, argitzeko gauzatxo bat, Paula Biebak Andreñoak esan du presupuestos veleta. Bueno, has dicho que eran presupuestos veleta, que hay un cambio de rumbo, que cada... Esan duzuen, norabidea aldatzen dugula, printzipioak aldatzen ditugula, eta gure iritzia, eta printzipioak asko aldatzen direla, baina uste dut hau ez dela eztabaida, ez gara aurrekontuez ari. Ignacio nire lagunak esan du, diru kopuru handia dela, eta partida garrantzitsuak direla, baina ez gara aurrekontuen kontua eztabaidatzen ari. Hau ez da aurrekontuen inguruko eztabaida, horrela izango balitz, berriz ere jarriko zenuke aurpegi arraroa gogoratuko nuenean zuek egindako ekarpenak. Hau da, orrialde bat eta erdi, 7 hilabete eta gero. Aurten egin duzuena izan da orriak gastatu beharrean WhatsApp bat bidali duzue. Hori egin zenuten azaroan edo abenduan, hasi zen prozesua, eta orain dela gutxi hilabete bat edo jaso genituen zuen ekarpenak. Noski kontuan hartu beharrekoak dira, baina ezin genituen barne hartu oso zabalak zirelako eta desideratun bat zirelako. Ez zinda hori eztabaidatzeko abiapuntutzat hartu. Eta beste, kide batzuekin, bai, adostasunera heldu ginen aurreko urtean. Bilera horiek luzeak izan ziren, neketsuak eta gogorrak batzuetan, baina akordioa gora behera, ezen babestekoa izan, baizik eta abstentzioa izan zen, eta gogoratu behar da, lehenengo printzipioak ez ditugula aldatu, hau da murrizketarik ez egitea eta gizarte kohesioa zela guretzat aktiborik garrantzitsuena. Horrez gain beste puntu estrategiko batzuk zeuden, baina guretzat funtsezkoa zen orain nintxe bertan esan dudana. Zentzu horretan, zerbait aldatu da, murrizketarik egon alda, guztiz kontrakoa ekarpen batzuk mantendu dira eta horiek sartu ditugu. Behintzat, nik nahiko pozik sartu ditu TH Bilduren ekarpenak. Adibidez, gazteen emantzipazioa, gero eztabaidatuko dugu kontu hori, agian kutsatuta dagoela esaten duzuelako. Bezaren ordainketa, eskolarako materiala, eta bar. Beste batzuk, asfaltoak jartzea bezalakoak dira, farolak aldatu behar dira, eta bar. Bai, hurrengo urtean egin daiteke, edo 2020an, 2030an, utz daiteke, baina ez da ezer gertatzen, baina horrelako gauzak egin behar dira. Utzi alda, gerorako utzi alda, baina hori atzeratzen badugu, badakigu zer gerta daitekeen. Nik uste dut, egokia dela aurrekontu akordiorik ez denez egon, hemen ez dela egokia, hemen aurrekontuaz eztabaidatzea, eta zuek nahi izan duzue, kreditu gehigarri horiek eztabaidatzea banan-banan. Eta bakoitzak esango du bere iritzia oso erraza da. Eskerrik asko. Eskerrik asko alkate jauna. Esan dugun bezala, esen eztabaidatzeko puntua. Gobernu taldeak, Ignaziok esan duen bezala, kreditu gehigarrien inguruko kontu batzuk proposatzen ditu, eta alderdi popularrak beti adierazi izan du, hemen publikoki eta entzun gaituzten lekuetan, egonkortasuna emateko prest gaudela, ezkerrerako bira hori deusestatzen bazuen. Eta guretzat elementu garrantzitsu bat zegoen. Eta guretzat esen morala presoen familiei diru laguntzak ematea. Oztopo hori gaindituta, hau da, diru laguntza hori kenduta 2017ako, eztabaidatzen eta hitz egiten jarraitu ahal izan dugu. Eta zeri buruz hitz egin dugu? Diruzaintzako soberakinaren inguruan hitz egin dugu. Eta, izan ere, alkateak diru kopuru handia zeukan oraindik gastatzeko. Osoko bilkura honetan ikusiko dugu zertan gastatuko den 8,7 milioiko soberakin hori. Hemen onartu ziren aurrekontu batzuk EH Bildu, PSE eta EAJarekin,
eta 96% gastatu zen gastu korrontean eta ez ziren inbertsioak egiten gure udalerrian. Eta guk esan genuen gastu sozialean inbertitu behar zela eta udalerria hobetzeko inbertitu behar genuela eta horren alde egongo ginela esan genuen. Ikusiko dugu zer eztabaidatzen den osoko bilkura honetan eta puntuz puntu joango gara. Gauza asko geratu dira Alderdi Popularrarentzat hor eztabaidatu gabe, hau da, poligono gorria hobetzeko obra, nagusien etxeko pertsonak aldatzea, bergintzako eraikin zaharra irekitzea, Romoko gaztetxea eta bar. Eta batez ere presio fiskala ez handitzea. Horrelako gaia jarri ditugu mahaiaren gainean eta espero dugu etorkizunean horren inguruan eztabaidatu ahal izatea. Gaur kreditu gehigarrien inguruan eztabaidatuko dugu Alderdi Popularra erabilgarria delako eta ekarpenak egin nahi ditu udalerria hobetzeko, baina ez da txeke txuri bat. Kontrolatzen eta fiskalizatzen jarraituko dugu gobernu taldea. Ez gaudelako ados esan dugun bezala kudeatzeko daukaten moduarekin. Uste dugu arazo larria daukatela kudeaketan. Ez zarete gai hemen ditugun baliabide anitzak ondo kudeatzeko. Eta uste dut urtea amaitzean orain onartzen duguna ez dela egikarituta egongo. Guk beti bezala gogoraraziko dugu egiten duzuena. Oposizioaren lana hori delako, gobernu taldea babesteaz gain, gauzak onak direlako, kontrolatzea eta fiskalizatzea gobernu taldeak egiten duena. Hala ere, gaur, Alderdi Popularra pozik dago. EAJ, PSE eta Alderdi Popularra ados jarri garelako, zenbait jarduketa egiteko osoko bilkuran eztabaidatuko direnak, eta horrela, gure udalerriak hobera egingo duelako, eta horregatik eztabaidatuko ditugu egingo diren proposamenak. Ibon Rodríguez. Bai, ni gogoratu nahi nituzke hitz batzuk, zehazki hitz hauek esaten dute. La palabra clave de lo que va a acontecer. Udalbatza honetan gertatuko dena, zirko bada, zedena aurrez lotuta dago, Eduardo Andradek 2016an. Popular es un partido serio y no... Esaten du, oro bat, Alderdi Popularra, alderdi serioa dela. Romoko nagusien etxea, Romoko kulturretzea, edo alkatea daukan delegaritzak. Hori ez dira nire hitzak, dira Eduardo Andraderen hitzak, iazko aurrekontuen horretan. Baina ja hemen Eduardo Andrade ikusi entzunda eta zeuek entzunda nik galdera bat luzatu behar dizuei alkate jaunari zuzenean edo EAJ-ko bozeramaileari. Eta ardura politikoak egindako galdera da. Egia da Alderdi Popularrak baiezko emango dizuela finantziazio guzti hauetan orain Andradek iragarri duenez, agindu diezuelako presoen zenide getxostarrentzako diru laguntzak kenduko dituzuela eta ez direla egongo? Hori da, galdera zuzena eta nahiko nuke erantzuna. Ze hemen ematen du, diru laguntzak ez direla kendu, bestek baietz esate dute, orduan ez dakigu zein da paktu honen ordaina eta nork esaten duen egia eta nork ez. Orduan eskertuko genitzueke galdera horri erantzuna emango bazen diote. Mila esker. Santiago Sainz. Eskerrik asko. Buenas tardes a todos. La verdad es que... Arratsaldeon, nik ere ez neukan aurreikusita parte hartzea kontu emate bat zelako, baina hainbat auzi agertu direnez, batzuk argitu egin nahi nituzke. Hasteko Alderdi Popularraren hitzartzea dela eta Alderdi Popularrak esaten du arduratsua dela eta akordioak egiteko gai dela. Eta esaten du gobernu honek eta EAJak eta SOEk ezkerrerantzko bira egin dutenez horregatik ez duela pakturik egin lehenago. Baina galdetu nahi nioke, 2012an bazeuden, 2014an eta 2015an, ze hor ez genuen aurrekonturi 2011akoak inituen luzatuta. Eta, behar bada, ez dakit zer zeneukaten esku hartzean, garai hartan akordiorik ez erdiazteko, baina ezkerrerantzko bira horrek niretzat ez da nahiko aitzaki. Eta gero, diru laguntza horren kontuak ez dira desagertu, indarrean daude, ze gure inbertsio plan estrategikoan horra geltzen dira, beltza zurian askotan esaten dugun bezala, eta alkateak ere askotan gogorarazten digu hitzartzen duenean pleno honetan espresioari buruz ari naiz.
Eta paktu egin balin baduzue, gaizki egin duzu, ez egin behartzen dutena zen plan estrategiko horretatik ateratzea, zehazki aldatzea, beraz, zuek ez duzu ezer egin. Saldu egin nahi izan duzue, benetan egin ez duzuen zerbait. Beraz, errespetu falta handia iruditzen zait, eta halako arinkeriaz hitz egitea osoko bilkuranen aurrean, besteak ergelakoak inak ez zela, gu hemen gaudenak eta getxoko biztanleak ere. Gero gainera, beste talde batzuei, adibidez EH Bilduri arpegiratu egin zaie, abstentzio mantzutenean adibidez, Romoko nagusien etxea etzela defendatzen, zer nahiren kontra, bazkideak aurreko eraikinean mantentzea, eta orain badirudi zuek paktua egiten duzuela eta berriz ere ahaztuta gauzten dituzuela. Behar bada urrengo hilean kontuak ateratzen direnean, edo urrengoan, espero dut, ausardia izango duzuela, eta lehengo hilean onartu zen mozio hartan bezala, elkarrekin zuzenketa bat egitea, gutxienez, eraikin hori birmoldatu ahal izateko. Espero dut ulertuko dezuela egoera, da bintzat ekimen horri atxikitu egingo zaretela. Edor Andrade. Mila esker, alkate jauna. Bueno, nik uste dut etxeko azaldu duela. Hau ez da aurrekontu akordio bat. Eta nik ere esan dut ez garela aurrekontuaz hitz egiten ari, herri hobetzeaz eta inbertsio sozialaz ari gera. Iaz nik uste erratu egin zirela, hori nahi zuten paktatu eta aurrekontuak paktatu zituzten. Aurrekontuan gauza asko sartzen dira. Lehenengo gauza da nagusien etxeko jaunen lekualdaketa. Hori ez dutenez mahai gainean jarri nahi horregatik ez ditugu aurrekontuak adostu. Ez gerala akordio horietara iristen, akordio orokor bat egiteko aurrekontuen dagokionez. Baina herrian inbertsioak egiteko aukera mahai gainean jartzen dutenean, eta guk onak direla uste bali badugu zergatik egingo dugu kontrabozkatu. Baina, bilkura hartan esan genuen bezala, etako presoen familientzako diru laguntzak ematearen erabat aurka geunden eta konpromisoa daukagu, aurten ez dira emango. Hori zen gure baldintza gurekin, haiekin hitz egitera jartzeko. Eta esan digutean, 2007an ez direla egongo, orduan hitz egiten hasi ginen. Uste dut, asko kejatzen zarete, baina uste dut kreditu gehigarrik gehienen alde bozka egingo duzuela, zeurrelako gauzak nola emango duzue kontrako bozka. Zuek ere, gero, baiezko bozka emango duzue. Baina zer gertatzen da, Alderdi Popularra eta EAJ akordio batera iritsi direla, horrek zerrarazten zaituzte, baina hori herriarentzat ona da. Eta guk beti esan dugu, herriarentzat ona baldin bada, gu alde egongo gara. Santiago Zain. Bueno, besterik gabe, herriarentzat ona baldin bada, baiezko bozka eman eta erreditorik ateratzen saiatu gabe. Iván Rodríguez. Bueno, como no sé si vais a responder a la pregunta directa que hemos planteado y como de nuevo he vuelto a escuchar al señor Andrade, pues lo voy a decir en castellano. Egia da finantzazio hau egitearen truke konpromisoa hartu duzuela 2017an presoen familiai diru laguntzerik ez ematen? Galdera hori egiten dizuet. Hartuko hitza Eusko Alderdi Jeltzalearen izenean, azkenengo txanda ez, oraindik bi geratzen ziren. Veo algunos grupos políticos muy Talde politiko batzuk ikusten ditut oso haserre, eta, hostilidade nabariarekin, eta, hori gobernuarekin akordioa lortu ez duen horretan logikoa izan daiteke. Iaz, EH Bildurekin lortutako akordio horren ostean ere ikusi genuen, eta oraingoan ere ikusten dugu. Guk gobernu anitza gara, EAJak eta alderdi sozialistak eratua.
eta getxoko biztanleriaren erdigunea hartzen dugu, badugu programa bat, argia, gure ibilbide horria definitzen duen, eta hori legegintzaldi plan batean islatzen da, hori da gure ardatz nagusia. Gure hauteskunde bete beharretan aurrera egiten dugu, eta bide horretan, 4 urte hauetan, prest gaude logikoki paktuak egitera gure getxorentzat daukagun proiektu hori gauzatzen laguntzen digutenekin. Hori askotan esan dut. Mailaren beste aldean akordiorako prest dagoen norbait dagoenean akordioa lortu egiten da. Eta EH Bildurekin ez da posible izan. Ze EH Bildu prentsaurrekoan aterazan eta esan zuen ez zirela baldintza egokiak ematen aurrekontu akordio bat egiteko. Haiek egin zuten bere balorazioa eta zilegi da eta errespetatzekoa da. Eta aldiz, iaz baziren baldintza egokiak ematen ziren eta lortu genuen akordioa. Eta, bi alderdiak ados gaude 80% gora bete dela. Baina gaurko pleno honetanko akordio honetan ere errealitate hori jasotzen da. EH Bildurekin konpromisoak biltzen dira, baita alderdi popularrarekin ere. Zergaitik, erdigune horretan gaudelako, erdiguneko bide horretan. Eta getxorako daukagun proiektu hori aurrera eramateko ezkerrarekin eta eskuinerekin paktuak egiten ditugu. Iaz EH Bildurekin eta aurten alderdi popularra izan da bere akordio borondatearen bidez getxorentzat garrantzitsuak izango diren akordioak erdiesteko. Algortako etorbidea, birmoldaketa, aiboa, eta bar. Garrantzitsuak guztiak gure jendearen bizi kalitatearen zat. Eta baita, kooperazioaren zat diru laguntzak areagotzen dira, gizarte politikak areagotzen dira, baina guken bozera mailea jarraitu beharreko marra lausoa dela, ez, legegintzaldi plana, gobernu egitaraua. Hoiek dira, baina beste batzuk dira horrelakorik ez daukatenak, guk badauzkagu. Beraz, jarraitu beharreko marra oso argi daukagu guk. Eta zerbait bagara guk ziurtasuna islatzen duen talde bat gara. Eta elkarrizketa borondatea erabatekoa. Baina, urte oso bat eman duen talde batek, berandu gabiltzala ez dugula aurrekonturik onartzen, eta aurtenera beste talde guztiei bezala proposamena helarazi eta WhatsApp baten bidez erantzuten balin badigu, benetan zerbait ez dabil ondo guk getxoren akordio borondate horretan. Ze hori ez da borondate bat islatzeko modua. Eta beraz, edo politika saldatzen duzue, edo bestela gu ez gaituzue aurrean aurkituko. Ze politika saldatzeko egingarriak diren proposamenak ekarri beharko dituzue, mai gainera. Eta iaz EH Bildurekin bezala, eta aurten alderdi popularrarekin bezala. Hori da politikaren artea, hori da negoziazioaren artea. Ezin da, edo nire printzipioak onartzen dituzu, eta nire proposamena, edo bestela ez dago akordiorik. Ze horrek zesan nahi du bestela. Hau izan da, akordioa ezinezkoa egin duen talde bakarra, ze zuen posizioak oso maximalistak dira. Erosoak izango dira, ze erabat lubaki batean zaudete. Baina, zer gertatzen da, zaila dela, ez da? Horre, areatzan, pixka bate negoziaketara jeistean, arazoak sortzen dira, ez da? Horrela dira gauzak. Eta guk paktuak egiten ditugu gure proiektua aurrera ematen laguntzen digun edonorekin. Proiektu horrek jaso bai ditu bozka gehien herritarren aldetik. Eta negoziazioa mailan talde guztiek daukate aukerak. EH Bilduk izan du, alderdi popularrak izan du. Eta guk espero dugu gukekin ere posible izatea, baina orain arte ez dugu ikusi, baina espero dugu etorkizunean hala izatea, ze guk etxorentzat ere eskua luzatuta daukagu. Paola Mieba. Bai, eskerrik asko. Azkenean, hostilitatez edo jarrera suminkorrez hitz egiten baldin badegu, uste dugu
gobernu taldeak ez luke esan behar, besteek egin behar duzue paktuak lortzeko ahalegina. Behar bada ez da gobernu taldea ahalegin hori egin behar duena? Ardura lezioak ematea guri, guk pentsatzen dugu, gobernuan dagoen horrek daukala ardura nagusia akordioak erdiesteko beste taldeekin, baina ez guk gainerako taldeok ahalegin hori egin behar izatea, hori kontraesan nabaria da. Gainera, ibilbide horriaz, hauteskunde programaz, eta horrelakoak aipatzen dira. Baina hona ekartzen diren gauza asko, ez ditugu ezagutzen hauteskunde programaren barruko gisa, adibidez, parkinaren kontua. Hori ez dugu gogoan hor hauteskunde programan sartuta zegoenik, adibidez. Eta, oraindik betetzeke dauden paktuak daudenean, ez dakigu gauzatukote diren, eta, adibidez, Alderdi Popularrean dagoen jendeak esaten digu, behar bada gauza batzuk ez direla beteko, edo zalantzak daudela, aurreko paktuetan adostutako gauzak betekote dira, horrek ere deskonfiantza pizten digu. Eta utzi zaiogun esateari nola ingo ditugun gauzak, baina hitz egin dezagun nola diren gauzak kudeatzen, ardura nork daukan, guk proposamen ugari ditugu. Baina, ez direnez, partida presupuestario zehatzen bidez, orduan ez du balio, ez dugu bat ere balio eta ez dakigu politika egiten. Nazkatuta gaude beti diskurtso bera entzuteaz. Baditugu proposamenak, baina guk nahi duguna da udaletxearen funtzionamentua goitik bera aldatzea. Guk nahi dugu aldaketa estrategiko orokor batez hitz egitea, hau gainera hitz eginda dago. Nahi dugu hirigintzan, etxebizitzan gauzak hitz egitea, egon gara Arregi Jaunarekin hitz egiten. Baina gero esaten digu ez dugula gogorik negoziatzeko, ez daukagula proposamen zehatzik. Gainera entzungo dugu berriz ere. Enpleguaren gaian ere badauzkagu proposamenak. Gaur adibidez, gardentasuna sustatzeko mozio bat dakarkigu, berdintasunean, ekintza sozialean, herritarren parte hartzean, jasangarritasunean, benetan jarraitu behar duzu esaten ez daukagula proposamenik, badauzkagu. EAJ galde zaiola bere buruari zergatik ez garan ari proposamen zehatzagoak egiten behar bada, arrazoia izango da egiten ari daren hori etzaigula gustatzen, hala esan izan dugu plenoetan, etzaigu gustatzen gauzak nola egiten ari diren. Ez dira ari guri gustatuko litzaiguken modura, eta orduan oso komplikatua da partida presupuestario zehatz bat negoziatzea. Baina uste dut nahikoa dela beti hilero gauza bera errepikatzeaz, ez daukagula proposamenik, ez garela arduratsuak, ez daukagula programarik, eta bar, uste dut aski dela. Uste dut mundu guztia diskurso horrekin gelditu dela, eta badirudi egia dela, baina ez da proposamenak badauzkagu idatziz daude. Eta zergatik ez ditugu pasatu, zergatik izango da, galdetu dezatela zergaitik. Behar bada kontu handiagoa zibili beharko genuke. Eta zehazkiago, txefok esan duena hortxe etorri zala proposamenekin. Horrek ere konfiantza handirik ez du sortzen. Izan dezagun empatia pixka bat. Bakoitzak zer eskatzen duen. Gure taldeak behar bada gauza batzuk ez ditu gauzak hain ondo ikusten. Empatikoak arduratsuak izan behar balin badugu denok izan gaitezela. Esker. Alusiones no, pero tienes derecho a otros. Baina, alusiorik ez, baina oraindik bitxandetarako eskubidea baduzu. Txef Holanda? Bakoitzak nahi duen interpretazioa edo kritika politikoa egin dezake, baina, azken atal horretan ni aipatu nauzu izenez, eta harrituta galitu naiz. Horritxoak aipatu dituzu, baina folio bat, folio eta erdi, idaztea aipatu dut baina hori kritikatzate hartzen balin baduzue, nik plenonen aurrean erakutsi nuen gukek egindako ekarpena hainbat hilabeteren buruan. Eta lehen aipatu dut baita ere aurten zuek egindako ekarpenari. Uste dut, segura aski ingurumenak eskatzen zaitu ez delako, ez dituzue paperean egiten proposamenak, baizik eta WhatsAppak bialtzen dituzu, ezta? Baina kritika politikan edo zer da onargarria, baina hemen alkateak jartzen dituen mugen barne, errespetuaren mugen barne. Baina badiru hala ere batzuentzat barra librea dagoela, ezta? Ze batzuetan irainak entzuten ditugu eta kortesiara guztiak apurtzen dituztenak.
Nik adibidez esatea, guken ekarpena nolakoa izan zen, iaz, aurrekontuen kontuaz adibidez, informazio guztia paso ondoren. Nik 5 hilabeteren buruan zuen ekarpena folio eta erdi dela esatea gaizki iruditzen bazaizue, sentitzen dut, baina hori, ez dakit, evidentzia empiriko bada, eta kontrakoa dioenak ezurretan ari da. Eta guken ekarpena aurrekontuen gainean, ez kreditu gehigarrien gainean edo kreditu habilitazioen gainean, baizik eta aurrekontuen akordioeri, WhatsApp bat izan zela, eta hori norbaitek auzitan jartzen balin badu, gezurretan ari da, kitxo, aski dira txantxak. Jarraitzen dugu, ze azken batean ez geunden bosketarako zuzenduta zegoen puntu batetan, baizik eta berri emate batetan. Beraz, jarraitzen dugu gaizerrendarekin, kasu honetan, 81. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamenak Getxoko udalaren diru laguntza izenduna Euskadiko diseinu grafikoaren sustapenerako Getxoko Serifalari 2016 deritzan ekitaldia burutu ahal desan. Batzordearen proposamena da, honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2017 amaika zenbatekoa 20.000 euro da Serifalaris, ekonomia sustapena eta finanziazioa da diru zaintzako gerakinatik. Ignacio Uriarte. Arratzaldeon berriro, ja, guztiok plazara atera gara, berotu egin gara, hor mai gainean jarri dugu nahi barruan genuzkan kezka guzti horiek, eta orain ja seriotasun hartuko dugu osoko bilkura hau, orain bai, eta seriotasun hartuko dugu eta harira joan gara zuzenean. Harira, porque nos encontramos con... Harira, ze, 26 puntu nauzkan nik hemen kontatuta finantzazio proposamenei dagozkienak. 26 puntu horien, esposizio bat egingo dut, 3 bloketan banatuko nituzke. Eta 26 puntu horietan, helburuetara joko dugu, baina baita jatorrietara. Baina helburuetatik hasiko gara, ze uste dut hori dela, Getxostarrentzat interesgarriena. 106 puntuetara bitartean, inbertsioei buruz hitz egingo dugu, habilitatzen diren, edo gobernu honek pleno honi eskatzen dio abian jartzeko 8,7 milioi euro daude hor jokoan. Eta hortik azpimarratuko nituzke 1,5 milioi euro eta dagoeneko indarrean dagoen aurrekontuan finantzatuta dagoenarekin 3 milioi euro izango lirateke reposizioko finantzazioak lirateke eskola publikoetan, hobekuntzak, jolasgunetan, asfaltatzeak, estoldaguneak, urredangarriaren banaketa sistema, argiztatzea, ibilgailu elektriko bat erostea, eta bar. Eta horretara bideratuko dira 3 milioi euro gutxi gora bera. Dagoeneko zati bat finantzatuta dago, indarrean dagoen aurrekontuaren bitartez. Eta diruzaintza soberakinaren kargura ekartzen da ona Manolo Gainta, Algortako parkin, Lurrazpiko parkin batetarako finantzazioa. Eta aurten finantzatuko da zati bat, hurrengo urtean beste zati bat, eta 2020an bukatuko litzateke. Eta hor, eskaera handia daukan aparkaleku hori finantzatuko litzateke 2.700.000 euro izango lirateke hori. Gero, Algortako etorbidean, Maria Andresena eta Amestu arteko tarte horretarako 955.000 euro. Enpresa biberoetarako, Altubekalekoak, non Borregero doktorearen klinika zegoen lekuan, eta hor, herritarraren hartatzeko bulegoa baitago, 212.000 euro.
eta horrekin bibero hori martxan jarriko litzateke 35 lanposturekin getxolanen bidez kudeatuko dira 35 ekintzailentzakoa. Komun publikoak, aixerrota, era berean proposatzen da mugikortasuna hobetzea, adibidez, Arreondo eta Areneko igogailua. Baita ere, eskatzen da plenoari laguntzeko edo baiezkoa emateko argiztatze hobenkuntza batzuk. 375.000 eurogatik. Ez naiz hasiko xeheki azaltzen, baina hortxe dago informazio guztia beti bezala, eskuragarri batzorde informatiboaren deialdea egiten denetik, kultur aula, musika eskola, eta bar. Hori, atal bat. 2017ko aurrekontu parte hartzailetara jodezakegu orain. Dakizuenez, parte hartze prozesu bat jarri zen abian 2017ko aurrekontuetan sartzeko. Aurrekontu horiek prorrogatuta daude, baina proposatzen da €1.000.000 bitarteko proposamen horiek finantzatu eta egikaritzea. Eta bozkak gehien lortu zituen ekimena Aiboako metroko sarbidea hobetzeko proiektua izango zen. Eta lehenengo fase hori finantzatuko da 650.000 euroko presupuesto batekin. Oro bat, €1.000 getxo lagunkoia proiektuaren finantzaziorako. Ekimen horren helburua da osasun aukerak hobetzea 60 urtetik goragoko getxostarrentzat. Horri ere lehentasuna eman zion herriak, hori ere proposatzen da finantzatzeko. Eta Portu Zaharrean sarbidea hobetzeko ekintzak, adibidez igogailuak eta Geratxu eta Osategi parketarako. 280.000 euro proposatzen dira. Indarrean dagoen aurrekontuarekin 230.000 euro gehiago jarrita 700.000 euro arte lor daitezke eta diru horrekin egingo da egikaritze guztia. 700.000 eurorekin egingo da beraz, hobekuntza argia den hori. Hori, aurrekontu parte hartzaileari dagokionez eta inbertsioi dagokionez. Eta gero diru laguntzak. 6 minutura. Beste urrengo txan hartzen duzu, 2 minutu dituzu. 2 minutuka diru laguntzekin bukatuko, eta gero, puntuz-puntu joan garen ez, demoreko du azaltzeko beto besteak. Los presupuestos participativos solo se incluyen en el punto. 85etik eta 2 puntu horietan hasten dira diru laguntzei dagozkien puntuak. Eta hor azpimarratuko genuke 250.000 euro emantzipaziorako diru laguntzak gazteak, alokairuak ordaindu ditzaten. Oro bat, komunitate gastuak ordaintzeko diru laguntzak errenta baxuak duten pertsonentzat. Lehen ibi ordaintzeko laguntzak, orain komunitate gastuak ordaintzeko diru laguntzak dira horten. 50.000 eurotan igo dugu, dagoeneko 100.000 euro zeuden jarrita, eskola materiala elosteko diru laguntza horietan, familia askok behar izaten ditu. Eta mantendu egiten da, aurrekontuara guztiaren 0,7 nazioarteko proiektuetara, lankidetza proiektuetara bideratzeko. 2 diru laguntza nominatibo ere badakazkigu. Sustapen ekonomikoarekin lotutako proiektuetan getxo moda eta serifalariak. Denok ezagutzen dituzue getxo moda, baina serifalariak behar bada ez duzue hainbeste ezagutzen berriagoa delako, baina xehetuta dago eta diseinu grafikoaren sektorea sustatzera bideratuta dago eta gizarte laguntzetan eta euskara eta kulturara ere bideratzen dira beste diru laguntza batzuk. Hori da nik nire ustez argia den laburpen bat, zer ekartzen dugun pleno honetara. Gero ikusiko dugu puntuz puntu eta xehetasun gehiago behar balin baditu zue, esplikatuko ditugu hobeto. Mila esker zuri, beste norbaitek, Ibon Rodríguez.
Bai, osoko bilkura hau izango da kudeaketa ezaren argazkia, hori zeneukan idatzita. Orain, agian lotzaren argazkia esan barko nukela, zein beste galdera eginda eta PNV-ek erantzuteko hainbat bira eta jira eman ditu, ez esateko Andrade jauna ez dela gezurretan ari. Orduan, zerbait lotza diozue, egin diozuen itunari, ala zergaitik daukazue horren beste arazo azaltzeko zergaitik ez duzuen erantzuten. Eta pleno honek badauka gauza bitxi bat, eta da, hain luzea denez, denetarik itzien dezakegu, eta nik aipatu dituzun diru laguntza horiek, baina horiek aipatzeko erabiliko ditut ere, zeuen negoziazio eraren deskripzioa, eta horrela ikusiko dugu ia baten batzuek ez garela gai izaten negoziazioa heltzeko, edo beste batzuek aldez aurretik negoziazioa beste batzuekin egin behar dutela erabakita daukatela. Honeak hartzen dituzu bi diru laguntza, nominatiboa bihurtu dituzuela, jakin gabe oraindik zerraitik bihurtu dituzuen nominatiboak eta zerraitik ez, baina honeak hartzen baldin baduzuela oraindik aurrekontuak ez daudelako. Eta finantziazio hauetarako izan genuen prozedura, kontatuko dugu guk izan genuen prozedura, bilera batera deitu gintuzuen, junginan, gainetik bota zenituzten zeintzuk izango ziren finantziazio kontuak, eta guk esan genizuen, paperez bidaltzeko, aztertuko genituela eta erantzungo genuela. Paperez bidali zeniguten bi egun beranduago, guk aztertu gendun, eta eskatu genizuen argitazpen batzuk, edo aklarazio batzuk, argi ez gen euskalako gauza batzuk, eta gauzak nahikotxu nahaztu egin dituzuela. Hau da, gure gustoko zerbait sartu, eta zuen gustoko beste sortzi sartu, abrezikoela. Eta esan genizuen ere, gure jarrera, gauza batzuetan baiezkoa emango dizuegu, eta beste batzuetan abstentzioa, baina askotan ezezkoa. Zergaitik, azalpenak ez dauzkagulako, eta negoziazio baldin baduzue, gure ezezkoa mugiarazteko, gure eskariak zeintzuk diren badakizue. Daukazue, martxotik maigainan dauzkazue, beti izan duzue erantzun berdina, baina martxotik maigainan dauzkazue eta hor segitzen dute. Orduan, orain ezaten duzue, hauen nominatiboak izan bardiela. Eta gure ustez getxomodak egiten duen lana, eta serifalarizek egiten duen lana, ondo dago. Eta ikusten dugu lan hori bultzatu behar dela, eta udalak bultzatu behar dela. Bultzatu behar denez, udal erakunde batek edozein elkartek egiten duen edozer ekimen bizitza ekonomikoa edo bizitza soziala suspertzeko. Alde horretatik, ez daukagu inolako zalantzari. Kontua da zergaitik orain bapatean nominalak. Lehen etzien garrantzitzuak oin bai. Eta orain, aurrekontuak ez daudenean. Orduan, gure abstentzioak bi boska, hemen abstentuko gara, bi boska batzen ditu. Baiezkoa, getxo enpresak eta serifalariak elkarteak egiten dituen lana merezi duelako gure babesa, baina bestalde ezezkoa, zuen gaitasun falta osoari, edo zuen iruzur egiteko joerari. Eta iruzurra da nola baita esateko gauzak azaltzeko modua, bakoitzak erabiltzen du bata edo estea. Eta lehen alkateak aipatu ditu itunak lortzeko ahalmena eta horien mugak, eta itunen mugak ez daude norekin egiten diren itunetan, baizik eta zer da adosten dana. Eta argi dagoenez, hemen zeuek egin duzuen paktoa, ez da lehenengo aldia gainera Peperekin egiten duzuen paktoa eta oso gustora ateratzen ezaretena, baina hemen egin duzuen paktoa lotza apur bat ematen dizuela, ez duzue oraindik zuzenean galderari erantzun, eta galdera oso garbia zen. Oraindik segituko dut galdera gogoratzen eta galdetzen, ea erantzuten duzuen, edo lotzak entzen duzuen. Eskerrik asko. Indazio Uriarten? Azaluko izun zera... Azkenengo txanda. Bai, puntu honetan agertzen edo dakarguna serifalariren diru laguntzaren proposamena. Bueno, esto está en el plan estratégico de subvenciones. Plan estrategikoan agertzen da. Serifalarien diru laguntza nominatiboa agertzen da aurreko urtean onartutakoa. Diru laguntzen plan estrategikoan dago argi eta garbi. Orain aurkezten dugun zenbateko berarekin. Aurrekontuen zirriborroan agertzen da. Ogasuneko informazio batzordean azaldu genuen, izan ere, ekonomiaren sustapenerako teknikari bat etorri zen, eta ordu laurden bat egon zen azaltzen.
galderak zeuden galdetu zuen eta azaldu zen. Diru laguntzen plan estrategikoa, aurrekontuen aurre proiektua, ogasuneko batzordean azaldu da, eta ez dakit non dagoen zalantza. Zalantzak aipatu dituzu negoziazio prozesuan, eta baliteke horiek ere azalduta egotea, izan ere hau ez baduzu ulertu, nik azaldu ditut gauza batzuk, eta gauza nahikotxo gainera. Eta presoen familientzako diru laguntzen kontuari erantzun nahi diot. Aurreko urtean akordioa egon zen aurreko urterako. Aurren ez dago akordiorik. Alderdi Popularrak hori esan du, ez dagoela akordiorik, besterik ez. Orain ez dago akordiorik, agian pentsatu behar duzue, zenbaterainoko garrantzia ematen diozuen zuek presoen familientzako diru laguntzen kontuari. Ezen akordiorik egon. Aurten ez dago akordiorik eta ez esan guri edo ez bota guri errua. Izan ere berrikusi zuen jarrera. Beste norbaitek, bai, parkatu. Susana Andoio, lehenengo pizkat bozera malentzan da banatzeko, bai. Buenas tardes a todos y a todas, gracias señor alcalde. Bueno. Arratsaldeon. Diru laguntzen plana aipatu duzue, eta plan horretan taldeok ez genuen aukerarik izan ezer aipatzeko eta nahiko arin egin zen. Hain zuzen ere aurreko urteko azaroan eta ez genuen denborarik izan. Hala ere, aipatu beharra dago guk hori egiteko eskatu genuela. Puntu honetan, diru laguntza nominatibo honi buruzkoa, guk askotan esan dugu ez zaizkigula gustatzen diru laguntza nominatiboak. Eta are gutxiago hori aukeratzea arrazoitu ez denean, gainera ez da aukerarik ematen taldeek eztabaidatzeko, eta ezin izan dugu eztabaidatu zein den egokiena, baina hori da, hain zuzen ere, diru laguntza nominatibo bat. Horregatik guri, iruditzen zaigu, egokiena izango litzatekeela diru laguntzak lehiaketen bidez ematea. Diru laguntza nominatiboen inguruko puntu honetan, eta beste kasu batzuetan ere, gure bozka abstentzioa izango da. Bai, Ignacio, galdera Arren bakarrik. Eta berriro erderaz, pa que no haya malentendidos o... Ez dakit gaizki itzuliko den, baina galdera hau da. Orain ez da presoen familientzako diru laguntzarik emango, baina galdera da ea konpromisoa hartu duzuen 2017an ez dela hori emango finantziazioa lortzeko. Galdera hori da, konpromisoa hartu duzue? Beste norbaitek, ez agortuta eko zoitzan da, Inazio. Bosketara pasatzen gara beraz. Proposamenaren alde, sozialista jeltzaleak, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos beraz unetzita geratzen da proposamena eta hurrengora pasatzen gara, 82. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena Getxoko udalaren diru laguntza, izenduna Asociación Getxo Empresarial y Comercial, Getxo Moda, 2017 deritzen ekitaldia burutu alezan. Batzordearen proposamena da, honesteak gehigarrizko kreditua emateko espedientea, 2017ko 12. Zenbatekoa 40.000 euro, hau da, Getxo Modarako eta finanziazioa dator diruzaintzako gerakinatik. Ignacio Uriarte. Sí, bueno, hoy, afortunadamente, por falta de turnos... Zorionez, txanda asko izango ditugu. 72 txanda izango ditugulako. Beraz, bakoitzak nahi duena esan halko du. Zorionez. Hemen dago, Getxo Modarentzako diru laguntza nominatiboa. Getxo enpresak antolatzen du, Getxo Moda, eta Susanak esan du lehen. Hau ere, badago diru laguntzen plan estrategikoan. Aurrekontuen aurre proiektuan ere badago. Beraz, aurreko urteko azarotik argi dago, asmoa dagoela nominatiboa izateko. Azaldu da, noski azaldu dela, baina orain dela gutxi azaldu da, orain dela 7 egun gutxi gora bera ordu honetan ogasuneko informazio batzordean. Horiek lehiaketaren bidez eman dira, hau ere bai.
Serifalari zen diru laguntza ere horrela esleitu da lehiaketaren bidez. Gobernuak defendatzen duena eta defendatzen jarraituko duena da babestu behar diren ekitaldiak, mantentzea nahi dugulako, arrakastatsuak direlako, eta helburuak lortzen dituztenak finantzatuko direla. Eta zuzeneko diru laguntza nominatiboa emango zaie eta gainera hori askoz gardenagoa da. Argi dago nori emango zaion eta zergatik gardenagoa da, garbiagoa da, logikoagoa da eta desberdin daiteke zeintzuk ematen diren lehiaketaren bidez eta zeintzuk ez. Baditugu batzuk lehiaketaren bidez ematen direnak eta 800.000 euro ematen zaizkie horiei. Eta zentzu horretan proiektu desberdinak aurkezten dira urtero, desberdinak izan daitezke, baina finkatuta daudenak uste dugu komenigarria dela lehiaketaren bidez ez esleitzea uste badugu horiek urteetan mantendu behar direla eta horretarako dago diru laguntza nominatiboa. Eta horretarako ekartzen da ona gainera gardentasuna asko hobetzen du. Inork ez du pentsatu behar lehiaketa denez, ez, nominatiboa da, argia da, berari asko nahia dago. Nahi argia diru laguntza hori zuzenean emateko diru laguntza nominatiboa izateko eta hori oso gardena da eta azaldu egin da, baina argi gera dadin. Diru laguntzen plan estrategikoa joan den urtean onartu zen hemen osoko bilkura honetan onartuta zegoen eta horretan diru laguntza hauek zeuden jasota, nominatiboak ziren eta oso argi zegoen, osoko bilkurara ekarri ziren, aurrekontuaren, aurreproiektuan ere agertzen ziren. Norbaitek ez bazekien, izango da hori irakurri ezuelako, baina bertan zeuden osoko bilkuran aurkeztu dira eta publikoak dira, aktak webgunean daude. Izan ere, 7 edo 8 hilabete pasa dira, eta ez da denbora pasatu ez delako. Beraz, aukerarik egon ez dela esaten denean, bai, esan daiteke, baina nik uste dut, kasu horretan, egiaztatu behar dudala eta nabarmendu behar dudala. Behin baino gehiagotan, diru laguntzen plan estrategikoan zegoela, aurrekontuaren aurre proiektuan, azaroaren 18an eman zena. Horrez gain, informazio batzordean azaldu da zergatik den diru laguntza hori nominatiboa eta denon gaude ados gardenagoa dela. Horrez gain, lehiaketaren bidez esleitzen direnak daude. Desberdinak direlako, baina gobernuarentzat hauek nominatiboak izan behar dira. Eta osoko bilkurara ekartzen dira, onartuak izan daitezen. Uste dut azalpena koherentea dela eta orain dela hilabete batzuk dakigu hau. Gainera, diru laguntzen plan estrategikoa hemen aurkeztu zen eta bozkatu zen. Beraz, babesa dauka. Mila esker. Ibon Rodríguez. Aipamentzua bakarrik, plan estrategiko subvenziones horretan arrazoi daukazu, bia daude, presoena ere bai. Berriro galdetuko, eta kenduko duzue peperi ordainan emateko, ala ez, ala beteko duzue diru laguntzen plan estrategikoan agertzen dana. Dinot, berriro, eske oraindik ez duzuen ez erantzun, eskerrik asko. Susana Andoio. Bueno, no... Benetan, ematen du, ez dugula elkar ulertu nahi, ematen du, ez dugula entzuten, edo ez dugula elkar ulertu nahi. Nik esan dudana da, eta uste dut nahiko argi azaldu dudala, guri ezaigula gustatzen diru laguntza nominatiboen prozedura hori. Eta bai, egia da, serifalarien kasuan azaldu zela, eta gobernu taldeari gustatzen zaiola, baina agian beste talde hori beste gauza batzuk gustatzen zaizkigu. Ez dakit, baina uste dut ez dela eztabaidarik egon gustatzen zitzaigun edo ez azaltzeko. Adibidez, jartzen zuen diru laguntza hori handituko zela, baina guk egun batzuk lehenago hitz egin genuen horri buruz eta esen proiektua aldatu azaldu zitzaigun ere, 0,7 zifra hori borobilduko zela, eta beste beste talde batzuek ere ekartzen dituzte aurrak beste leku batzuetatik. Nik uste dut esan dudana oso argi esan dudala, Inazio. Beraz ez daukat beste ezer esateko. Baitek, bosketara batzen gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra, Ciudadanos, abstentzioak, guk, Getxo eta EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da proposamena, hurrengora pasten gara, 83. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, Euskal Fondoa proiektua deritzen diru laguntza, izendunaren zuzkidura gehitzearren.
Batzordearen proposamena da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2007 zenbakiduna 8.553 eurokoa. Proiektu Euskal Fondoa. Maite Arraza. Bai, Arratsaldeon. Orain bozkatuko ditugun kreditu gehigarriak ia erdietsitako akordioan diru laguntzen arloan lortutako hobekuntzak dira. Bai kooperazioari dagokion igoera, bai gizarte zerbitzuetako diru laguntza, baita euskarako diru laguntza nominatiboak ere. Horregatik baiozko bozka emango diegu, iaz EH Bildu prest egon zen herritar askoren hobekuntzen truke 2016ko aurrekontuei abstentzioarekin erantzuteko eta gure konpromisoa mantentzen dugu. Guztira, 30 neurri baino gehiago adostu genituen herritarren hainbat problematikari aurre egiteko. Uste dugulako elkarrizketa negoziazio politikoan ezinbestekoa dela herritarrek dauzkaten beharrei ikuspegi zabaletik erantzun eta jendarte bezala aurrera egiteko. Horre guztiak, baina konpromisoa eta borondatea eskatzen ditu, aurten apenas somatu duguna. Hala ere gure bozka baiezkoa izango da ondorengo kreditu gehigarrietan. Inork ez baldin badutxa eskatzen, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, guk etxo, EH Bildu, hau batez, honetxita geratzen da mozioa, parakatu proposamena, eta urrengora pasatzen gara. 84. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, lankidetzako erakunde irabazi asmo gabeko entzat, diru laguntzen zuzkidura gehitzearren. Batzordearen proposamena da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2017 garrena, 40.457 eurokoa da. Eta da, irabazi gabeko erakundei garapenerako lakidetza eta dator diruzaintzako gerakinatik ateratzen dire dugu. Bozketara partzen gara, inork ez baldin badutxa eskatzen, proposamenaren alde, hau batez honetzita, beraz, aurrera juten gara, 85. puntuan, gehigarrizko kreditu emateko honesteko proposamena, Getxo Prosaharat Fal elkartearentzako diru laguntza izendunaren zuzkidura gehitzearren. Batzordearen proposamena da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2017 garrena 6.000 euroko zenbatekoa daukana. Aftaleri laguntza emateko. Bozketara pasten gara, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo. Beraz, honetxita geratzen da proposamena, urrengora pasten gara, 86. puntuan gehigarrizko kreditu emateko honesteko proposamena, gizarte zerbitzuetako diru laguntzak finantzatzearren. Akorde proposamen hau da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2017 garrena 178.000 eurokoa. Eta da, familiei gizarte ekintza eta gizarteratzea, familiantzeko hoi ez bezalako laguntza, gizarte ekintza eta gizarteratzea, Uribeko Estalkarteari, eta finanziazioa diruzaintzako gerakinetik ateratzen da. Bozketara pasatzen gara, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bilduk, Ciudadanos, Alderdi Popularra, abstentzioak guk getxo. Beraz, honetzita geratzen da proposamena. 87. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, emantzipazioa sustatzeko helburuaz alokairurako laguntzetarako. Erabaki proposamen hau da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2017 garrena 250.000 eurokoa. Bozkatzeran pasatzen gara, proposamenaren alde. Parkatu, zaitu dikozi. Eskerrik asko. Kike Prada. Ez daukat inungo intentziorik pasatzeko horrengo puntura, baina batzutan ezin dut alde guztitara batean begiratu, parkaidazu, ez daukate zazpi begi.
Kike Prada. No hay problema. Eskerrik asko. Puntu honi dagokionez, guketik alde bozkatuko dugu. Hala ere, etxe bizitzaren inguruko zalantza eta kontu asko ditugu aipatzeko guretzat garrantzitsuak direnak. Lehenik eta behin, esan halko genuke, etxe bizitzaren inguruko neurri guztiak oso eskasak direla, gobernu taldeak esarritakoak. Ez esateagatik ez dela neurririk hartu. Etxe bizitzaren kontua oso arazo larria da, hemen Getxon. Eta legegintzaldi asko pasa dira, baina gobernu taldeak ez du ezer egin horren inguruan. Hori dela eta uste dugu zalantzarik gabe, erantzunkizunik eza dela gobernu taldearen aldetik, eta etxe bizitzaren kontua esan dudan bezala oso larria da. Erantzunkizunik eza hori, ikusi da, lurzoruaren ondarea etxe bizitza sozialera bideratu beharrean, Getxo Antzokia eraikitzera bideratu dela. Izan ere, ez da jarduketa nabarmenik burutu, baizik eta besteek zerbait egin dezaten itxarot. Orain diru laguntza honen inguruan ari gara eta kezkatuta gaude, beste leku batzuetan antzeko laguntzekin ondorio kaltegarriak eragin direlako eta aurkako ondorioa sortu delako. Gure ustez oinarrizko neurria da eta hori da gutxiengoa. Zorroa irekitzea, baina ondorio guztiekin ireki behar dugu. PMS-eri hornitu behar diogu hornitzeket dagoena eta PMS hori bideratuko dugu legeak oinarrizkotzat esartzen duena egiteko eta gobernu taldeak ez duela ikusten ematen du. Gure alkateak esan du, EAJak badakiela oso ondo zer nahi duen. Zuek etxe bizitza plan bat defendatu duzue, orain dela asko, eta txefok aipatutako orrialde hori baino gutxiago da. Hor dago, norbaitek zerbait egitearen zain, eta argi dago, gukek ekarpenak egingo dituela, izan ere ekarpenak egiten ari gara jadanik, gai honen inguruan. Hasieran gaude, arazoak konpontzeko hasieran gaude, eta elkarrizketak eta eztabaidak izateko prest gaude, baina arren eskatzen diogu gobernu taldeari ziurtasun horren barruan zerbait egiteko eta egin behar duenera bideratzeko denbora. Eta orain arte egon diren bezala ez jarraitzeko. Mila esker. Joseba Arregin. Arratsaldeon. Primero sí creo. Lehenik eta behin uste dut interesgarria dela kontu hau argitzea. EH Bildurekin sinatutako aurrekontu akordioaren ondorioz, bigarren neurri bat ezarri genuen. Alokairuari dagokionez, lehenik eta behin, 155 eraikin, etxe bizitza eraiki genituen Alangon, eta ia osorik daude okupatuta, eta aurreko urtean abiarazi genuen alokairuan laguntzeko diru laguntzen plana. Gaur egun, esan dezakegu, 51 pertsonek jasoko dituztela diru laguntza horiek, eta momentuz 15ek jasoko dituzte 2018an. Horiek dira datuak. Argi dago, etxe bizitza planen kontuan, alderdi batzuk ez dira inoiz egon ados etxe bizitza planak esartzearekin. Ez dituzte proposamenak aurkeztu, ez dituzte aurkeztu. Bilerak egin ditugu eta ez dituzte horiek aurkeztu. Guk esan dezakegu, alokairuko etxe bizitzen errealitatea daukagula Alangon, gazteentzako alokairu plana daukagula abian, eta Sarriko Basoko etxe bizitzen promozioa amaitzeke dagoela, eta Iturribarrin ere 250 etxe bizitza inguru eraikiko dira, eta hori negoziatzen ari gara Eusko Jaurlaritzarekin. Beraz, 2009-2010an PSE-rekin sinatutako etxe bizitza plana orain bukatzeke dago eta abian dago. Indarreko planarekin egin dezakeguna da kudeatu eta hiri lurzoruan aurreikusitako VPU eraikitzeko plana bukatzea. Guk Getxok ez du nahi konporten, Iturribarrin, Sarriko Bason, inon ez.
Ez dakit nola nahi duzuen etxe bizitzaren arazoa konpondu, badakit zer egiten den beste leku batzuetan. Santiago Sainz. Eskerrik asko Balkatena. Bueno, llegados a este punto... Puntu honetara helduta gustatuko litzaidake esatea ez garela aurka agertuko, baina hausnarketa txiki bat egin nahiko nuke. Ezin dugu ahaztu, Getxon 3.000 etxe bizitza inguru utzik daudela, eta 1.700 inguru utzik daudela zenbatu direla. Baina ez da zehatza zenbaki hori. Aurreko osoko bilkuran adostu genuen azterlan bat egingo zela, jakiteko zein den Getxoko etxe bizitzaren egoera erreala. Eta guk alde bozkatu genuen etxe bizitza politika eraginkorra izan dadin. Baina ezin dugu ahaztu, Hirigintzako zinegotziari aurkeztutako proposamenean arazo hori jorratu genuela eta konponbide bat proposatu genuela. Orain, ona ekartzen den proposamena guretzat ez da egokiena. Izan ere, egokiena izango litzateke bizigune plana babestea. Utzik dauden etxe bizitzen jabeek Eusko Jaurlaritzaren planera lagatzeko, alokairu soziala sustatzeko eta horrela gazteak emantzipatu ahal izateko. Hala, etxe bizitza saietik, Eusko Jaurlaritzaren etxe bizitza saietik kudeatuko litzateke kontu hori. Gure autonomia erkidegoko beste udal batzuek, bizigune planak ematen duen dirua osatzen du, etxe bizitza honetako jabeentzat, eta adibidez Hondarribin beste 200 euro ematen dira. Horrela alokairu merkatuko presiora hurbilduko litzateke. Horrela, jabe programa horretara lagatzeko errestasunak izango lituzkete. Hori izango litzateke guretzat aukerarik egokiena. Bestela, espekulazioa sustatuko genuke gure udalerrian. Eta guretzat hori ez litzateke egokia izango. Hori da guretzat politikarik egokiena eta jartuteko lerro egokia. Baina ezin dugu arazoa alde batera utzi eta begiak estali. Izan ere, gazte asko ari dira Getxotik irteten eta errealitate hori ikusita alde bozkatuko dugu. Nerea Ijarrubia, zurea hitza. Arratsaldean guztioi. Bueno, argi geratu da, eta hori ikustu eta aurrekoan ere argi geratu zala etxe bizitzaren inguruko eztabaida horretan problematika larria dagoela gure udalerrian etxe bizitzaren inguruan eta horretarako plan oso bat, plan integral bat behar dela gai horren inguruan. Hau neurri bat da, aurreko plenoan udal bat zan ere zentzuaren etxe bizitza utzen zentzua beste neurri bat zen bezala, neurri txikiak, zumeak, nolabait, baina lagundu dezaketenak etxe bizitza problematika horri bide ematen. Uste dugu neurri horiekin batera beste neurri batzuk eta plan oso bat behar dela, ados gaude hein handi batean gukekoek esandakoarekin, urteetako ondorio pairatzen ari garela gure herrian, hau da urteetako etxe bizitza arloan urteetako kudeak eta egokia egitearen ondorio pairatzen ari garela, bereziki gazteok pairatzen ari gara egoera hori baita ahuldade egoeran dauden kolektibo askok. Orduan, horregatik, hain zuzen ere, iazko akordioan neurri horiek etxe bizitzaren neurri horiek garrantzitsutzat jo genituen. Guk egiten ditugunean akordioak herritarrei begirako problematikei erantzuten saiatzen garelako eta horrela egiten dugulako. Beraz, besterik ez esatearena, badakigu udal batza izan daitekeela eztabaidaren erakusgarri, baina behar dena hemen da benetako lana egitea etxe bizitza problematikaren inguruan. Eskerrik Prada. Eskerrik asko. Efectivamente. Noski, bai, etxe bizitzaren arazoari aurre egiteko plan integrala behar da. Plan osoa behar da. Neurri hauek positiboak dira, bide honean gaude, baina ez dira nahikoak. Etxe bizitzaren arazoa, naiz eta gobernu taldeari min egin, adosatuak egin dituzue galean, lurzorua horretarako erabili duzue eta talde bati zuzenduta dago etxe bizitza hori, baina nor da erantzulea gobernu taldea, ez esan guri gure errua dela. Gukek konponduko du etxe bizitzaren arazoa, gure lekua aldatu dugu.
Ez daukagu babes popularra argi dago, baina ez eskatu guri guk konpontzeko etxe bizitzaren arazoa, bestela zertarako zaudete zuek hor. Komenigarria izango litzateke ere bai, galdetzea zenbat diru gastatu den PMS horren barruan etxe bizitzan. Hau da, zenbat diru gastatu da lorzoroak desjabetzeko eta getxo antzokia eraikitzeko, zenbat inbertitu da Alangoko etxe bizitzetan, zenbat inbertituko da urrengoetan, Iturribarriko etxe bizitzak egingo dira uholdeak egon daitezkeen leku horietan, hainbeste gauza daude aipatzeko plan osoa, bai, gu pres gaude, eta gobernu taldeak badaki proposamen zehatz bat daukagula etxe bizitzaren inguruan. Oso zehatza da gure proposamena. Zer behar dugu honetarako? Udalerrian gertatzen den kontu guztietan bezala. Uste dugu kudeatzeko modua aldatu behar dela, eta etxe bizitzari dagokionez ere bai, ezin dugu horrela jarraitu. Batekin zerbait adosten dugu, bestearekin beste zerbait, eta behar dugu adostasun politiko, soziala, getxon kontu hau aurrera eramateko. 2009ko etxe bizitza plana. Ziurtasun horrekin bat egiten duena. EAJak badaki oso ondo zer egingo duen hauteskunde planetan. 8 urte eman ditugu plana ernaltzen eta orain aterako da. Oso berri ona da, bai, bihotz-bihotzez esaten dut. Bazen garaia, mesedez, bideratu inbertsioak behar denerako. Hau da, etxe bizitza sozialera. Beste norbaite, Joseba Arregi. Va a ser muy breve. Oso laburra izango naiz. Gobernuak egin duena izan da, etxe bizitza babesturako plan orokorrean aurreikusita zegoena, udalarena izatea, eta horretarako ez da beharrezkoa izan PMS bideratzea, izan ere gure kudeatzeko gaitasunak egin du hori lortzea. Nik espero dut guk getxok hori zuzentzea, eta hiri antolamendurako plan orokorrearen berrikuspenean zuzentzeko esan duena, eta esatea benetan zein den bere etxe bizitza politika, etxe bizitzaren arazoa konpontzeko getxon. Nik arduradun bezala oraindik ez dakit zein den guk getxoren politika etxe bizitzari dagokionez. Getxonentzat, noski, zuen zain gaude eta plan orokorraren berrikuspenean parte ardeza zuen espero dugu. Ez da asko falta horretarako gainera. Besterik ez. Azkenengo txanda. Eskerrik asko. Memoriaren kontua, nire memoria ere ez da oso ona, eta oharrak hartzen ere ez naiz oso ona. Bileraren bat izan dugu etxe bizitzaren kontua eztabaidatzeko, eta hemen dituen lerro orokorrak helarazi genituen. Ez dakit batzuk ahaztu genituen, baina irakurriko ditut azkar. Guk hiri perimetroa aldatzearen alde dago, PMSren alde dago, lehentasunez legeak ezarritako helburura bideratzearen alde gaude, izan ere gobernu taldeak ez du hori betetzen, eta gure ustez beharrezko zuzkidura ez da behar bezala kudeatu, eta uste dugu eraikinak birgaitu behar direla, eta bar, bai, gauzak baditugu. Hemen orrialde erdia ematen badugu, hemen horren inguruko txantxa ere egiteko, agian ez dugu egingo, baina komentatu dugu. Egon garenetan hori esan dugu, baina prest gaude honetan ekarpenak egiteko, eta eskatzen dugu nahi duguna. Eta gukek gobernu taldeari eskatzen dio, etxe bizitza plan bat, egiteko denok elkarrekin. Horrela, adostasun soziala lort dezakegu. Ezin diogu bakoitzari zerbait eskatu, baina zerbait globala egin behar dugu. Plan bat daukagu. Eta nahi baduzu, alkate jauna, gero eman aldizut. Baina, utziko diogu gauza txikiak proposatzeari, eta egin dezagun zerbait denok batera. Ez baduzue gure laguntza nahi, horrela jarraituko dugu.
Arazoa da zuen jarrera. Hau da, gobernu taldearen kudeaketa eta daukazuen egiteko moduarekin. Eta aurrekontuen inguruko azkenengo bileran esan genuen. Gauza orokorrak aipatzen ditugu babai, ilusoak garelako eta gauza handiak lortu nahi ditugulako. Ez ditugu kromoak aldatu nahi. Guk nahi duguna da gauzak jaiotzea, behetik gora sortzea eta adostasunarekin eraikitzea. Denontzat irekita daudenak. Gukek gobernu taldearekin adosten badu, lehenengo gauza eskatu duguna da, eztabaida irekitzea. Hori delako gure ideia. Argi dago, zuek, EAJ ez dagoela ados horrekin, eta beste alderdi batzuek ere ez duzuelako nahi ezer aldatzea. Uste dut oso orokorra dela kontu hau, baina ditugun arazo guztien oinarria dela. Bueno, yo Bueno, nik ekikeri erantzutearren. Niri neuri eta alderdi moduan nahi nuke zuekin etxe bizitzaren arazoa landu. Iradokizunak jasotzeko prest nago eta egokia litzateke zuen ideiak partekatzea, etxe bizitza politikari dagokionez, batez ere getxostarrek jakin dezaten zuren ekarpenak zein diren, adibidez webgunean argitaratu besteok egiten dugun bezala. Joseba Arregui. ¿Tienen ochanda? No, algunos datos, es decir, nosotros... Zenbait datu. Guk esan dugu non eta zenbat etxe bizitza espero dugun ateratzea etxe bizitzaren arazoari konponbide bat emateko. Bai sustapenaren bidez, bai utzi dagoen etxe bizitzaren bidez. Idatziz dago eta kopuru bat esleituta dauka bakoitzak. Zuek uste duzue hemendik kanpo PMS-a zer den badakiela inork? PMS-a da tresna bat, helburu bat lortzeko. Eta esan dizuet, lurzoru guztia udaletxearen esku dago. Hiri lurra sustapenean dago. Zertaz ari zarete hitz egiten orduan? Non eta zenbat etxe bizitza lortuko dituzue zuek edo zenbat babestuko dituzue etxe bizitzaren arazoa konpontze aldera. Eta PMS eta PHJ eta PGIS eta jendeak ez du arrastorik ere zer diren. Bosketara partzen gara, inork ez baldin bau itxaskatze, txandak agurtu baitira beste bozeramari dagokionez. Proposamenaren alde, hau batez honetzita, eta hurrengora partzen gara, 88. puntuan, gehigarrizko kreditoa ematea honesteko proposamena, eskolatzeko gastuetarako dirulaguntzaren zuzkidura gehitzearren. Batzordaren proposamena da, honestea gehigarrizko kreditoa emateko espedientea, 2007ko 19. 50.000 eurokoa eta hezkuntza jarduerako zuzenduta. Susana Andoyo. Bueno, guk adibidez, puntu honetan, hor dago gordeta, ez da, batzorde informatibo horretan landu ziren hainbat puntu hoien artean, ze adibidez, ogasunekoa bihurtzen da gauza bat oso luzea, adibidez. Hemen aldezko bozka emango dugu, baina batez ere galdetu ostean, badirudi laguntza hau errenta irizpideari jarraituz emango dela. Orain arte dakigunez irizpidea balio katastelaren gainekoa zen, eta dirudienez hori berraztertu egingo da, eta hori alaba da, baiezko bozka emango dugu, eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek? Inazio Uriarte. Yo, por puntualizar, argitzearren, hor gordeta esan duzu, baina beti etengabe ari gera errespetua eskatzen, baina begira, hortxe dago, 88. puntuan. Eta 88 gordeta balin badago, 87 ere ala dago. 88an, hortxe dago. Ez dago gordeta, aurrena dago 87, eta gero, urrena 89, hortxe dago. Bosketara pasatzen gara, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, guketxo, alderdi popularra eta Ciudadanos, abstentzioak,
EH Bildu, beraz, onetsita, geratzen da proposamena. Urrengora bazten gara, 89. punturen zuzen, gehigarrizko kreditua ematea, onesteko proposamena, euskarazko dirulaguntza izendunen zuzkidura gehitzearren. Erabaki proposamena da, honesteak igarrizko kreditu emateko espedientea 2017-23 28.672 eurokoa. Eta dago bertsolari eskolara zuzenduta. Inork ez baldin badu eskatzen, bai, Enriko Alaso. Arratsaldeon, berriro nirekidek esan dutena, gustatuko litzaiguke plan orokor baten barruan sartze hau, ez dakigu honi baietza ematen diogu neurrian zeri esaten diogu ezetza, badakigu azkenean dirua mugatua dela, iruditzen jaku era horretan jokatze apur bat iluntasuna barruan murgiltzea eta kosta egiten zaigu gustatzen, bez berriro esaten dugu diru laguntza nominatiboak ez direla gustokoak, berriro iluntasun baten barruan edo atzamarrarekin bideratutakoa direla, gustatuko litzaiguke bestera baten jokatzea. Azken finean dagoena da estilo proposamen aldaketa bat egin nahi duguna, eta era honetan ez dugu lortuko. Aztenikutu egingo gara kasu honetan, baina kritika orokorra da batez be mai gainean jarri nahi duguna. Koliturbe. Benetan, entzuten hori den jentea kanpotik flipatuta gongo da. Ari gara hitz egiten euskeraren inguruko diru laguntza izendunen gainean. Eta hori da guk getxo daukan iritzia. Batzorde informatibotik pasatu da, euskera sustatzeko ekintza plana daukagu, plan bat daukagu, plan estrategikoan jasota dago, igoera jasota daude EH Bildurekin lortutako akordioen bitartez, guztiz argiak eta guzti gardenak, benetan, ez dut ulertzen ezer. Beste norbaitek, bosketara pasten gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra, Ciudadanos, abstentzioak, Ciudadanos eta guk getxo, beraz, onetsita geratzen da, proposamena urrengora pasten gara, 90. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, segurtasun eta ordena publikoaren programako inbertsioak. Batzordeen proposamena da, honesteak igarrizko kreditu emateko espedientea 2017-24 17.700 euro. Eta dago, trenak eta remintak segurtasuna eta orden publikoa. Inork ez baldin badut eskatzen, bai? Nerea Ijarrubia zure hitza. Kaixo, arrastion barriro ere. Bueno, probetzatuko nahiko nuke bigarren hitzartzea gogorazteko nire kideak egindako galdera oraindik erantzun barik dagoela. Eta horrekin batera, lehen ere aipatu diren hainbat elementu ekarriko ditut eztabaida politikora, azkenean zilegitasun osoa daukagunez ere gure iritzia eta atzandapiloa daukagunez gure iritzia emateko, komentatuko ditugu. Dakizuen bezala, eta behin baino gehiagotan esan dugun bezala, EH Bildu preste egon izan da negoziaketa politikoaren bidez aurrekontu akordioa erdiesteko. Iaz horrela egin genuen, lortu genuen, trukean, 30 neurri onuragarri baino gehiago ezarri eta martxan jartzea lortu genuen. Eta aurten ere negoziatzeko bidea beti utzi dugu irekita. Bai martxoan egin genuen prentza aurreko horretan, argi utzi genuen momentu horretan ez zegoela baldintza objektiborik aurrera jarraitzeko, baina leihoa eta atea irekita uzten genituela. Egia da, azkenengo hilabetetan leiho eta ate horretatik korrientea, baino ez da pasatu, ez da inolako proposamenik pasatu, ez diguzue inolako proposamenik egin, eta gaur goizean Alderdi Popularrarekin akordioa, udalbatza honetarako akordioa erdietzi duzuen albiztarekin esnatu gara. Esan halko genuke harritzen gaituela, baina zoritzarrez Madrilen ikusitakoaren ondoren ez gaitu erabat harritzen. Eta berriro ere, argi geratu da
maniobra politiko horren bitartez, asko errezago egiten zaizuela alderdi popularrarekin akordatzea. Izan ere, zuen kudeaketan asko aldaketa gutxiago eragiten du. Errazagoa da paktatzea herriarentzako neurri onuragarririk eskatzen ez duen alderdiarekin, agian. Errazagoa da, batzuek oraindik daukaten obsesio patologikoari bide ematea, eta eskari hori aintzat hartuta alderdi horrekin paktatzea. Erraza izango da, hori imaginatzen dugu. Ez dakigu etikoa den, baina erraza bai. Alderdi popularrak egin dezaken eskari bakarra herritarrei on egin beharrean herritar kopuru bati kaltea eragitea izan da. Ez besterik. Hori da eurek lortzen dutena, euren akordioen bitartez. Ez gaitua ere harritzen estruktura ustel baten parte den alderdi batek horrelako eskaria egitea. Estatu mailako 11 atzokotan euren ustelkeria eta iruzurra agerian utzi dute azkenen urteetan, eta alderdi horregatik ez dugu ezerronik espero. Arduratzekoa da aldiz, eskari, saskel horri, Eusko Alderdi Jeltzaleak baiezko batekin erantzutea. Ez dakigu topatuko genuke neurri naskagarriagorik. Baina, ba alda gauza naskagarriagorik herritarren beharrak asetzen dituzten neurriak kentzea baino interes partidisten mesedetan? Uste dugu, eta horrela esaten dugu zintzoki, kudeaketarekin jarraitzeko bidezidorra topatu dozuela. Bidezidorra, zuen kudeaketa estatikoarekin aurrera jarraitzeko eta apenas eraginik ez izateko kudeaketa horretan. Eta kasu honetan ere, 3 batzuk kaltetzeko bidea topatu dozue. Badakizuelako zeintzuk saiatuko diren zuen kudeaketan eragiten, zeintzuk izango diren erosotasun politiko horretatik aterako zaituztenak. Eta horiek ez dira alderdi popularrekoak. Beraiekin adostu duzue gaur ekartzen dizkiguzuen 17 kreditu gehigarri. Zeren truke? Oraindik ere erantzuna airean dago. Presoen zeniden dirulaguntzekin ez jarraitzeko konpromisoaren truke? Oraindik ere ambiguotasunaren itsasoa analizarete arraunean eta ez dugu erantzun argiri jaso. Madrilen egindako akordioan, kartzeletako eskumena lortu ezin, presoen sakabanaketarekin bukatu ezin, eta hemen politika hiltzaile hori indarrean mantetzen dutenekin, Getzoko jendarteko zati batek sufritzen duen sakabanaketa arintzeko neurriak kentzea onartu duzue. Hau da, giza eskubideen urraketan sakondu duzue. Bai, giza eskubideak zaldu dituzue. Batzuek izango dut ere porlanaren truk izango direla. Baina gu ez gaude horretarako prest, edo behintzat ez gaude kudeak eta horreri men egiteko. Zuen kudeaketari bide emateko. Behintzat, horrela ulertzen dugu, onurak izan behar direla. Herritar ororentzako onurak izan behar direla. Eta horrela ulertzen dugu akordioaren logika, besterik ez. Hemen, baldin bagaude horretarako da. EAJaren eta PSren legegintzaldi plana onartzeko eta horreri men egiteko, baizik eta politikoki eta sozialki eragin izateko. Gure proiektua garatu ahal izateko. Errealitatea, egunez egun, egi bihurtzeko. Eta ez beste batzuk egiten duten bezala, EAJaren kudeaketari bide emateko herritarren zati bat kaltetzearen truke. Bai, gauza bat eta prozedurai dagokionez argi eta garbi esan behar dut, ez dudala zilegitzatik ikusten egin dozuna. Argi eta garbi esan behar dut. Bozeramale guztiekin zabaldu egin dut aste honetan elkarrizketa bat, denon artean adosteko, hain zuzen ere denok konszientea ginelako puntu asko zeundela maigainean gaurko osoko bilkurarako, eta denok pres zeunden zuek alde batera izanezik, hasieran 10 minutuko tarte bat aprobetxatzeko balorazio politikoak egiteko, balorazio orokor bat egiteko. Izatez, talderen bat, erdibideko beste alternatiba bat jarri zuen maigainean eta onartua izan zen beste guztien aldetik. Zuek ezetza eman zenuten. Eta orain, ari gara hitz egiten segurtasun eta ordena publikoaren programarako inbertsioaren inguruko puntu bategaz. Alderdi edo talde politiko guztiak aprobetxatu egin dute osoko bilkuran lehenengo puntua euren balorazio orokorra bideratzeko. Egin dute jeltzaleak, egin dute guk getxokoek, egin dute alderdi popularrekoak, egin dute besteak ere bai. Eta zuek ere bai.
beste bozeramaile baten bitartez, adierazi dozue zeuen valorazio politikoa osoko bilkura honetan tratatua izango ziren gaiei buruz. Eta orain, ja, denok zuen valorazioa adierazi dozuenean, orain aprobetxatu egiten dozue puntu bat, beste valorazio politikoat botatzeko. Eta hori ez dago, ez barne araudiarekin babestuta, ze barne araudiak argi eta garbi esaten du puntuari dagokionari hitzegin, hori buruz hitzegin behar dela, eta aprobetxatu dozue valorazio politiko bat bideratzeko. Orduan, malgotasunez jokatzen dut beti, eta horregatik utzi dizut zure hitzaldia amaitzea. 5 minutu luzeak eta aprobetxatu duzu eta egin duzu. Baina, euki duzu etartea, aprobetxen duzu etartea, denok jokatu dugu garbi, eta orain sartzen zarete berriz, eta ez dudana onartuko da, orain berriz, eztabaida politikoa zabaltzea, gaia ez denean, azken batean, puntuari dagokion gaia. Orduan, benetan, euki duzue tartea, egin duzue, aprobetxain duzue, zuren valorazioa adierazi duzue, eta orain, 80. puntuan gaudenean, berriz ateatzen duzue eztabaida politikoa. Barne araudiak oso garbia da. Puntuari dagokionari buruz hitz egin behar da. Egin dugu salbuespena hasieran, nolabait, ohitura parlamentarioetan onartzen delako osoko odo puntu batzuek engolbatzen diren hasierako momentuan horrelako balorazio bat egiteko. Baina ezin dena da edozein puntutan, eske begira bestela zerako aurrekarria zabaltzen den. Bakoitzak zabaltzen badu edozein puntutan eztabaida politikoa eta juten baldin bada baloratzen puntutik kanpo edo dagoen edozein gaia, nola ordenatu dezakegu osoko bilkura? Urrengo puntuan beste norbaitek ateatzen badu ez dakiz gai politikoa baloratzeko, nola antolatzen dugu osoko bilkura? Nik eskatuko nizueke puntuari zuzentzea, euki dozue tartea, aprobetxain dozue, egin dozue valorazio politiko orokorra. Baina urrengoan mesedez, nik eskatuko nizueke puntuari zuzentzea. Hori esaten du barne araudiak, ez ni, barne araudiak hori esaten du. Orduan, nik ezin dut eztabaida politiko hori zabaldu orain, eske gaia ez da hori. Eta hasieran denok egin dozue zuen valorazio orokorra, zuek ere bai, baina zuek bi aldiz ateatzen dozue zuen valorazioa. Errespetagarria, zilegia, baina barne araudiak esaten duen esaten du, mesedez. Bai, badako zu aukera, baina urrengo batean ez dizuetu txiko, mesedez, ez jarri tesitura horretan, ze bestela ulertu berdia zue, bestela edozeinek ateratzen baldin badu kanpotik kanpo, puntutik kanpo, edozein gaia nola izango litzateke hau? Nik erantzun nahiko nizuke labur. Bai, egin dugune valorazioa politikoa uste dugula izan dela, baina, evidentemente, azkenean hemen proposatzen diren puntu guztien valorazioa politikoa izan da, eta izan da gure justifikazioa urrengoen boska justifikatzeko. Hau da, irakurketa politiko hori egin dugu justifikatzeko ondoren zenolako boska izango dugun. Orduan, ez dugu uste, barne araudiaren kanpo ari garenik hitz egiten. Ez duzu hori azaldu hasieran, Nola ez bai, azkenean boskatze azalpen bat eman dut. Ez duzu azaldu urrengo ez dakize punturako valorazioa dena zuena, ez duzu hori azaldu. Zartu zara eztabaida edo valorazio politiko orokorrean. Bueno, hori izan da asmoa behintzat, azaltzea gure arrazoia. Zure azalpenak entzunez, ez dakit urrengo puntuan, berriz, valorazio politikoa botako duzun, ala ez dakit, ez duzu azaldu. Bueno, hori izan da asmoa errepikatzen dut, azalpen hori, boska azalpen hori egin nahi izan dugu urre... Ez duzu azaldu. Bueno, bale. Orduan ez genekien, eta ezin dugu nik malgutasunez jokatzen. Ez du jarraituko eztabaida honetan, ze uste dut argi geratu dela zen izan den gure asmoa, beste gauza da horrela adierazi ez badugu edo, baina behintzat gure asmoa hori bazan. Eta salbuespenak, salbuespen bezala ulertzen duzu, guk ez dugu salbuespen bezala ulertzen, baizik eta uste dugulako hau gure eskubidea da, hau da gure boska azalpena azaltzeko eskubide osoa daukagula. Jarraitzen dugu, norbaitek hitzartu nahi baldin badu.
Bai, Enrique Olaso. Berriro, bakarrik esan nahi dut gauza simple bat. Uste dut, berak egin duen azalpena, bere azalpen politikoa zela, eta hemen eztabaidatzen dugun guztia politikoa da, erabaten edo bestean, eta nik ulertu dut puntuarekin bat zetorrela. Ez dut ulertzen oso ondo zure papera, Nik uste dut, segurtasun eta ordena publikoaren programaren inbertsioaren inguruan, ez dudala zer entzun. Zuk entzun duzu zerbait segurtasunaren inguruko zerbait, balorazioaren bat, edo ordena publikoaren inguruko balorazioaren bat, nik ez dut entzun. Nik entzun dut, balorazio orokor bat, hitz egiten osoko bilkura guztian tratatua izango diren gaiei buruz. Zilegia da, baina ez dator bat barne araudiarekin. Eta balorazio hori eginda alderdi guztien edo udal talde politiko guztien aldetik hasieran. Hasieran, logikoa den, ez da horrela da. Ohitura parlamentarioak horrela esaten du. Eta azaldu izango balitz, gure balorazio hau, urrengo puntureko bozketa justifikatzeko balorazioa da, ulertu dezakegu, baina ez da horretaz ezer esan. Jarraitzen dugu, beste norbaitek? Bestela, bozketara pasatzen gara, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra, abstentzioak, guk getxo, eta Ciudadanos kontra, EH Bildu. Urrengora pasatzen gara, 81. puntuak gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, administrazio orokorra programako inbertsioak. Batzordean proposamena hau da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2007 25.000 eurokoa. Edau altzariak, administrazio orokorrako altzariari zuzenduta. Inork ez baldin badu askatzen, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra, abstentzioak, guk getxo eta Ciudadanos kontra, EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da proposamena, 82. puntuan parkatu, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, udal zahar egoitzako inbertsioak. Batzordean proposamen hau da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2007ko 26. 9.840 eurokoa. Udal egoitzarako. Proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra eta Ciudadanos abstentzioak, guk getxo kontra, EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da puntua. 83. puntuan gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, kulturetxeko diru laguntza izendunen zuzkidura gehitzea eta inbertsioak egitea. Batzordean proposamen hau da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2007ko 27. 71.842 eurokoa. Kultur sustapenerako. Bozketara bai, perkatu. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Bueno, ya que en la última junta rectora... Azken, bileran, eztabaida sutsua egon zen Euskaltegiko irakasleen aldetik, eta gobernu taldeak bilera bat aurre ikusita zeukanez eztabaida horri jarraipen ematea, baina guk ezin izan genuenez horretan parte hartu, eta gaia ezin izan dugunez sartu, jakin nahi genuke noiz egingo den bilera hori. Hau denez, pleno osoan, kultura aulari buruz hitz egingo den puntu bakarra. Raituz, nik uste dute horrelako galderaren bat egiteko, badekozuela aukera galde eskeen ezparru horretan, oso erreza dekozu. Informe. Paula Mieba. Alcalde, no lo hago en ruegos y preguntas.
Ez dut galdezkeetan egiten, ze ardura duen pertsonak erantzutean nahi nuke, eta galdezkean egin ezkero behar bada ezingo du egin. Horregatik egiten dut orain, kultura gelarekin zerikusia duelako, eta euskaltegia hor dagoelako. Eta, gai horretaz ezin izan zenez, behar bezala hitz egin, zegokion bileran, orain jakera egin nuken. Nik usteot puntu honetan ez dela euskaltegieko personalaren inguruko gertatutako eztabaidari buruzko ezer tratatzen. Horregaitik bideratzen dizut eta oso horrezako zu galdezkearen esparru horretara, eta badiratu dezakezu alkateari zuzenean, arduradun nagusi den heinean, jakiteko galdetu duzun erantzuna. Konforme. Oier Iturralde. Bai, arratzaldeon guztiok eskerrik asko. Labur esateko, Euskal Herria Bilduk ez du babestuko halako proposamenik, ezpaituago ados Getxoko udal gobernuak kulturetxaren inguruan daraman politikarekin, eta horregatik gure boska ezezkoa izango da. Esker, beste norbaitek. Bosketara pasatzen gera beraz, proposamenaren alde. Jeltzaleak eta sozialistak, Alderdi Popular abstentzioak, guk Getxo eta Ciudadanos kontra EH Bildu, beraz honetzitzat geratzen da puntua eta horrengora pasatzen gara. 94. puntuan gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, hirigintza, obra eta zerbitzuetako arloko inbertzioak. Batzordearen proposamena, hauze da, honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2017ko 28 bat. 1.575.625 eurokoa. Eta bertan agertzen dire, zertarako direz diru horiek. Bosketara pasatzen gara beraz, parkatu. Nerea Gijarrubia. Bai, kaixo, referentzia egingo diot puntuari zuzenean, baina aipatuko dut, azkenean aurretik egindako irakurketa oso horrek erantzuten diola izaten ari garen jarrerari. Batzuetan ere orokortasun horrek erantzuten diolako gauza konkretuei, naiz eta kokatu dezakegu logika orokor batean. Eta, puntu honi dagokionez, o puntu hauei dagokienez, esan behar dugu, proposamen honetan 9 proiektu ezberdin ekartzen diguzuela, egunerokoak eskaini ditzaken beharrei erantzuteko kreditu gehigarriak. Horren baitan ere badago Iparbide kaleko baliabide mekanikoak, herri irisgarritasuna eta mugikortasuna errazteko, beste urrengo puntuan izango dena. Eta EH Bilduk baino gehiagotan eskatutako neurria izan da hori. Hortaz bai egon gara gaude eta egongo gara horren alde. Baina proposatzen duguna da, kreditu, ustut, hau dagokiola urrengo puntuari, agian ere berriro arreta dituko git alkate jaunak, baina, hirigintzako bloke horretan sartuta, bai uste dugula, edo behintzat guk presa gongo ginateke, hori proposamen bakar batean joatea edo ekartzea udalbatza honetara. Izan ere, uste dugu, eta horrela egingo genuken baiezko borobila emango geniekela baliabide mekanikoiei, baina ekartzen diguzue pak batean hainbat eta hainbat proiektu oiei guztiei baiezkoa emateko. Eta esan bezala aurretik ere, modu horreri ezetz esaten diogu. Esker. Esker. Beste norbaitek? Kike Prada? Bai. Eskerrik asko. Puntu honi dagokionez, iruzkin pare bat egin nahi genituzke, hemen hainbat kontu bilduta, saneamentua, ura eta bar batzen dira. Baina, bide publikoak eta plaza eta parke, hirigintza lanak, hor badirudi, Alderdi Populararekin egindako negoziazioen ondorio direla. Ez dugu kontrabozkatuko, naiz eta batzuk esaten duzuen bezala ardura gabez jokatu ohi dugun, baina
bueno, egia da guken lehentasunak ez daudela hor sartuta, eta nik hoiei aipamen egin nahi nieke. Dagoeneko aurre egin diogu hainbat, aurrekontuari aldaketa eskaera, hainbat hirigintza lan egiteko, Romon, Saltxidun eta bar. Eta baita sarriko baso etorbidea. Eta, pena dugu, hoiek ez daudela sartuta partida hauetan. Sarriko basu, Saltxidu eta Romoko lan batzuk. Uste dugu hoiek egin beharreko lanak direla eta uste dugu gobernu taldea hirigunetan, guneetan asko ardazten dela. Aurten ezin dugu zuzenketa bidez aurkeztu hori, orduan horregatik egiten dugu hemen referentzia lan kontu hoiei. Beraz ez dugu kontra bozkatuko, baina bai aipatu nahi ditugu guretzat lehentasun diren hobetu behar hoiek. Ignacio Uriarte. Bai, arratsaldon berriro, iasker alkateana. Bueno, este punto 94. 94. puntu honetan guztira 1,500,000 euro inguruko inbertsio bat ekartzen da. Mundu guztiak uler dezan, hemen udal aurrezkiak inbertsio bihurtzeko proposamena dakarkigu hiria hobetze aldera. 24.000 euro, biribilguneak eta jardinak hobetzeko. 15.000 euro, oinezkoentzako espazioak hobetzeko. 160.000 euro, Las Arenas pasealekuan, Aixerrotan eta hainbat hobekuntza lan egiteko saneamentuetan eta komun publikoetan. Sarbidea hobetzeko lanak 3.000 euro. Hainbat igogailu, adibidez, Algortako behekaldea eta ambulategiraino doazen beste igogailuekin lotzeko. 360.000 euro argiztatze lanak egiteko, hobetzeko eta aurrezteko neurriak hartzeko, energia aurrezteko programan. Hain zuzen ere 500 luminaria gaizki dabiltzanak aldatzeko. Hau esaten dut, kontra edo abstentzioa bozkatzen duenak ondo jakin dezan zer aridan kontra egiten edo abstentzioa egiten. Sektorekako kaudimena, uraren zera, kaudala neurtzeko aparatuak jartzea. Bide publikoetan hirigintza lanak egitea, adibidez animazio parkean, eta baita Zuazarteko lehenengo fasean. 300.000 euro. Euskal Herria fueros gurutzean, dagoeneko 360.000 euro badituen partida batik gehitze zaio beste bat, aiboarekin lotuta. Azken finean, 1,500,000 inguruko inbertsio bat, udal aurrezkiak inbertsio bihurtzen direnak, hirian hainbat lan, hobekuntza lan zehatz eta argi egiteko. Ogasun batzordean, hirigintza batzordean, azalduta daude, egindako galdera guztiei erantzuna eman zitzaien, eta hori berriz esaten dut, jakin dezazuen abstentzioa edo kontrako bozka ematen duen horrek jakin dezan ondo zer ari den bozkatzen. Ze azken finean hemen aurrezkiak inbertsio bihurtzea hitz egiten ari gara hemen. Mila esker. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Noski, Ignaziok dioen bezala, aurrezkia inbertsio bihurtzea da kontua. Alderdi Popularra beti dago inbertsioen alde. Are gehiago, inbertsio horiek, Alderdi Popularrak egindako proposamenetan oinarritzen direnean, Areneko igogailuaren proposamena oso beharrezkoa da, herritar guztiek, hurbileko herritar guztiek eskatzen dutelako. Hori funtsezkoa da, eta askotan proposatu dugu hori osoko bilkuran. Ebakatorioen kontua askotan errepikatu da hemen. Izan ere, konpontzeko proposatu dugu hemen askotan,
eta ahozko akordio bat sartu dugu. Izan ere, azterlan bat egingo da beste leku batzuetan horiek jartzeko. Horretan ados gaude, lan egiteko lerro bat dago eta hori aztertuko da. Eta oso pozik gaude daudena konponduko direlako eta gaineran getxon dirudienez eskatzen da gehiago jartzeko eta ematen du horiek jarriko direla denok ados jarriz. Inaziok esan duen bezala, Portu Zaharrerako saharbidea konponduko dira, Aiboa, eta bar. Eta argi dago, getxoko herritarrek eskatzen dutela hori. Zilegia da, ezetz bozkatzeko. Beste neurri batzuk eskatzen dira, San Inazio Parkea konpontzea bezala, eta guk Alderdi Popularretik askotan eskatu dugu hori. Ikus daitekeen bezala, alderdi honek askotan eskatu ditu kontu horiek eta betik jatzen gara aurrezkiaz, alkateak gordetzen duelako eta ikusten da edo ematen du behintzat azkenean hori guk nahi dugunera bideratuko dela. Vamos. Santik eskatu leheneko. Eskerrik asko. Bueno, esta nos parece una apuesta. Guretzat, proposamen hau egokia da, izan ere, inbertsio horiek oso garrantzitsuak dira gure udalerrian. Argiteria publikoa, saneamendua eta bar. Gobernu taldeari esan nahi diogu, Gobelaurre kalea Erromon oso egoera txarrean dagoela. Izan ere, esan dute eta kesak aurkeztu dituzte adierazteko ez dagoela argi nahikorik. Izan ere, aurreko urtean eskatu genuen getxoko puntu inseguru horiek hobetzeko. Eta algordako zenbait puntu adierazi genituen orduan. Baina, garrantzitsuagoa da inguruak eta zerbitzuak hobetzea. Adibidez, Labolaren ondoko komunak hobetzea. Herritarrek askotan eskatu dute hori. Gero, San Inazio Parkea daukagu, eta azkenean ingurua hobetzeko obrak eta jolastokia hobetzeko obrak egingo dira. Izan ere, prozesu parte hartzaile baten bidez, herritarrek hori eskatu dute eta hori eskatu genuen Ciudadanosetik mozio baten bidez. Eta orain dela urtebete onartu zen. Horregatik guztiagatik gutxi falta da hori eginda ikusteko. Miramar kaleko asfaltoa hobetzearen zain. Horregatik eskerrik asko gobernu taldeari hori egiteagatik. Izan ere, ingurua hobetu da herritarrentzat eta orain erakargarriagoa da eta getxoren irudia hobetzen da. Izan ere, ezin dugu ahaztu Miramar kalea eta San Inazio Parkea oso gune garrantzitsuan daudela. Ereagako aldapan daude eta Basagoiti hiribidetik hurbil daude. Izan ere, hirigintzako zinegotziak askotan aipatzen du hori eta horregatik guztiagatik eskerrak eman nahi dizkiegu. Rubia orain bai. Bueno, uste dugu denak ez duela balio. Bai, hitz egiten duzue gai horien beharrezkotasun, proiektu horien beharrezkotasunaren inguruan eta ez dugu zalantzan jartzen. Baina bai jartzen duguna da, lehen ere aipatu dugun bezala, udal gobernuaren ezintasuna. Ezintasuna edo lehen ere aipatu dugun bezala, bidezidorra hartzeko autu hori. Eta bidea ez zaigunez gustatu, ez dugunez gustoko horrelako bide bat hartzea, nolabait erantzukizun eta koherentzia politikoagatik ezin dugu onartu bide ematea horrelako proiektuei. Ez bada aurretik negoziaketa bat egon, ez bada aurretik akordio bat erdietzi. Eta uste dugu hartu duzuen bidezidorra hau, aurrekontuen eztabaida hori eta aurrekontuen inguruko afera hori atzeratzearena eta ekartzea gaur pleno honetara esan dugun bezala 17 kreditu gehigarri, uste dugu asko daukala ezateko, edo behintzat asko adierazten duela zuen ezintasunaren inguruan. Beraz, beharrezkotasun hori ez dugu zalantzan jartzen, izan dizuegu ere iparbide inguruko, iparbideren baliabide mekanikoak onartzeko prest gaudela, baina ez gaudena prest da PAK batean hainbat eta hainbat proiektu, egunerokotasunari aurre egiteko proiektuak, zuen erantzukizuna direnak ona ekartzeko eta inolako behintzat inolako aukerari gabe bide emateko hiei. Beraz, hori da gure justifikazioa eta gure argumentazioa. Esker, Kike Prada, eskatuta zeukan hitza, bai. Eskerrik asko. Voy a añadir... Nik zerbait gehitu nahi dut. Aurrekoaz gain, zerbait esan nahi dut. Lehenik eta behin, Ignaziori esan nahi diot, abstentzioa nahi du zuen bezala
margotu alduzuela, positiboa, negatiboa, ikusi nahi baduzue gure abstentzioa kolore horretan, egin dezazuen. Gu ez gaude neurri hauen aurka, baina abstenituko gara, aurretik esan dugun bezala, guretzat ez dira nahikoak. Edo ez dira gune batzuk guretzat funtsezkoak direnak barne hartzen. Adibidez, ahaztutako puntuak, salzidu bolue gurutzea eta bar. Horrez gain, aurrezki energetikoaren kontzeptu bat zegoen eta horregatik faltan botatzen dugu urrats bat gehiago ematea energiaren alorrean. Uste dugu beharrezkoa izango litzatekeela gobernu taldeak urratsak ematea energia berriztagarrien alde. Neurria beharrezkoa da eta egokia da, baina abstenituko gara guretzat ez delako nahikoa eta kontu batzuk ez direlako jorratzen, adibidez hiregintzaren alorrean. Auzo batzuetako puntu eta gune nagusi batzuk ez dira hemen sartzen eta uste dugu hori beharrezkoa izango litzatekeela. Guk uste dugu aurrera egin behar dugula eta urrats gehiago eman behar ditugula, baina ez dago itxita. Nahiak erakutsi ditugu eta uste dugu aurrera egingo dugula horretan. Horretarako guk alde agertuko da, hau da trantsizio energetikoaren alde agertuko gara. Ignacio Uriarte. Bai, ni azkar berriro, Bilduko erantzungo diet. Ez dakit zer zaudeten, ez dakit zerekin, ez dakit zergatik, baina norbaitekin azertuta egotekotan zeuen buruarekin egon barko zinatekte. Osoko bilkuran otarakarri diren gauza guztiak, zeuen mailan ere egon dira, negoziazioan ere egon gara, zara korde batera aldu. Baina gure borondatea mai gainean egon da. Aurrekontuekin ere gauza bera gertatu zen. 3 aldiz edo 4 aldiz edo ez dakit zenbat alditan galdera bat hor daukazuenik ja behintzat 2 aldiz erantzun dizuet, behar bada gazteraz egin dudanez, ez duzu ondo ulertu, euskaraz izango dizuet, iaz akorde bat egon zen, aurten ez dago akordeorik, eta hori da erantzuna garbia eta zuzena. Eta bestaldetik, zeuen buruari egin barko duzue galdera, ea ze garrantzia ematen diozuen zuk hainbeste alditan mai gainean jartzen duzunari. Baina hori zeuen artean hitz egin, ez leporatu guri ezerrez. Lotuko gara mesedez puntuari, ze bestela arau hau guztiengan aplikatzeko tan aplikatzu beharko ginateke. Beaz, lotu mesedez geure gogoetak puntuari, ze bestela, berriz atea barko naiz. Bai. Joseba, Arregi. Gobernu taldearen izenean, eskerrik asko Santi, eskerrak emateagatik. Asko motibatzen du gobernuan zaudenean norbaitek egindako lana aitortzea. Izan ere, erabaki asko lortu ditugu Alderdi Popularrarekin lortutako adostasunaren esker. Lan handia egin dugu eta gure lanetik harago doa, ze kontu bat da aurrekontua eta beste bat kontuen garapena. Eta Eduardori esaten diot, agian urrengo urteko urtarrilean esango didalako obrak ez direla hasi, baina oraindik denbora daukagu horiek egiteko. Guk getx hori esan nahiko nioke bolue salzido gurutzearen kontua getxo txukun proiektuaren barruan sartuta dagoela eta egikarituko dela ekitaldi honetan. Sarriko baso hiribideari buruz ari garenean, zenbait aldaketa egin ditugu, izan ere herritarrek hala eskatuta. Plan orokorra aldatzeko proposamen zehatz bat egin dugu, eta horrela aparkaleku bat etxebizitza librean bihurtzeko proposamena eginez. Joan den urtean, inguruko zuhaitzen landaketa geldiarazi genuen herritarrek eskatuta, talderen baten babesarekin. Nik uste dut aldaketa egon dela eta hobekuntzak egin direla. Hemen daukagu ingurumen iraunkortasunaren kontua eta orain arte ezin izan dugu horrelako jarduketarik egin. Orain bukatuko gara sektorizazioarekin uren arloan eta argi guztiak berrituko ditugu
Eta horrela argiteria publikoa askoz eraginkorragoa izango da. Eta sentitzen dut EH Bilduk inbertsio hauek ez babestea. Oso garrantzitsuak baitira udalerriarentzat. Bai, Nerea Gijarrubia. Bueno, aprobetzatuko dute... Espero du berriz ez sartzean ez da baidan, Inaziorekin, zebestela. Puntuari helduko diot, eta bakarrik erantzuteko argi gera dadila beharrezkotasuna aintzat hartzen dugun arren, hau dela kritika politiko bat erakusteko modu bat, eta horretara goaz. Bai, argi gera dadila ez dugula aintzat hartzen, ez dugula onartzen aurrera eramandako bidea, honetara heltzeko. Eta daukagun erramienta bat da esesko bozka bat azaltzea. Hori da, daukagun modu bakarra gure desadostasuna azaltzeko, eta hori da erabiltzen ari garena. Ez gaude azerre, baina koherenteak izan nahi dugu, bai politika egiteko modu batekin, eta bai negoziaketak aurrera eramateko modu batekin. Beraz, hori da, gure justifikazioa nolabait, bai puntu hauek, bai hurrengoi ere bai, eseskoa emateko. Bai. Kike Prada eskatua zeukan hitza, Kike Prada zurea hitza. Eskerrik asko. Esan dudan bezala, zehazteko bolue salzidu gurutxe bidean, Getxo txukun bai, auzo proiektua, eta bar, zenbait proposamen eta proposamen zahar egin dira horren inguruan. Hala ere, badakigu zein den hemen dinamika, hau da beste taldeen proposamenak blokeatzea gobernu taldeari trukean ezer ematen ez diotenean. Baina bai, ados gaude beharrezkoa dela premiaz zerbait egitea. Guretzat gurutze bide hori oso garrantzitsua da. Baliabideak administratu behar badira, hau lehenetxia alzen, baina gobernu taldean zuek zaudete eta hori errespetatu behar dugu. Urkizu plazari buruz ari zaren, ez dakit, zari buruz ari zaren? Lau zuaitz aldatu ziren eta hiri erreforma batez ari gara, ez zuaitz batzuen aldaketaz. Baina azalpen gisa, edo datu bezala, esan nahiko nuke denok dakiguna. Plaza Urkizu edo plaza terminala. Bai, guretzat lehentasun bat da. Zuek aukeratu duzue, zertan erabiltzen diren baliabideak eta aurrekontua, baina guk hori esan nahi dugu guretzat lehentasun bat dela. Inork ez baldin badutxa eskatzen bozketara pasatuko ginateke proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak... A ver, alde, mesedes alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra, Ciudadanos, abstentzioak, guk Getxo kontra, EH Bildu. Beraz, honetzi eta geratzen da puntua, eta hurrengora pasatzen gara, 85. puntuan, bigarrizko kreditu emateko honesteko proposamena, hirigintza, obra eta zerbitzuetako arloko inbertsioak. Batzordearen proposamena da, onartzea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2017ko 28.2 eta zenbatekoa da bide 930.000 eurokoa. Eta baita da, azpiegitura eta irigintzarako, bide publikoa. Ignacio Uriarte, zurea da hitza. Bai, arratsaldeon berriro. Bueno, este punto 95... 95. puntuan gaude, eta zehazki puntu honetan aurkezten da 930.000 euro gastatuko direla horretan, eta gure proposamena da hori finantzatzea aurrekontu parte hartzaileetan ezarritakoa. Hori lehenetsi baitute. Zentzu horretan proposatzen da bozka gehien izan duen proposamena burutzea aurrekontu partzaile horietan egindakoa. Hau da, Aiboa geltokiko sarbideak hobetzea. Proiektua osorik azaldu zen, eta horretan 650.000 euro gastatuko dira, eta diruzaintzako gerakina
erabiliko da horretan. Horregatik gastatuko dugu zenbateko hori horretan. Horrela, segurtasuna hobetuko da, baita irisgarritasuna ere aiboaren inguruan. Lehen etzi zen proiektu hori herritarrek egindako aurrekontu parte hartzaileen prozesu horretan. Horrez gain, Portu Zaharraren irisgarritasuna hobetuko da, usategiren sarbidea ere, eta horrela igogailu bat jarriko da, eta usategirako bidea ere hobetuko da, eta gaituko da. 200.000 euro gastatuko dira, eta orotara 930.000 euro gastatuko dira horretan. Eta horrela lehen etziko dira prozesu parte hartzaileak. Beraz, labur bilduz, 650.000 euro gastatuko dira Aiboa geltokiko irisgarritasuna hobetzeko, eta 280.000 euro usategiko irisgarritasuna hobetzeko. Orotara 900.000 euro baino gehiago gastatuko dira herritarrek hala eskatuta. Hori 2017ko aurrekontu parte hartzaileetan egindako proposamenetatik abiatuz. Horregatik osoko bilkurari eskatzen diogu horiek inbertsio bihurtzeko. Eduardo Andrade, guri asko gustatzen zaigu aurrezpena inbertsio bihurtzea, eta horregatik alde bozkatuko dugu, baina nola bozkatuko da horren aurka. Portu Zaharreko igogailua defendatu dute askotan askok, eta orain kontra bozkatuko dute. Generatzu konponduko da, eta usategiko parkina gaituko da, porkeria bat delako oraintxe bertan. Eta Alderdi Popularrak proposatu zuen hori moldatzeko. Horregatik proiektu hauen alde egingo dugu. Kontra bozkatzen duten taldeek hori azaldu beharko dute kalean. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Dugu eta hemen ere bai, lasa egon. Hemen bozkatza dakartza zuena, justo da, gobernu taldearen manipulatzeko joera eta lotza faltaren eredurik garbiena. Eta zuk bota duzun, oraintze bota duzun argudiategia horrek berretzen du. Oso garrantzitsua da jakitea puntu honetara zelan heldu garen, zelan aurkezten duzuen eta zelan lortu duzuen baiezkoa. Beraz, puntu honi lotuta, lehen egin dudan galdera, eta oraindik erantzun gabe dagoen galdera bat, berriro bota nahi dut. Puntu hau, eta beste batzuk, baina puntu hau honesteko Peperen baiezkoa lortzeko agindu diezue ez direla egongo presoen zeniden aldeko diru laguntzak 2007 urtean pasadiren hilabeteetan eta etortzeko diren hilabeteetan, eta erantzun gabeko galdera hor utzita, kontatuko dizuet zelan heldu gara honetara eta nola egiten duzuen trampa. Zuek jakin badakizue proiektu hauek gurekin adostutako aurrekontu parte hartzaile prozesuaren ondorioak direla, omen direla, baina badakizuela zein den gure jarrera horren aurrean publikoa egin dugulako. Eta jarrera argi dago, prozesu parte hartzaileak erabili dituzue justo parte hartzea ekiditzeko eta zuen aurpegia zuritzeko. Eta horregatik egiten duzuena da, adibidez, Portu Zaharreko igogailua beste zenbait gauza batzuen artean ekarri gero esateko hauek ezetza esan zioten Portu Zaharreko igogailuari. Ez. Ezetza esaten diogu zeuen jarrerari. Eta Portu Zaharreko igogailua oso garrantzitsua da. Eta oso garrantzitsua da ere Aiboan egingo dana. Baina are garrantzitsuagoa da herritarrei iruzurrik ez egitea. Eta partaidetzarekin ez jolastea. Are garrantzitsuagoa da hori. Zeran lortu gara honetara? Egin zen prozesu parte hartzailea, eta prozesu parte hartzaile horrek lehenengo neurri bat zeukan, edo baldintza bat zeukan. Ez ziren onartuko hirigintzarekin lotutako proposamenak. Eta baldintza horrekin, hainbat eta hainbat proposamen ez ziren aintzat hartu eta baztertu ziren. Eta, kasualidad, hemen etortzen diren proiektuak ez daukate hirigintzarekin zerikusirik. Ez daukate, hauek ez dira zure arlotik kudeatuko, Joseba. Osea, Aiboa metro geltokiko sarbidearen segurtasuna eta Portu Zaharren eta Generatzu eta Usategiren arteko loturaren irisgarritasuna ez dauka loturarik hirigintzarekin, hau da, ez da prozesu parte hartzailearen lehenengo baldintzari iruzurra egitea. Gero, esan duzu, herritarrek aukeratu zutela. Ez duzuna izan, da, herritarrek aukeratu zutela, zeuek aukeraketa egin ondoren, hau da, zeuek erabaki zenuela, zeren artean erabaki zezaketen herritarrek. Zeuek, eta hori da, bileran esandakoa, erizpide bat aukeratu zenuten,
egindako jasotako proposamen guztien artean, zein proposamen zeuden ados edo zeuen legislatura plangintzarekin edo gurekin lotutako akordioarekin. Eta horri bere garaian esan genion herritarrei iruzurra egitea dela. Iruzurra eta oso iruzurra grabea gure ustez. Ze partaidetza hitza erabiltzen duzue, ustezko partaidetza prozesuak erabiltzen duzue, azken finean zeuen aurpegia zuritzeko. Eta gero zatozona, anako lesioak ematera, eta beste atzekoa azaldu behar dugula, oso garbi azalduko dugula. Trampa egiten lagun izan zaretela, baina trampa egiten gu ez gautuzua aurkituko. Beraz, azerre gaude? Ez gaude azerre, edo be esan da bai. Batzutan, engainatuta ikusten dugula gure burua, eta beste batzutan, zeuen jarrerari kiratza nahikotsu dariolako. Beraz, honetan, ere, ezetz esango dizuegu, eta nahi duzuenean bi proiektu hauek maigainan jarri, aztertu eta esan, hau egingo dugu, aztertuko ditugu, ikusiko dugu zelan egingo duzuen, eta horrela emango ditugu, eta baietza lortuko duzue. Baina etzazue hoiek izkutatu zeuen nahien artean, edo ustezko prozesu parte hartzaile batzuen artean, zeuek moldatu duzuena, zeuen erara, zeuen aurpegia zuritzeko. Eskerrik asko. Ignacio Uriarte, barkatu. Arratsaldeon berriro, ez dakit ja zenbat aldiz erabili duzuen urrengo hitzak, nazkagarria, usteldua, iruzurra, ez dakit zenbat aldiz guri, guri begira, nazkagarri eta zeta gainera luzez edo likido hori erabiltzen. Nazkagarri. Ibon, mesedez, errespetatu. Bueno, behin baino gehoetan. Gauza dela, hainbestek eskatzen zaizuen gauza hori eta hainbeste alditan galdetzen duzuen gauza hori, zeuren buruari galdetu eta zeuen artean konpondu, lehentasunen artean non jartzen duzuen. Eta guri ez deporatu zuen gauzak. Zuen jakingo duzuen norekin zaudeten azerre. Zeuen artean, gurekin ez daukazue inolako arrazorik azerre egoteko. Ez dakit norekin ongo zaudeten zeuen artean. Edo zeure buruari galdetu. Baina garbi dago, hainbestek eskatzen zaizuen galdera hori, zeuek erantzun behar duzue lehentasunen artean non kokatzen duzuen. Guri ez daukigu hori. Y por otra parte, lo que se trae este pleno... Bestalde, osoko bilkura honetara ekartzen denak, ez dauka zerikusirik sentimenduekin, gobernuaren sentimenduekin, izan ere, zerikusia dauka bi gauza zehatzekin. Puntu honek bi gauza zehatzi ditu, eta lehen esan ditut. Bakoitzak nahi duen bezala, estaliko du hori, baina oso zehatzak dira, publikoak izan dira, prozesu parte hartzaile batean bozkatu dira, eta aukera ematen da, gobernuak babesten du, eta gobernuak proposatzen du ona ekartzea, eta gero hemen bozkatzea. Bakoitzak nahi duena justifikatuko du, gaiak nahaztuko ditu, eta horretarako daukagu erabakitzeko autonomia, nola ez. Baina ez nahaztu gaiak. Oso argi dago ona ekartzen dena. 85. puntua. Gai zerrendan. Propuesta gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena. Hirigintza obra eta zerbitzuetako arloko inbertsioak. Zehazki segurtasuna. Hobetzea aigua metro geltokiko sarbidean. Irisgarritasuna hobetzeko proposamena. Portu Zaharraren eta Generatxu eta Usategiraren arteko loturan. Hori da, proposatu zena, hemen forma ematen zaio eta beste finantzazio batekin osatzen da. Bira asko eta buelta asko eman aldiogu gai honi, baina kontua oso simplea da. Abstentzioa bozka daiteke, kontra, baina gobernu taldeak proposatzen du, ona ekartzen du, bozkatzeko eta aurrera eramateko, baina hori da, 85. puntuan dagoena. Gero, gaiak nahaz daitezke, iritzia azal daiteke, eta bar. Baina puntua hau da. Eta urrengoa, 86. urrengoa beste inbertsio batzuk ditu, gero beste puntu batzuk ditugu, eunera arte. Eta inbertsio zehatzak aipatzen dira. Hau da, bozkatzen dena inbertsio hori da. Babesten da, aurrezpena inbertsio bihurtzeko edo ez. Besterik ez. Mila esker. Kike Prada. Eskerrik asko. Guketik esango dugu alde bozkatuko dugula. Gero bainaren bat sartuko dugu, nola ez? Baina bai, alde bozkatuko dugu jardungo den guneak, bai, Aiboaren ingurunea, Generatxu, Portu Zaharra eta Usategi
jarduteko beharra duten guneak izateaz gain, oso gune estrategikoak dira. Ez daukagu zalantzarik horren inguruan. Aiboa, segurtasunaren kontua daukagu hor, eta ingurumenaren alorreko puntu indartsua dauka, eta azpiegitura berde bat da, eta hori kontserbatu behar dugu, eta sustatu behar dugu, hori beste puntu batzuetara eratua izan dadin. Gero, kostaldea daukagu, Portu Zaharra, Usategi, eta hori sustatu beharra dago. Nola ez? Portu Zaharraren irisgarritasuna sari gara, Usategirako sarbidea, parkearen erreforma, aldapa behera generatzun, eta bertan irisgarritasunaren inguruko kontu batzuk zehaztu behar dira, harrigunarako jaitziera, eta abar. Kafetegiaren kontua agian ere aztertu genezake, dena, sartu ahalko zelako. Baina, bueno, alde bozkatuko dugu, horregatik, nolabait, prozesu parte hartzaile batean ateratako emaitzak dira, horren inguruan zalantzak izan arren, eta arlo horretan jarduteko beharra dago. Prozesu parte hartzaile hori ematen du, nahiko ausarta izan zela nolabait esateko, arbitrarioa izan zen, iragazkiak jarri zitzaizkion horri, hirigintza proposamenik ez egiteko eskatu zen, baina hirigintzarekin lotura zuzena daukate proposamen hauek. Eta plan estrategikoarekin lotura ere badaukate. Prozesu parte hartzaile hori ikusten dugunez, nahiko ausarta izan zen, eta ez dauka zerikusirik labentaren kontuan egindako prozesuarekin. Adibidez, nagusien etxearen kontua kudeatzeko ez da prozesu parte hartzailerik egin. Baina, bueno, prozesu parte hartzailea egin da, baina asko daude, zalantza asko ditugu, ez da nahikoa izan, iragazkia jarri dira, baina hobetzeko bi proposamen egin dira, eta gure ideiekin bat datoz, baita errekuperatzeko arlo estrategikoekin ere. Parte hartzailetzari dagokionez, Inobazkeko teknikari bat egon zen gukeko hitzaldi batzuetan, eta zenbait gomendio eman zituen teknikari eta politikoentzat. Esan zuen prozesu parte hartzaileak erretratuak direla, eta ez bazara denarekin aurkeztuko ez joan. Irisgarritasunari dagokionez, gogorarazi behar dugu, gobernu taldeak lan egin behar duela udalaren eta udaletxearen beraren irisgarritasunaren arloan. Eskerrik asko. Iván Rodríguez. Voy a volver a pasarme al castellano, porque creo que hay algunas cosas que... Nik, gaztelaniaz hitzengo dut, ze ez dut uste zenbat kontua aipatu ditudanik, sentimentuak eta barreta gainera, horrela, gaizki ulerturik ez da egungo. Eta, ni egia esan, haserre, bai nago, ze uste dute politikak badituela mugak eta paktuek ere bai. Eta nire kideak zendoen bezala, ezin da zure herriko parte batentzat kaltegarria izango den zerbait. Beste muga bat, bueltak ematen jarraitzea, erantzunik ez ematearren. Eta beste kontu bat guretzat oso garrantzitsua da. Zuk lehentasunak aipatu dituzu, baina kontua da, hiritarrak ez engainatzea. Eta zuk esaten balin badiozu, prozesu parte hartzaile bat dagola, baina iretzia eman dezaketela hirigintzan izan ezik, gero esaten diozu, bozka eman dezaketela zuek erabaki duzuen horren gainean, ez haiek proposatutakoarekin, ze zuek egin duzue aurretik iragazki bat. Eta zuen lehentasunak zein diren argi daude, dirua eta porlana. Eta horretarako berdintzaizue dispertsioa kontra ingo dizuela eta hurrengoan esan presoen familia diru laguntzak kenduko diezula. Gure lehentasunak oso argi, beti leku berean, zuenak oso aldakorrak, dirua eta porlana non dauden aldatu egiten dituzue. Txeforanda. Eskerrik asko. Cada cual tiene... Norberak badauka bere parte hartze eredua, eta erronboko birmoldaketa lanak egin zirenean ikusi zen, norberak bazuen parte hartzearen bere ideia propioa.
Gobernu taldeak azken urte hauetan hobetu egin du parte hartzearen kontua, baina Ibon, zuk esan duzunak guk zapuztu, manipulatu eta gainera iruzur egin dugula parte hartze prozesuan uste dut pixkat exageratua dela. Kikek antzeko zerbait esan du, baina leunagoa izan da. Parte hartzailea izan dela, oztopoak, iragazkiak, arbitrarioa, ausartegia horrelakoak esan ditu. Baina Kikeek jakintxo horrek esan du, joaten zaren, aditu horrek esan omen zuen, joaten zarenean denarekin joan zen, baina hori esan behar litzaieke talde guztiei, Espainiar Estatuko kolore guztietako talde esan beharko litzaieke. Adibidez, Madrilgo gobernua, ezkerreko alderdien kolizio batek gobernatua, kontsultei buruz hitz egiten du, eta kontsultak, galdeketak, inoiz ez dira lotesleak. Baina Ibonek esan duenari erantzunez, aurrez kanpo uzten zirela hirigintzarekin lotutako alderdiak, eta nik hor Kikek esandakora joko dut. Ze poz ematen dit, zuk aipatu dituzun bi proiektu horiek Portu Zaharrekoa, ez da gainera igogailu bat Portu Zaharrean da, Generatxo eta Usategi arteko tarte osoa da, eta irisgarritasuna, eta gero, Aiboako igogailua ez da igogailu mekaniko hutsa. Baizik eta, zonalde gutxi gora berde baterako sarbidea. Eta Kikek esan du proiektu estrategikoak direla. Eta hirigintzako proposamenak kanpo uzten zirela esaten zenean, nire portalaren edo, auzuaren edo gauzak zehatz txikia hoiek kanpoan uzteko esaten zen hori. Noski, hoiei ere eman beharko zaie irteera, baina hori zer da, hirigintza da, azpiegitura, zerbitzuak, zer da hori? Edo, orain, asko erabiltzen den termino hori, disiplinartekoa edo zeharkakoa. Garrantzitsuak diren kontu asko ez dira soilik hirigintzakoak edo lore zaintzakoak, baizik eta, hainbat esparruetakoak dira, eta orduan, zenbait proposamen kanpo utzi zirenean, hori zen bakarrik porlana zirelako, eta gainera udalerri honetako puntu zehatz konkretu bati zegozkienak. Ez da tramparik egin, eskaeren kudeaketa bat egin da, eta gainera eskaera horiek oso ugariak eta anitzak izan dira. Hemen bozka gehien jaso dituztenak aukeratu dira, eta gauza batzuek esfortzu ekonomiko txikia eskatzen zuten eta ez dute reklamaziorik izan, adibidez, udako zonalde batzuetan kontzertu irekiak egiteko lanak egitea, edo hori kudeatzen oso zaila da, eta gainera nori egingo dio horrek mesede, ikusi beharrekoa da, ezta? Gauza horiek ez dira dena den hirigintzari bakarrik dagozkionak. Eta noski, onartzen dugu parte hartze prozesua hobetu daitekela. Eta, baina oposizioko batek, norbaitek batek esan du gauza batzuk eredugarriak izan direla, beste batzuk ez dira izan, baina tramparik eta manipulaziorik ez da egon. Ignacio Uriarte. Arratzaldeo berriro, hau luzatuko da. Ibon, tienes razón, no has dicho sentimientos, no recuerdo qué palabras. Ibon, ados, sentimenturik ez duzu aipatu, ez dakit zehitz erabili duzun, baina, nire sentsazio horrekin geratu naiz eta behar bada erratu egin naiz. Parte hartze prozesuari dagokionez, bi fase izan zituen, proiektu horiek biak lehenengo fasean irekiak zeuden edozein proposamenerako, eta bozkak gehien jaso zituztenak batu ziren. Eta bigarren fasean, txefok aipatu dituen 8 horiek daudenak, bat lehenengo gelditu zen eta bestea laugarren. Lehenengoa Aiboakoa, eta laugarrena, eta aurrekoak batuta 800.000 euro, eta topea 1.100.000. Eta guk gainera bilatu dugu nola osatu hori 700.000 arte, hemen 280.000. Baina lehenengo fasea erabat irekia zen, soilik porlan hutsa ez izatearen baldintza hori jarrita, eta horiek bozka gehien jaso zituztenak izan ziren.
Eta gero, bigarren fasean, lehentasuna emateko fase horretan berriz ere atera ziren, lehenengo eta laugarrena. Eta nik hor ez dut ikusten non egon daitekeen manipulazioa, inondik inora, ze lehenengo kontsultan, zeina erabat zabalik egiten baita hor atera ziren. Gero, batu egiten dira, hor ateratzen dira sortzioiek, eta orduan esango didazue, hemen entzuten ari diren esaldi hoiek nork esalduko dizkidan. Ez dakit, ez dago aukerarik ere manipulazio hori egiteko, ez dagoenez aukerarik ere, erabat jokoz kanpo geratzen da aukera hori, baina gainera, eske bi aldiz hautatu dituzte ingurumenarekin, irisgarritasunarekin eta segurtasunarekin dute lotura, eta noski, hau nonbaitetik kudeatu behar da, eta horrelako gauzak, normalean horrelako gauzak munduar ingenieriek egiten dute, eta udal honetan ere, mi esker. Ibon Rodríguez zineko txanda. Bai, gaur galderen arratzaldea denez, gehienak erantzun gabeak, galdera batzuk egingo ditu. Orduan, zuk ukatzen dirazu, prozesuan parte hartzeko, hirigintza arloko gaiak ez zirela kontuan hartzen esaten zala. Hori esan baldintza bat, hori ukatzen didazue hirigintza arloak baztertu zirela lehen fase horretan, teknikariek baztertu zutela irigintzarloko proposamena justo irigintzarloko zirela, esango diazue kontuan hartu zirela, edo aintzat hartu zirela esaterako Marisabel Parkeren inguruko proposamenak, edo Villamonte inguruko proposamenak, ala baztertu ez zirela zuzenean irigintzarloko zirelako, ukatuko aldirazu gero lehenengo fase horretatik, gero aukeraketa egin behartzenean, zeue jarritako irizpideak izan ziren aukeraketa horretarako gobernu taldearen politikarekin bat etortzea, eta gurekin adostutako proiektuarekin bat etortzea, hori ere ukatuko didazue, eta hori ez badidazue ukatzen txefo, eta sentitzen duk, zuk deituko diozu nahi duzun bezala, eta argi dago bakoitzak nahi dion izena jarri ezaiokela berak egiten duenari. Baina zuek hemen egin duzuena ez da izan parte hartze prozesu bat, izan da iruzurra. Bilatu duzue zeuen aurpegia zuritzeko bide bat. Eta esan genizuen, eta are gehiago hau salatu genuenean, esan genizuen hasieratik zalantzan jarrit genituela, baina konfidantza boska bat eman genizuela. Eta konfidantza boska hori bota zenuten sakarretara. Ondo da, zeuen aukera da, baina egintzazue, zeuen aukeraren kontzientzia, zeuek egin guri ez bota, zeuek egin diozue iruzurra, eta hori da. Bestela, hain dauzkazue, horren beste galdera batzuk erantzuteko. Eskerrik asko. Kike Prada. Eskerrik asko, nun par de... Bai, gauza labur pare bat. Txefok lehen aipatu duenarekin lotuta, Innobazkeko aditu horrena. Berak aholkua ematen zien Eusko Jaurlaritzako teknikari eta politikariei parte hartze prozesu bat heltzen zaionean amaieraraino joatea. Ze bestela argazki bat denez, sustatzailearen aurka bihur zitekeela. Ez genuen kontsultez eta horrelako ez hitz egin nahi, baina aholkua hori zen. Eta, bai ondo dago, segurenik jakingo du zer esaten ari den. Beste kontu bat, gure taldean kezkatuta gaude Portuzarreko igogailuaren kontuarekin eta zehazki estetikaren kontuarekin. Espero dugu zainduko dela, ze paisaia profil berezi bat dauka leku horrek, eta baldin bada, altzairu erdoilkailtzezko egitura vertikal bat, berbada, zonaldearen estetikarekin ez da bat etorriko. Eta, nuen beste galdera bat, eta, pixkat ez jakintasunetik egina, behar bada erratuko naiz, baina, iaz, €1.000.000 habilitatu ziren parte hartze prozesurako? Ez? Ados, eskerrik asko. Beste norbaitek? Bosketa bazten gara, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, Guketxo, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos kontra, EH Bilduk, honetzita geratzen da proposamena, hurrengora pasatzen gara. 86. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, ekonomia sustapeneko administrazio orokorraren programako inbertsioak.
Batzordearen proposamen hau da. Onastea, gehiagrizko kreditu emateko espedientea 2017ko 29. 218.500 eurokoa. Eta dago sustapen ekonomirako zuzenduta. Inork ez bali badu itxaskatzen, eusketara paratzen gara. Proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk, getxo, kontra, EH Bildu, behaz, honetzita geratzen da proposamena, hurrengo puntura pasatzen gara. 87. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, langileria programako inbertzioak. Proposamen hau da, honestea, gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2017ko 30. 4.000 eurokoa. Eta da, langileria zuzenduta. Bozketara pasatzen gara, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra, Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo kontra, EH Bildu, beraz, proposamena honetzita geratzen da, hurrengora pasatzen gara, 88. puntua, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, informatika programako inbertzioak. Bozketara pasatzen gara, inork ez baldin badu itxaskatzen, bai, Enrique Laso, parkatu. Bai, arratsaldeon berriro. Pasaden urteko martxoaren 11an gure taldeak egin zuen galdera bat gai honetaz. Eskatu zuen informatikaren gaineko plangintza bat zegoen eta gustatuko litzaiguke horren erantzuna. Jakin nahi izango genuke, orain, proposatzen diren gastu hauek zeharira doazen edo gertatzen zaigu gauza gehienekin, baina holan iluntasunean erantzun aldu zuen mesedez? Inesio Uriarte. A ber, arratsaldeon. Berriro ateratzen duzue eskondidito, ilantasunean, zaki zer. A ber, berriro, emango dizut, erantzun berdina. Ze puntuan gaude, 88. puntuan. Gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposama informatika programako inbertzioak. Eta gero garbi jartzen du. Garbi, oso garbi. Kontabilitate, errenta eta zerga bilketako programa. 193.541 euros. Hor, iluntasuna non dago. A ber, errepikatuko dut berriro, eta bi eskutxatan esango dut. Kontabilitate, errenta eta zerga bilketako programa. 193.541 euro. Sistema de contabilidad, rentas y recaudación, 193.541 euros. Punto al orden del día, 98. Como antes también pasaba, además creo que... Lehen ere, gertatu bezala, eta gainera uste dut bat datorrela, baina, bueno, amaina 10 puntu gutxiago. Non dago hemen iluntasuna, aurkezten den honetan? Argi dago zenbakia garbia dela, argi dago kantitate zehatza eta egiten duzuela, baina, klaro, hemen problema irizpide politikoekin egiten dugu lan, eta azkenean orokortasun baten barruan erabaki behar ditugu gauzak, eta honi baiezkoa ematen diogo, eta beste gauza bati ezezkoa, eta gauza hauek erabaki dira momentu baten, erabaki oso puntuala da, eta proposamen oso puntuala da, baina suposatzen dugu guztiok plan orokor baten barruan. Plan orokor hori existitzen ez bada, kezkatu egiten gara. Plan orokor hori existitzen bada, eskatuko genuke horretaz informazioa lehenengo eta apur bat eztabaida gero. Eta horren barruan gero erabakiko genuke, begira, zehatza den proposamen honek badauka zentzu handia, edo zehatza den proposamen honi aldaketa bat proposatu nahi diogu, edo puntu hau baino beste bat nahi izango genuke. Baina horregatik esaten dut itxuan, baina itxuan gaude erabakitzen besteok. Eta nik uste dut proposatzen duena ikuspuntu oso ezberdina da. Proposatzen duenak oso argi dauka zer proposatzen duen. Eta besteok argi ez daukagunok esaten dugu, zer egingo dugu honekin. Baina dinamika da traketza
eta onartezina dena dinamika honetatik atera beharko ginatiken onbaiten. Eta bide bat topatu behar dugu hemendik ateratzeko. Eskerrik asko. Bai, Ignacio Iriarte. Orain hobeto esan duzu, itxuan, baina ez da ikusi behar duzun gauza iluntasunean dagoelako, baizik eta zuk behar den argitasunaz duzulako erabiltzen. Espediente osoa badaukazue, ikusteko nahi duzunean. Ez dakit nori eskatu diozun, baina zuk egunero ez bada, astero bintzat, kontu hartzaile orokorrari eta espediente hau berak eramaten du, informatikak eramaten du, baina berak azalpen guztiak iman ditzake honetaz, eta egunero ez bada, astero, gaur bertan adibidez, uste dut, berarik initzen duzu, galdetu, eta espediente garbia daukazu, komunikazio zehatza daukazu, irekia. Hor, beti eskaini dizuegu. Beti. Beraz, insistitzen dut. Iuntasunean ez, egia dela, itxuan bai, baina berriro erapeketu esango dut. Gauzak ikusteko argitasunare jarri behar da mai gainean. Eta zuek soberan daukazue, erabili, hartu espedientea, nahi duzunean espedienteak hartzen dituzue, aztertzen dituzue luze. Osa, badakizue zelan eskatu, badakizue zelan hartu, badakizue zelan irakurri, badakizue zelan aztertu, badakizue nori galdetu, eta badakizue noiz eta non galdetu. Eta beti erantzuten da, hemen ere gauza bera, ez baduzue garbi ikusten, nahi ez duzuelako da. Ez da beste gauzarik, oza, ez dago beste arrazoirik. Hau baino, hau garbi daukazue espediente osoan, 2 arlo daude sartuta, 3 esango nituzke, eta gainera, arlo baten arduraduna beti dago prest guztiak, baina hori konkretuki egunero ez bada astero hitz egiten duzu berarekin. Eta ogasun komisio horretan ere prest egoten gara beti azalpen guztiak emateko, eta kasu honetan ere ogasun komisiotik ere pasatu egin da, espediente osoa zeui esker zeuen, eta baduzu eskatu, zeuen gauza izango da, baina intasuna inolarez. Mi asko. Enrique Olaso, zure dit. Bere momentuan, talde honek eskatu zuenean, honen gaineko plan orokor bat, arrazoi batez eskatu zuen, eta gero ez hitzaigun erantzunik emon. Momentu honetan, zer egiten dugu, bakarrik esaten dugu, guk suposatzen dugu eta plan hori existitzen dela. Gauzak ezin dira egin planifikatu garik. Hau da, orain proposatzen da gauza zehatz bat. Baina orokorrean esan nahi duguna da, era honetan oso zaila egiten jakula parte hartzea era positibo baten. Eta nahi izango genuke, hobekuntza, zintzo eta sakona izatea puntu honetan. Eta da lan egiteko erak, guk uste dugu plan hori existitzen dela, non baiten egon behar dela. Eskatu dugu, ez da aurkeztu behar den lekuan, baina ziur badagoela. Eta zer egiten da honekin? Eztabaida azkenean eroaten da leku oso puntualetara, edo arlo puntualetara. Eta izkutatu egiten dira benetazko eztabaida. Bueno, pena. Bozketara batzen gara, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra, Ciudadanos ez dut ikusi, bai, ez. Abstentzioak, Ciudadanos eta guk etxot kontra, EH Bildu, beraz, honetxita geratzen da proposamena, eta horrengora pasten gara, 89. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, musika eskolaren inbertzioak. Batzarroaren proposamen hau da. Honestea gehigarrizko kreditua, emateko espedientea 2017-2018 42.945 eurokoa. Eta musika eskolara zuzenduta. Nerea Ijarrubia. Bai, arratzaldeon barriro be,
aprobetsatuko dut interbentzio hitzartzea hau berriro ere erregistratzeko gure posizionamendua eta azaltzeko bozkatzera edo bozkatu ditugun puntuak eta hau ere bai badea egunerokotasunari erantzuteko finantzazio neurriak. Eta arestian ere izan dugun bezala, eta uste dugunez udal gobernuak ez duela egin etzerako lanik, edo behintzat, izan dezakegu etzerako lanak egin dituela, baina horren truke edo etzerako lan horien ondorioz getzoko herritar batzuen kalteak ere eragin dituztela. Beraz, ez dugunez aintzat hartzen argi gera dadila, naiz eta uler dezakegun egunerokotasunari erantzuteko finantzazio neurriak direla eta beharrezkotasun bat badaukatela, ez dugu konpartitzen hartutako bidea, ez da modua ere ez. Beraz, hortik gure eseskoak. Bosketara bartzen gara, bera. Susan Andoio. Mila esker. Bueno, llevamos toda la tarde en muchos... Arratsalde osoa daramagu iluntasunaz, gordelekuetaz hitz egiten, eta kasu honetan gu adibidez, harrituta gaude, inbertsio honen kasuan, iruditze zaigu, harrigarria ez dela musika eskolako batzorde errektoretik. Oso funtzionamendu ohikoa da gobernu talde honen kasuan. Musika eskolaren azken batzarraren egun batzuk ondoren, Getxoberrin zegoen hor albiste bat musika eskolarekin lotua, tasa igoera bat, eta bar. Eta nik uste dut hori behar bada, hori batzarrean hitz egiteko gai bat izan daitekeela. Gobernu talde honek informazioa kudeatzeko daukan modua iruditzen zaigu ez dela bat ere demokratikoa, horregatik abstentziora joko dugu gure kasuan. Koldo Iturbe? Eta hemen azaltzen diren inbertsioak musika eskolari dagozkio eta batzorde eragilerik espada ospatu, espada egin, bai ogasuneko informazio batzordea. Eta bertan galdetzeko aukera eta askatasun osoa izan duzue. Askatasun osoa informazio izan duzu aurretik, epearen barruan, eta bertan galdetzeko aukera izan duzue. Musika eskola daukan derrigortasuna da urtean zehar 6 batzorde eragile egiteko, eta urten, hilabete honetan, ez da tokatu. Baina aukera hori izan duzue, niri galdetzeko baita ere, nireteak zabali daude beti galderak egiteko, dakizue gainera horrela dala. Eta ondo dakizue gero. Baina batzorde informatiboan ere, galdetu zenuten gai hau, ez dakiz iluntasun dagoen hemen. Susana Andoio. Sin más, el tema que comento del Getxoberri... Bueno, Getxoberriren kontu hori, batzorde errotorearen bileraren egun batzun ondoren gertatu zen, ez da hainbeste kostatzen, da taldeen arteko konfiantza kontua, ze proposamen hori, ondo azaldu ezkero, behar bada guztiok aldeko bozka emango genuen. Baina beste hainbat proposamenekin batera, eramaten balin bada, informazio batzordera, berriz ere gordeketan ibiltza bezala da. Eskerrik asko. Bueno, yo porque quien nos escuche, que sepa lo que estamos hablando exactamente. Bueno, entzuten dagoenak jakin dezala zertaz ari garen hitz egiten. Ze puntu zehatz honi buruz gainera aipamen zehatz bat egin genuela gogoan dut, baina jendeak jakin dezan, Badago proposamen bat, eskaera bat, iaztik datorrena, musika eskolatik, musiko eskolaren zuzendaritzarik datorrena. Eta eztabaida dezagun puntu honi buruz. Instrumentuei dagozkien hainbat kontu daude eta banaka zehazten ditu musika tresna ugari. Eta altueran graduatu daitezken aulkiak. Kontu guzti, hoiek guztiak erosi behar dira. Eta hori da erosi behar dena, eta hori dagoeneko azaldu zen. Profesionalek, eurek, musika eskolako profesionalek eskatzen dute. Eta ogasuneko batzorde informatiboan aipatu zen zehazki. Jendeak uler dezan
zer ekartzen den ona 52.000 euro da musika tresnak erosteko, berriak edo lehengoak berritzeko eta izan ere musika oso beharrezkoa da guztientzat. Eta hori da puntu honetan dagoena eta ez dago besterik esateko. Bosketara pasatzen gera, beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra, Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo kontra, EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da proposamena. Hurrengora pasatzen gara, 100. puntuan, gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, eraikinen kudeaketa programako inbertsioak. Batzordaren proposamena da honestea, gehigarrizko kreditu emateko espedientea, 2017ko 33. 950.000 euro erakinen kudeaketara zuzenduta. Oier Iturralde, zure daitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, zema bider ikusi izan ditugu, aurreko urteetan zehar, Alderdi Popularreko kideak, getxoko, Erromoko kulturetxe horren kontrako manifestazioetan, aurrekontuetan ere guri leporatu izan ziguten, ez genuela ezer egin aurrekontuetan nagusien etxea, ara mugi ez edin, lanik ez genuela egin, leporatzen ziguten baita ere hainbat gauza horren arira, eta ara non, oraingoan, 950.000 euroko aurrekontuarekin, Erromoko kulturetxearen inguruko berrikuntza baten aldeko jarrerarekin datoz zigun. Ez gaitu harritzen Euskal Alderdi Jeltzalearen proposamen honek, beraien politikarekin bat atorrelako, baina uste dugu Getxoko Alderdi Popularrak azaldu beharko liokeela, bai beraien bozkatzaileei, bai beste erromotar eta getxoztar guztiei, nola da imposible halako proposamen batekin etortzea. Eskerrik asko. Esker, Ignacio Uriarte. Arratsaldeon berriro, alkateauna, eskerrik asko, esker. Por aclarar, la propuesta... Argitze aldera, kreditu gehigarri hau onartzeko proposamena da kulturetxearen ingurunea hobetzera bideratzen den proiektu bat, baina zehazki ez du zer ikusirik kulturetxearekin. Ze bigarren fase batean, Ekajarros kaleak, eta, bueno, erratzen manaiz, zuzendu mesadez, Ezekiel Agirrek, Resaltxo eta Ibaiondorekiko iskina. Hau da, Erromon kaleak egokitzen dira, eta horretara bideratzen dira 950.000 euro kaleak egokitzeko. Eta gainera azalduta dago. Eta bestela, Josebak bere txandan azaldu dezala. Caja de Ahorros, Ezekiel eta beste kale batzuk egokitzeko helburuz. Zertarako, trafikoa, mantsoago izan dadin, eta zonalde horretako hirigintza lan guztiak koordinatzeko. Gero hemen bestelako hitz batzuk erabiltzen dira, ez ditut errepikatuko, baina iluntasuna, nazkagarri, gezur, horrelako hitzak erabiltzen dira, baina oso sinplea da. Hainbat kale, kulturetxearen inguruan dauden, hainbat kale egokitzera bideratzen da aurrekontuaren atal hori. Eta kontra bazaudete, egon zaitezkete, baina ez izazue gaiak nahasi. Hori, demagogia denik ez dut esango, baina gauza pixkat arrarotxo egitea bintzat bada. Ze hau benetan arraroa da, ze horrelari da pasatzen arratsalde osoa, eta banaka gauzak argitzen ari naiz, baina azalduta dago, paperean jarrita daude gauza hauek guztiak, lehen ere atera dira kontu hauek, ez ditu inork asmatu. Oso, aurre ikusteko modukoak dira. Saiatuko naiz parte handirik ez hartzen gehiago, baina tira. Edol Andrade. Eskerrik asko alkate jauna. Berriz ere esango dut, batzuek ez dute ikusten zein den aurrekontu bat eta kreditu gehigarriak onartzearen arteko aldea. Zuek onartu zenuten aurrekontu bat. Manifak egiten zenituzten nagusien etxeko erabiltzaileekin, lekuz
aldatzearen aurka agertzen, eta aurrekontu horretan onartzen zen aurrekontua nagusien etxeko erabiltzaileak beste leku batera eramateko. Hori aurrekontuan zegoen, agian ez zenuten irakurri, baina hori bertan zegoen, aurrekontuan manifestazioetan zeundeten bitartean. Nik askotan esan dut, ez aidela gustatzen plazan egingo dutena, sabuak kentzearen aurka agertu gara, baina ez da kultur plazaren proiektua, baizik eta inguruko kaleen proiektua da. Eta ona ekarri genuen inguruko kaleak birgaitzea nahi genuelako. Ez genuen bakarrik plaza birgaitzea nahi, baizik eta kale guztiei buruz are ginen. Osoko bilkurara ekartzen bada, alderdi honek eskatu zuena, honetxiko dugu. Horrek ez du esan nahi buelta eman diogunik. Lauretan esan dugu ez dugula aurrekontua onartu EAJ-rekin eta PSE-rekin, ez gaudelako ados nagusien etxeko erabiltzaileekin egiten ari direnarekin. Eta hori gustatzen ez zaigunez, puntu hori kendu beharko zen aurrekontutik. Baina guk badakizkigu zeintzuk diren gure lerro gorriak, eta horregatik ez ditugu itundu aurrekontua, baina hauek hemen eztabaidatzen dena da kale batzuk egokitzearena, baina gu manifestazioetara bagoaz gero ez dugu aurrekontua onartzen. Horregatik okertu zinete, baina ez da gure arazoa. Ez saiatu orain guri errua botatzen. Izan ere, kulturetxearen inguruko kaleak dira eta hori batzordean azaldu zen. Beraz, argiago ura. Kike Prada. Eskerrik asko. Inazio ez dakit, gehiago hitz egingo duzu, baina agian alusioengatik hitz egingo duzu orain. Errespetu handiarekin, Inazio. Gaiak nahasteko gaitasun handia daukazu. Nola ez daukala zerikusirik? Edabideetan agertu zen, gobernu taldeko kide batzuek esan zuten edabideetan, plazaren proiektua eraikinarekin integratuko zela eta baita ingurunearekin bat etortzeko. Asko dauka zer ikusteko €1,000,000 bat etortzeko eraikina plazarekin eta bat egiteko, baina horrek ez dauka zentzurik. Inork ez du eskatu, inork ez du hori nahi, ez dago prozesu parte hartzailerik hori erabakitzeko, eta kontuz, gogoraraziko dut gauzatxo bat. Imanol alkateak gogorarazi zigun, asebetetxe maila txikia zutenetik sortu zela. Guk ez diogu ezetxe esan antzokiari edo kulturari, baina horrela ez, hori auzoan oso argi dago. Eta orain nahi dugu plaza bat etortzea eraikinarekin eta aldi berean ez dakizarrekin bat etortzeko, baina hori ezinezkoa da. Eta horregatik hain zuzen ere bozkatuko dugu ezetz. Proiektu estrategiko hau ez da gurea, ez da erromokoa ere gobernu taldearena da, gehien bozkatu den proposamena da, baina ez da gehienek nahi dutena. Edo behintzat, gehienak ez daude ados horrekin. Romorentzako dirua, bai, baina kultur etxearentzat, ez nagusien etxearentzat. Baina auzokoek adierazi dute argi eta garbi nagusien etxea mantentzearen alde zeudela. Orain asmoa da, integratu ezin dena, integratzea. Nola ez daukala zerikusirik? Noski daukala zerikusia, nola ez? Eta esan dakoa, ez da estrategikoa, ez guretzat, ez Romoko auzoarentzat. Mega eraikinen proiektu baten barruan gaude. 100 pertsona mugituko dira Romora, nik zer egingo dut? Algortara joango naiz, nola joango naiz? Ez, proiektu hauek zentralizatzeko joera daukate, baina gure ideia da auzoetan zentro desberdinak egotea. Agian ez hain handia, baina zentro txikiak denek izateko zerbitzu guztiak. Logikoa da gobernu taldeak proiektu horren alde egitea, eta gai da orain inguruko kaleetan aldaketak egitea inguruarekin bat etortzeko. Erromoko auzoak ez du hori eskatu, ez da prozesu parte hartzailerik egin aurretik eta ez dakigu geroago egingo den. Jendeak bere iritzia erakutsi du, alderdi politikoek gure iritzia erakutsi dugu, baina argi dago Romoko auzoak ez duela hau nahi. Kultur bai, baina ez horrela. Eta noski
Nola ez bozkatuko dugu. Sebarregi. Hasteko gogorarazi nahi dut, lehen ez dudala esan, Algortako parkina gure hauteskunde planean dagoela 16. orrialdean baita legegintzaldi programan. Uste dut 6. estrategian dagoela hain zuzen ere. Besterik ez. Aipamen bat bakarri zen. Proiektu hau aukeratu da eta osoko bilkurako alderdien ordezkariek aukeratu dute. Ezker Batuak aukeratu zuen ordezkari bat. Eta uste dut Ezker Batua guk Getxon dagoela orain. Hori horrela da. Ezin dugu hori ukatu. Herrialde honetan Azerokortenek diru handia eman digu eta simbolo bat izaten jarraitzen du, Bizkaiko simbolo bat da, nahi eta nahi ez. Gaitik urruntzen ari naiz, baina kontua da, proiektu hau, hiri antolamendurako plan orokorrean ezarritako eraikigarritasunarekin bat etorriz egin zela. Ez da mega eraikin bat. Jendeak ikusiko ditu titularrak eta pentsatuko du. Hau da, beharrezko ekipamendua da auzoarentzat. Izan ere, auzoko erakundeek eta elkarteek eskatu dute prozesu parte hartzaile baten ostean. 18 hilabeteko prozesu parte hartzaile bat eginda lehen beste izen bat zutenak eta hori izan da emaitza. Urratsak eman behar dira, baina argi dago proposamen eta proiektu hori bozkatu zela. Eta ordezkari guztiek, alderdi politikoen ordezkari guztiek bozkatu zuten horren diseinua. Eta osoko bilkuran eztabaidatu zen, orain ingurune hori ekipamendura egokitu behar da. Eta espazioa behar dugu Romon oinezkoentzat eta hori auzokideen demanda bat da. Eta ostalariek ere eta saltokietako arduradunek ere eskatu dute hori. Joaten bazara, ikus dezakegu hori argi dagoela. Eta oso pozik daudela ikusiko duzu aurrezki kutxa oinezkoentzat. Parkeak eraldatu dira. Eta bai kaleak eta bai parkea jendez beteta daude. Eta hori da Romo aldatzea. Bestela hori egiten ez badugu da toten bat hartzea eta hori inguratzea. Eta horrek ez dauka zerikusirik Inaziok esan duen bezala. Egiten ari gara, oinezkoentzako espazioa lortzeko eta horrela trafikoaren eragina murrizteko Ezekiel Agirre kalean. Eta horrela plazaren espazioa birgaitu dugu. Eta hori da osoko bilkurara ekarri duguna. Prada. Eskerrik asko. Bi esaldirekin geratuko naiz. Kulturetxea bai, baina horrela ez. Uste dut oso argi dagoela. Eta Joseba, esan duzu, ingurua ekipamendura egokitzea. Hau da, auzoa ekipamendura egokituko dugu eta ez dauka zentzu handiagorik ekipamendua ingurura edo auzora egokitzea, harrituta geratzen naiz guztiz. Ez dugu espresatuko, ez da gutxietziko, Romon eta beste leku batzuetan egiten dena. Denok egiten ditugu gauzak oso ondo batzuetan eta oso gaizki ere bai. Baina inguruarena horrela da. Eta hori da dagoena kultur bai, baina horrela ez. Eta orain auzo osoa aldatuko dugu ekipamendua integratzeko. Eraikin erraldoi hori integratzeko. Eta orain Getxoko 180 ara joango da. Ekipamendu kulturalaz gozatzeko. Ara joan beharko naiz, metros, bizikletas, ota ordaindu beharko dut, eta bar. Romo hobetzeaz ari bagara, plaza terminala, Santa Eugenia. Egoera txarrenetan dagoen gunea da. Hirigintza garapena, korrela esarri zuelako bere garaian, eta ahaztuta jarraitzen du. Ahaztuta dagoen Getxo, plaza aurkizu. Lerro estrategikoak auzo oso bat eraikin batera egokitzea. Falta zitzaiguna. Proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos kontra, guk Getxo eta EH Bilduk, bez honetzita geratzen da proposamena, hurrengora pasten gara, 101. puntuan,
gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena, hirigintza eta arkitektura programako inbertsioak. Batzordearen proposamena, hau da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2017-24 guztira 58.670 euro. Hirigintza eta arkitekturara zuzenduta. Kike Prada. Eskerrik asko. Laburitz egiten saiatuko gara. Oso harrituta eta gaude gai honekin eta zalantza asko ditugu. Zuzendu oker gaude, baina uste dut pagari azterlanaz ari garela. 2016ko irailean mozio bat aurkeztu genuen, sozialistek aurkeztutakoaren antzekoa, duela urte batzuk, eta aitortu behar da, adostasun handia lortu zela, orduan gehiengoak babestu zuen, mozio horrekin ados egon ziren talde guztiak, gobernu taldea ere bai, 2016ko irailean berriz aurkeztu genuen eta valorazioekin 18.000 euro gastatuko ziren azterlanean, orain 30.000 euro gehiago gastatuko dira, oso garestia dago bizitza. Gero hau, batzordean esan ziguten, abian zegoela, baina zer gertatu da? Zer gertatu da? Alde bozkatuko dugu, noski azterlana egitea nahi dugulako, baina zer gertatzen ari da azterlan honekin, duela urte batzuk proposatu zen, joan den urtean, baietz, ezetz. Eta orain berriz kontu berarekin, hau da, ez da ezer egin oraindik? Gezurren bat esan da, abian zegoela esan denean ez dut hori pentsatu nahi. Eskerrik asko, argitzeko eskatzen dugu, besterik ez. Ignacio Uriarte. Bueno, sí, además quedó en la comisión informativa... Informazio batzordean argitzeke geratu zen, beraz, guztiz bidezkoa da argitzeko eskatzea, lehenengo fasea egin zen, kreditu gehigarria esartzeko, orain garatzen ari da, eta orain finantziazio gehiago eskatzen da, ari proiektuarekin jarraitzeko portu zaharrean. Ez dakit argitzen den, lehen ari zen, eta orain bigarren urratsa da. Hau da, jarraipen bat da. Ados, mi esker. Beste norbaitek, beraz busketara, bai, barkatu, Ibon Rodríguez. Bai, egunon, edo arratsaldeon ja ez dakin non nagoen egia esateko. Gabon. Bueno, kasu honetan azten dituko gara. Azken finean, urtea pasa ditugu portuzarrak bereziki portuzarrean bizi diren getxostarrek arreta gehiago beharko zutela esaten, eta birgaitzeko eremua bihurtu behar genuela esaten, eta orduan horren finantziazio pleno honetara ekartzea ez da hotzarto. Baina azten dituko gara, azken finean, arrazoia badakizue, portuzarrari baietza ematen diogu, baina ezetza ematen dizuegu zehoi. Eta gure abstentzio ez da paper zuri bat, baina paper zuriak edo merkeak edo lortzeko, ez dakit ni merkeak hori begiratu beharko litzateke, atzekoa dauzkazue. Abstentzioen arrazoiak jakina dira. Negoziaketarako daukazuen jarrera, eskasa. Eta horregaitik, abstenitzen gara honetan. Presa zaudetela esaten duzue, negoziatzerako presa zaudetela, hau da, zeuen negoziatzerako jarrera, heltzen zarete mai batera eta esaten duzue, hau onartu inbar da, hau da gure proposamena, abertzen da zuen negoziatzerako jarrera. Hori ez da negoziatzea. Eta pleno honetara etorri aurretik, nik entzun nuen esaldi bat, eta esaldiak zehatz mehatz izaten zuen, guk plenora eroango ditugu, eta bakoitzak egin dezala nahi duena. Claro, esaldi hori negoziatzeko jarrera saia islatzen du, ez du ematen negoziatzeko jarrera ondiri dagoenik. Claro, gero ulertzen duzu zein da esaldiaren zergaitia. Agian esaldiaren zergaitia dago, agian oraindik erantzun gabe dagoen galdera horretan. Eta ez dakit merezi duen berriro gogora ekarri, baina ekarriko dut. Aber, nola lortu duzuen Alderdi Popularraren babesa, eta babesa horren truke, agindu diozuen Alderdi Popularrari 2017 urtean presoen zenideek ez dituztela diru laguntzak kobratuko. Eta hori ez du nik esaten, Hori esaten du Alderdi Popularrak, bere Twitterrean.
Zehazki, gracias a nuestro acuerdo con el PNV, los presos no recibirán dinero de Getxoko udala y se llevan... Presoen senideek ez dute diru laguntzarik jasoko, PP ofiziala. Zuek ez duzu erantzuten, orduan nik ez dakit, lotza zareten, beldur zareten, edo agian Alderdi Popularra, igual, egon barko litzateke kezkatuta, ez baduzu erantzuten, agian, igual, egin dizue iruzurra, eta ez da ora, eta beraiek uste dute akordia dagoela, baina ez dakit, gustatuko litzai guke jakitea zelan dagoen gauza. Baina gainera akordioak, beraien akordioak eta gure akordioen artean badago desberdintasun nabari bat, oso nabaria. Gure akordioa, hasieratik dago webean eskegita. Eta beste talde batzuek, tartean Alderdi Popularrak edo gu taldek, begiratu ahal izan badute akordioa eta esan izan badute noiz bete diren epeak eta noiz ez diren bete, da akordio hori publikoa indalako. Publikoa. Jakin egenuke, aber zegoen akordioa publikoa den, ala ez. Eta publikoa baden, orduan igual publikoa ikusiko genuke galdera horrek behar duen erantzuna. Oraindik erantzun gabe dagoela. Eta galdera bat erantzuteko gai ez dana, orduan horrek bai jakin barko luke zergaitik ez da gai galdera hori erantzuteko. Lotsagatik, gezurra ez duelako esan nahi, edo agian aurretik esandako gezurrak ez dituela agerian utzi nahi. Eskerrik asko. Zuri, bosketara batzen zekera, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak guk Getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da proposamena eta hurrengora pasten gara. 102. puntuan, gehigarrizko kreditoa ematea onesteko proposamena, zahartze aktiboari dakizkion jarduerak egitaratzea partaidetzarako aurrekontua. 2017/2026, barkatu. Baina irakurri behar du lehenengo idazkaria. Batzordearen proposamen hau da, onesteak igarrizko kredito emateko espedientea, 2017ko 28.2, 930.000 eurokoa. Hau da, bide publikoak, bide zuzenduta. Inork ez baldin baitz eskatzen, bosketara, bai, parkatu, Santi. Bueno, buenas tardes a todos nuevamente. Arratsaldeon guztioi, proposamen hau ezin dugu bertan behera utzi. Izan ere, gure guraso eta aitona amonen ongizate fisikoa babesten du. Eta horregatik alde bozkatuko dugu. Izan ere, lagunkoia programaren barruan sartzen da. Ezin dugu ahaztu, hirugarren adineko biztanle asko daudela udalerrian eta horregatik haiei zuzendutako politikak sortu behar ditugu. Izan ere, 133 dira udalerrian 60 urte baino gehiagoko pertsonak. Izan ere, joan den hilabetean proposamen bat egin genuen haientzat. Eta ez dugu arazorik esateko, gobernu taldearen aldetik oso ideia ona dela adineko zuzendutako politikak egitea eta gure babesa izango duela horrelako politikak sustatzerakoan. Hala ere, ezin ditugu ahaztu zenbait elkartea jane bezala. Izan ere, elkarteak babesa behar du gure auzokideentzat prestatzen dituzten jarduerak egiten jarraitzeko. Izan ere, egoitza inauguratu berri dute eta uste dugu nahiko txikia dela ezin dituztelako egin nahi beste jarduera eta parrokia zaharreko instalazioak erabili behar dituzte horretarako. Horregatik, oraindik lan asko dago egiteko, baina gure babesa izango duzue eta gure laguntza ere bai beharrezkoa den guztirako. Bai, zahartze aktiboa sari gara eta esan nahiko genuke baietz, baina gure adineko pertsonekin. Jakin nahiko genuke zer gertatuko den, Romoko nagusiek erabakitzen badute, nagusien etxean geratu nahi direla aktiboki zahartzeko. Izan ere, eskubidea daukate esateko haientzat hori den aukerarik onena edo ez. Kultur etxera joatearen alde edo aurka ager daitezke. Haiek erabaki dezakete nola zahartu nahi duten. Uste dugu zahartze aktiboko neurri horiek oso garrantzitsuak direla, baina adineko pertsonak hartu behar dira kontuan. Santiago esan duen bezala,
Ajaneren lokala inauguratu berri da, baina presidenteak eskertu zuen arreta, baina lokala oso txikia zela, eta eskaera bat egingo zutela, espazio gehiago eskatzeko. Izan ere, San Martin de Atuz erabiltzen jarraitzen dute, eman zaien lokala txikia delako. Beraz, horren inguruko hausnarketa bat egin behar dugu, hau da, sartze aktiboa, Getxon benetan aktiboa den, eta benetan adineko pertsona kontuan hartzen ditugun. Agian, esan dudan bezala, Romon, gobernu taldeak proposatzen duenaren bestelako gauza bat proposatuko dute, eta jakinaiko genuke, kasu horretan, zer egingo litzatekeen. Ibon Rodríguez? Bai, onartu behar dizuegu sorte handia dokazuela benetan. Eta harrigarria da. Osea, Getxo Lagunkai bezalako programa batean sartzen zara, eta ara, kasualitatea. Tortzen dira Getxoko herritarrak, eta erabakitzen dute 1.000 euro bideratu nahi dituztela zahartze aktiboko ekintzetara, Getxo Lagunkoi programa. Zein ekintza pentsa dezake batek? Zer egingo duzue pentsa dezake beste batek, baina hori ez da garrantzitsua, azken finean, zuek nahi duzuen egin duzue, izena hemen duzue, dirua jarri, eta ondoren, hor konpon Mari Anton. Bitxi iruditzen zaigu aurrekontuen prozesu parte hartzaile batean, herritarrek zahartze aktiboarentzako ekintzak proposatzea. Horrela, orokorrean. Ez dakit, iruditzen zaigu, antza ez zuten parkea eskatu Santanan, esate baterako, edota kalean gimnasia itxeko aparailu batzuk, edota sustapen ekonomikoa hainbat proiektuetan beraien eskarmentua erabiltzeko proiektuak, edo etxe bizitza eredu berriak, edo beste hainbat eta hainbat aukera. Ez, eskatu zuten, herritarrak etorri eta zaharkitze aktiborako ekintzak proposatzen zituzten. Kasualitatez, une horretan, gobernu taldea Getxo Lagunkoi proiektuan sartuta zegoen, aurkeztu berri zeukan, baina hori kasualitate hutsa da. Ezin dugu pentsa, gobernu taldeak bere onerako erabilituela prozesu parte hartzaileak edo gurekin adostutakoa. Eta gerian geratzen dana berriro da hori. Aurrekontuen prozesu parte hartzailea horren egin duzuen erabilera ankerra eta interesatua. Ulertu ezazue ondo, segero etorriko zarete bueltan, zuek ez duzue ez, gu Getxo Lagunkoi programa, ontzat ematen dugu, ekarri programa hori indartzeko, zertan datza Getxo Lagunkoi programa hori, egin duzue aurkezpen publikoa, baina hortaz aparte ez dakikuia lantaldeak martxan jarri diren, lantalde horiek zelan dauden, gauza guztiek, ze etorkizuneko garapena izango duen, zeintzu dira horietan landuko diren neurriak, zaharkitze aktibo horretarako guzti hori ez da pasatu komisiotik. Baina, 1.000 euro behar diraia, ustezko, zerbait itxeko edo agian titular polita lortzeko. Beraz, negoziazioan azten garenean izan gaitezen apur bat serio. Eta lehen, Josebak eman dit zein da desberdintasuna. Esan dugunean partaidetza eredu desberdina dauzkagula, zeharo desberdinak, egia da, Josebak izenari ez dio garrantzia eman, esan zuen, antes llama a socializar, ahora participar. Egian ez da gauza berdina. Parte hartzean, besteari entzuten zaio eta erabakitzeko ahalmena ematen zaio besteari eta mugabarik. Eta hori da egin ez duzuena. Eskerrik asko. Inés Uriarte. Eskerrik asko, alkate dena. Bueno, la seriedad... negoziatzeko prozesu baten seriotasuna, norbaitek herritarrak eta alderdi bat eta ideologia bat ordezten dituena, nik uste dut zuek ere serio jartuten duzuela, eta zuek zalantzak badituzue, nik uste dut baietz, nire kasuan ez daukat zalantzarik ez. Nik uste dut serio hartzen ditugula kontuak, eta herritarrek hori badakite, alderdi politiko guztiok hartzen ditugula serioki negoziazio politikoak, eta nik horrela bizitzen dut, bakoitzak bere erara bizitzen dut, baina nik hori ez dut zalantzan jarriko. Eta bai, badago prozesu parte hartzaile bat. Eta aurkeztu da,
Eta informazio hori hartu duzue, aurkeztu zen, beste erakunde batzuekin elkarlanean, beste elkarte batzuekin, getxo lagunkoi programa. Prozesu parte hartzailean jendeak ez du lagunkoi programa bozkatzen, baina bai zahartze aktiboarekin lotutako jarduerak, eta hori zehaztuta dago. Eta ikusten da nola taldekatzen diren, eta hori ikusten da lehenengo fasean eta bigarren fasean. Memoria sari nahi, baina uste dut boska gehien izan zuen bigarren proiektua izan zela 1.000 euro, eta partida hori berria da. Eta horrela ditzen da, zahartze aktiboa. Eta berria da, prozesu parte hartzailean atera delako, ez zen aurretik existitzen lehenengo fasean, hori boskatu zen, bakoitzak izen batekin, pertsona bakoitzak iradokizunak modu desberdinean egin ditu, baina zahartze aktiboaren barruan sartu dira. Lehenengo fase horren ostean esarri da zahartze aktiboaren kontu hori, kudeatzen duen teknikariak eta arloak sortu dute partida hori. Hori geroago eginda. Izan ere, errespetatzen dugu prozesu parte hartzailearen erantzuna, emaitza. Eta hori udal kontuetan sartu dugu, hori egiteko proposatu dugu aurreikusitako jarduketak osatzeko eta horiek hobetzeko. Eta bai, programa hori da esparru globala, eta horretan sartuko dira eta horretan zehaztuko dira. Kontu ez ari gara, gai zehatzez ari gara orain, eta horregatik zehatzak izan behar dugu. Eta hau da zehazteko modua. Kontsulta bat egiten zaie herritarrei ideiak aurkezten dituzte, zahartze aktiboaren esparruan sartzen dira, eta gero bigarren fase bat egiten da. Lehenesten da, ateratzen da, eta ateratzen denez aurrekontu partida bat egiteko proposatzen da. Osoko bilkurara ekartzen da, finantzatzen da, gizarte zerbitzuen arlora doa, jarduten da, egikaritzen da, eta herritarrek hobetu den zerbitzu bat ikusten du, batez ere 60 urte baino gehiagoko pertsonek. Oso simplea da, eta oso simplea da ikustea nola kudeatzen den eta nola jarduten den. Zerbait gehiago ikusi nahi duenak, ikus ditzala. Bosketara pasatzen gara, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos kontutan harturik Alderdi Popularraren baltaldean falta bat dagola, iaski jauna. Abstentzioak guk getxo kontra EH Bildu, beraz honetzitzat geratzen da proposamena, eta hurrengora pasatzen gara 103 garren puntuan gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena Manuel Gaintza parkeko lurpeko aparkaleku bateko eraikuntzeko. Batzorden proposamena da, honestea urrengo kreditu emateko espedientea. Guztira, diraz, 5.000 euro bide publikoetarako zuzendutakoak. Ignacio Uriarte. Arratsaldeon guztioi berriro. Mila esker alkate jauna. Bueno, en este punto, que es el... Puntu honetan, 103 garrenean, denok aurki dezagun, despistatu gabe, inork ez esan ez duela ikusten. 103 garrena da, denak ondo kokatuta gaude, ezta? Beno, orduan kontu hori konponduta, aurreratu nahi. Beraz, proposatzen da parkin bat finantzatzea, lurpekoa eta errotaziozkoa. Manuel Gaintza parkearen azpian, algortatik sartuta, ia 300 plaza. Hori proposatzen da, kokatu gaitezen ondo. Eta hemen proposatzen dena da, lehenengo 500.000 euroak, aurtengo urteari dagozkionak, ze guztira finantzazio asko saltuagoa da, gero gainera beste puntu bat etorriko da, 105 garrena, lehenago 104 garrena egongo da, baina hor, 105 garren puntu horretan, kompromiso kredito bat planteatzen da, non habilitatuko dan 2.700.000ko kopuru horretara iristeko 2020 bitartean.
Eta horrekin, egikaritze lan horien jarraitutasuna bermatzen da, egikaritze horretan inolako etenik ez dadin egon. Bere garaian azaldu genuen, baina berriz azalduko dut, ze gauzaiek azaltzen dira informazio batzordean, baina herritarrak entzule ditugu eta argi izan ditzan. 2019-2020an 2.700.000 euro banatzeko eta zertarako egun Manuel Gaintzao parkea dagoen lekuaren azpian jarriko den lurpeko parke hori errotaziozkoa ordaintzeko. Eduardo Andrade. Gracias, señora. Mi esker, alkate jauna. Bai, Inaxok aipatzen duen parkea da eta trafikoaren eta zirkulazioaren hobekuntza bat lortzeko akordio baten ondorio denez, eta Alderdi Popularra sinetsita dagoenez Algortan eta Gaintza parke horretan beharrezkoa dela lan hori, biztanleek inguru horretakoek hala ikusten baitute, laguntzen dugu, obrak hasteko adinak diru jartzea aurten eta hurrengo urteetan beste kopuru batzuk. Eta noski Alderdi Popularrak horiek lagunduko ditu, horiek apoiatuko ditu, eta eskatzen du gainera lehenbaien hasteko. No, brevemente decir que como vamos a ir junto con el... Bai, labur, hurrengo puntuekin lotuko dugunez, bai, 105 eta 106 puntuekin lotuko dugu Algortako hobekuntzak 3 puntu horietan lantzen baitira. Jarrubian. Arrastion barriro be. Bueno, askotan gertatu izan da, ez? Diruarekin dana estaltzen dela. Hanka sartzen dugu eta dirua baldin badekogu, dana konpondu hori da. Askotan ere ez dugu ez da akatza onartzen, eta askotan ere ezer gertatu ez balitz bezala aurrera joaten gara. Eta hori da askotan, Getzoko EAJak egin izan duena. Hau da, parkin hau eraikitzeko diru partidarekin, badirudi edo eskutatu nahi duzuela bere garaian, 3 milioi baino gehiago euro inbertitu zirela Txikiota Egi San Nikolaseko parkinean. Ura ere eraikitzeko argudion artean topatzen genuen horren beharra. Eta gaur egun, apenas erabilerarik ez daukan espazioa dela esan dezakegu. Beraz, hori da ahaztea eragin nahi dozuena. Are gehiago, diru partida honekin ahaztu nahi dugu, udal gobernuak ez diola erabilerarik eman 3 urteetan eta ez diola alternatibarik ere bilatu. Hori guztia astearaztea da nahi dozuen parkin berri honen eraikuntzaren bitartez. Baina horretarako gaude, ez? Ez usteko ahazten. Hau da, ura, zuen akatza, Txikiota Egiko parkina eraikitzaren hanka sartzea, diru zauketa itzel hori beste parkin baten eraikuntzarekin eklipsatu nahi dozue. Edo behintzat hori aditzera ematen du mugimendu honek. Akizu edo, dinero, poderoso caballero. Bai, gizon aurpegia dauka, honek ere bai. Gainera, zalantzatan jartzen dugun proiektu hau ekartzen diguzue, datozen urteetako finantzazioa ere ziurtatzeko, hurrengo puntuan ikus dezakegun bezala, datozen urteetan proiektu horrekin jarraitu alizateko aurrekontuak adostu ala ez. Ibiltzen jarraitzeko, aurretik akatzak egon direla onartu gabe, horretan profesionalak zarete. Halere, gu prest gaude horiek gogorarazteko, berriro ez gertatzeko. Oraingoan gainerako puntuetan bezala, Eskumako Espainiaren laguntza jaso duzue proiektua beste proiektu asko bezala aurrera ateratzeko, eta ziur gaude aurrera aterako duzuela. Baina guri orain dela urte batzuk, esain beste herri honetan egindako hankasartze urbanistikoak ere gogoratzea geratzen zaigu. Gogoratzea berriro ez gertatzeko. Eta erabili gabeko parking gehiago gure herrian ez egoteko. Esker, beste norbaitek, Joseba Arregi. Bueno, yo sinceramente... Bueno, nik uste dut gai hau datuak eskuan landu behar dela, trafiko beharrak eta
aztertuta. Adituek esaten dute, gauza hauek ez dira zientzia zehatzak. Jendeak esaten du gauza bat egingo duela, baina gero diru kostu bat duenean beste gauza bat egiten du, eta hori gertatzen da parkinen kasuan. Oroimena lanean jartzen badegu, hasieran etzen alako parkinik aurreikusten eta bazegoen hor utxune bat. Ez behar bada aparkaleku errotaziozko bat. Lehenik eta behin ekipamentua bera ekipatu behar da. Hau da, ikuskizunen deskarga lan guztiak plazaren bitartez etzitezela egin. Bere garaian hori akordio politiko baten ondorio izan zen, 2008an. Onartu zen, garai hartan, ekipamentuari zerbitzu emateko parkin bat egitea plaza horretan. Eta parkinaren lehen solairua gainera oso berezia da. Trailerrak kabitzen dira, 2-3 trailer kabitzen dira, badu horretarako kabida. Eta, bertakoentzako beste bi solairua egiteak, kostua etzen oso altua. Beraz, ekipamentuari zerbitzua eman eta jendeari oztoporik ez sortzeaz gain, eta azterlan guztietan datuek esaten zuten bertakoek behar zutela parkin bat, horregatik hartu zen erabaki hori. Ados egon gaitezke behar bada kontzesio horiek kudeatzeko moduak ondorio jakin batzuk eman dituela, baina horri erraz eman dakioke buelta. Eta bestelako politikak jarraituzkero, lortuko dugu parkin hori biztanlez, residentez betetzea. Baina beste udalerri batzuen eskarmentua erakusten digu parkinen kontuarekin pazientzia izan beharra dagoela, hori tantaka iristen da hor jendea. Baina gaur egun San Nikolas plazan, Alangon, babes ofizialeko etxeekin, eta horrek berekin ekarriko du azalerako politika bereziak egiteko aukera. Eta hori da algortako politikaren ikuspegi orokorra. Eta politika horren garapenaren zati bat akarkigu ona osoko bilkura honetara. Kontu honetan adituei entzun beharra dago, ez dago presarik eta aukerarik onena bilatu behar da gainazaletik kotxeak kentzeko. Eta hori da daukagun aukerarik onena. Eta kontua ez da gauzak egiteko arrazoiak ahaztea. Guk ez dugu ezer estali nahi. Gu ados egon gaitezke San Nikolas plazan 85 plaza huts izatea, baina ezin ditugu edozein modutan atera kudeatu behar ditugu proiektu jakin bati erantzunez. Romon bere garaian parkinarekin egintzen bezala Gobelako polikiroldegiaren kasuan. Hildo horretatik goaz, eta espero dugu hemendik gutxira Alangoko eta San Nikolasko eskaintzak ikusita soluzioa emango diogu algortako residentetako parkinaren arazoari. Labur, erantzuteko. Alde batetik, eskatzen duguna edo bada, aurretik ere eskatu dugun bezala beste askotan erabilera bat ematea. Onartu dezakegu, azikerako plantamendu horrek ez diola erantzuten, edo behintzat azikerako, proiektu horrek ez diola erantzun azikerako plantamendu horreri, baina badaukagu errealidade bat, eta errealidade bat da, badagoela parkin bat herri erdigunean, ez dekona, badaukana espazio libre asko. Orduan, guazen, erabilera bat emotera, eta bai uste dugu, adituei entzun behar diegula, eta garrantzitsutzat jotzen dugu hori, baina, orain dakigula, PEMUSA prozesu partartzailearen bitartez ere erabakitzen ari da, eta horrek imaginatzen dut neurri batzuk hartzera behartuko gaituela. Orduan, bai uste dugula, eta ados gaude zurekin horretan, poliki-poliki joan egin behar direla gauza hauek, eta agian, parkin bat planteatzen duzu egitea, eukinda, parkin bat ja, erabilerarik gabekoa, apenas erabilerarik gabekoa, guazen ikustera PEMUS horrek zezaten digun, zonako pistak ematen dizkigun, eta ze aukerak ematen digun, oinezkoentzako espazioak egokitzeko, bizikleten espazioa ere handitzeko eta autoen erabilera gutxitzeko gure udalerrian.
Joseba Arregi. Bien, puede parecer. Bueno, badirudi arazo desberdinak daudela hor. Eta, bueno, alokairura bideratzen dute eta ez kontzesiora. Baina berriz ere esango dut, Alango eta San Nikolas bertako biztanleentzat horrekin oinezkoentzako guneak hobetu egingo dira. Eta proiektu hau errotaziozkoa da eta kostua ez da 2.700.000 euro, 6 milioiko kontu bat da, eta hor, iniziatiba pribatua ere badugu, eta esplotazio bat. Baina, berez, udalerrira jendea erakarriko duen ekipamentu batetik abiatzen da aparkaleku behar hori. Erosketak edo bere negozioak egitera algortara datorren horrek aparkatzeko lekua beharko baitu. Orduan, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, kontra, guk Getxo eta EH Bildu, beraz, honetxitxat geratzen da proposamena eta hurrengora pasten gara. 104. puntuan, kredituaren gaikuntza ematea honesteko proposamena 2017 urteko birjanpeneko inbertzioak finantziatzea. Batzordeen proposamena da, honestea kredituaren gaikuntza emateko espedientea 2017koa, lehenengokoa eta zenbatekoa 1.488.926 eurokoa. Eta lotzen da bertan agertzen diran partidetara. Eta finantziazioa da udalkuntzaren bidetik. Ignacio Iriarte, zurea da hitza eta plenoa, kasi. Eskerrik asko honetan, baina bi aldiz, eskerrik asko hitzagatik eta ez eskerrik asko besteagatik. Bueno, en este caso lo que traemos es una habilitación de crédito. Bueno, hemen kreditu gaikuntza bat dakarkigu kasu honetan. Udal kutxan 2016 ekitaldiari dagokionez, udaletxe honek erabaki zuen, likidazio negatiboa zenez, 3 milioitik gora bueltatu behar genitunez, ondo oroitzen mana ez behintzat, halakoak ziren konfuruak. Ohikoa da urtean zehar bueltatzea, baina guk aurrezkien kontra bueltatzea erabaki genuen. Aurten erosoago izan zedin finantziatzea, ze zuk zor hori balin badukazu, kendu eta ahaztu egiten duzu. Eta hori gertatu da, udalkutxa 2017ko aurreikuspen handiagoa egin du, eta orain urtea aurrera doala eta diputazioak duen konpromisoa urte osoan zehar egitekoa denez, diru-sarrera hori aldez habilitatzea eta osoko bilkurari eskatzen diogu eztabaida gutxi onartuko duen zerbaitetara bideratzea. Hau da, dagoeneko aurrekontuarekin finantzatuta dagoen hori birjarpeneko inbertsioen bidez, 1,5 milioi habilitatu ia, eta horren daukagu beste hainbeste prorrogatuta, eta orduan 3 milioi inguru izango genituzke hasierako hitzartzean irakurri dugun horretarako. Eta nahi barin baduzue esango dut berriz, baina da tutelapeko apartamentuak altzari zornitzea, birmoldatzea horrelako apartamentuak, hezkuntzan, zubietan, gobelan fatxadak eta bestelako inbertsio batzuk, bide publikoetan lurzorua botatzea, brigadetarako makineria, hiri altzariak, estoldak, eta, dagoeneko ditugunak osatu udalkutxa konpromiso gehiagorekin datorrela aprobetxatuta, eta horrela indartu dagoeneko aurten finantzatuta daukaguna.
ondo finantzatuta uzteko, bir jartzeko inbertsio horiek guztiak. Eta berritzen eta hobetzen joan beharreko guzti hori egin ahal izateko. Eta oinarria hori da, udalkutxak urrian hartutako konpromiso horietan hala adierazten du, badagoela diru sarrera estra bat aurrekontuan ezarritakoaren gainetik. Eta hori da, guk proposatzen dugun xede zehatza. Eta egingarria dela bagekigu gainera, ze bueltatu beharrekoa dagoeneko bueltatu genuen. Iaz, uste dut, argi dagoela, ogasun batzordean ere azaldu genuen. Beste norbaitek. Bestela busketara batzen gara, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, alderdi popularra, abstentzioak, guk Getxo eta Ciudadanos, kontutan harturik guk Getxo kide bat gutxiago daukala, berandu ailegatu zara, sentitzen dut, eta kontra, EH Bildu, beraz, honetzitzat geratzen da, eta hurrengora pasatzen gara, 105. puntura zuzen, osoko bilkurara aurkeztutako proposamena, konpromiso kredituak 2018, 2019 eta 2020 ekitaldietarako honesteko eginda, lurpeko aparkalekoa Manuel Gainza parkean eraikitzearren. Proposamena da konpromiso kreditua 2018, 2019 eta 2020 ekitaldietarako honesteko proposamena lurpeko aparkalekua Manuel Gainza parkearen eraikitzeari buruzkoa. Bertan zerrendatzen dira urteak eta kupuruak. Ignacio Uriarte. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, lo retomamos junto con... Eunda, 3. puntuarekin batera hartuko dugu puntu hau. Eta lehen onartutako diru partida horri falta zaion zatia gehitzen zaio dagoeneko 2018an, 2019 eta 2020an beste kopuru batzuk onar daitezen. Hemen proposatzen dena zera da? Oinarrizko arau bati jarraitzea, aurrezkiak inbertsio bihurtzea. Eta oinarrizko arau hori nire iritziz ia ezinbestekoa da administrazio publikoetan. Denborak neurtu beharra dago, baina aukera ona da, hau beldurrik gabe aurrera egin behar da, eta beraz horrelako inbertsioak finantzatzera lotu behar gara. Hiria hobetze aldera, kasu honetan parkin bada, errotaziozkoa, lurpekoa, gure udalerriko auzurik jendetsuenera bideratua, algo hortara. Beraz, berriz diot, aurrezkia eraldatzen ari gera, udal kudeak eta egokiaren ondoriozko aurrezki bat inbertsio bihurtzea. Berriz diot, ekonomiaren oinarrizko araua, eta oso pozik nago horrelako proposamen bat pleno honetara ekartzea, eta espero dut onespena jasoko duela. Bozketara pasten gara, beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, kontra, guk Getxo eta EH Bildu, beraz, honetzi txat geratzen da proposamena, eta hurrengora pasatzen gara, 106. puntuan, osoko bilkurara aurkeztutako proposamena, konpromiso kreditua 2018 eta 2019 ekitaldietarako honesteko eginda, Algortako etorbidea, fase 2. Maria Andresen eta Euskal Herria kaleak urbanizatzearren. Batzordearen proposamena hau da. Konpromiso kredituak honestea. Guztira 945.000 eurokoak. 2018 eta 2019 urteetan. Kike Prada. Eskerrik asko. Lehen esan dugun bezala, hitzartze bat erreserbatu dugu azken puntu honetarako.
alderdi jeltzaleak, sozialistekin eta popularrekin egindako akordio horren baitan. Ez dugu, baiezko bozkarik emango, ez kontra ere, zergaitik, ate itxien atzean egindako akordio bat izan dalako, eta proiektu hontan urrengo ekitaldi batzuetako diru partida konprometitzen dituelako, eta uste dugu proiektu honen munta aski dela gizartaren aldetik eta alderdi politikoen aldetik bestelako adostasuna handiago bat eskatu behar lukeela. Ez da egon, ez da bilatu, eta orduan ez dugu emango. EH Bilduko kideek esan duten bezala, algortan dagoeneko eginda dagoenari buruz, hain zuzen ere parkinari dagokionez, eta haren erabilerari dagokionez, eta haren kudeak eta pribatua. Eta duela gutxi orain dela hilabete batzuk, Areetako otarekin lotuta eta Areetako parkinarekin lotuta esan zen garraio publikoaren erabilera sustatu behartzela eta kotxearen erabilera nolabait ez zigortu. Eta guk erabilera publikoa sustatu nahi baldin badugu metroak daukan prezioekin kotxea etxean uzteko, ez dakit, guri gauza batzuk ez zaizkigu logikoak iruditzen. Parkin horren erabilera ze izango da, salmenta, lokairua, erretazioa, baina, karo, zarantza asko ditugu. Nola nahi ere, proiektu honen hasieraren oinarria etzaigu gustatzen, ze entzun dugu 6 milioitik gorako inbertsio bat dela, eta horrelako kontuetan adostasun zabalagoa bilatu behar da. Horintzat, saiatu egin behar da lortzen, eta hori ez da egin. Eta gainera ikusten dugu beste jarduketa batzuen gainetik jartzen dela proiektu hau, eta guretzat beste batzuk lehentasun handiagokoak dira. Kasunez, Alzidu, Sarriko Baso, eta horiek, papurrak besterik ez ditu jaso leku horiek. Eta guk ulertzen dugu Algortako geltokia ez dagoela lehen bezala, hainbat jarduketa egin dira, San Nikolasen, Getxo Antzokiaren ondori gabeko putzu hori, eta etzaigu iruditzen ez zuzena, ez proportzionatua halako jarduketa bat egitea Algortan beste auzune asko ahaztuta daudenean. Eta gainera, konpromisoak ezartzea aurrengo ekitaldietarako. Eta horrek esan nahi du berriz ere ez zaiela helduko beste kontu horiei. Beste saio batzuetan ere esan genuen, beste kezka batzuk ere genituela. Peatonalizazio horretan, aparkaleku batzuk galtzen dira, dena jarri behar da balantzan, ez da. Baina, Algortako bide bikoitza kontuan hartuta, bertako entzako 60 plazatik gora izango dira, eta ez dakit haiei parkinean lekua egingo zaien. Zalantza asko ditugu, susmo asko. Eta horrez gain, Algortako trafikoaren arazoa ere hor dago. Salatu genuen iaz, San Nikolasko auzo elkarteak, iaz monoitzaldi bat eman zuen aditu batek, azterlan nahiko sakona egin ostean, eta hor batez ere trafikoaren jarioak okerrera egin zuela ikusten zen, batez ere San Nikolas plaza horren inguruan. Eta guk, birmoldaketa horren oinarrian zegoen trafiko azterlana eskatu genuen. Horren inguruan hitz egin daiteke, baina Algortako erdigunarentzat egindako azterlan honek kezka areagotu egin digu. Asko gainera, ze egindako jarduketak batuzkero Euskal Herriako azken tarteko peatonalizazioa, Zodiako Barbaredak eta hainbat taberna dauden leku hori, eta gero bide bat kentzea Maria Andresenako jaitxieran eta Algortako sarreran, azterlan honetan nahiko ondorio kezkagarriak ateratzen ditu. Eta gainera, azterlan hori zaigu bat ere osatua iruditzen.
Eta gainera, eskatu nahi dugu proiektua prorrogatzea PEMUSetik behar ditugun datuak lortu arte. Ze udalak eman dizkigun datuetan, batuen arabera, azten da 2014ko goiz bateko trafikoa neurtzen da, eta gero 2016ko iraileko beste goiz bat. Eta ondori estatzen da, Mari Andresenako leku hortan, trafikoa 125ean jetxi dela, 2014tik 2016ra, baina gero azterlanak esaten du, trafikoaren 120 hori igoko balitz, kolapso egoeran sartuko ginakela. Eta guri, iraileko arratsale batean egindako azterlan bat etzaigu askiru ditzen. Horregatik eskatuko genuke azterlan xeheago bat egitea halako munta handiko erabaki bat hartu aurretik. Eta, oinarria hori da, guk jaso ditugun trafikoaren datuak, iraileko goiz batean hartutako datuak. Eta horrekin esaten da, jetxi egiten dela trafikoa. Eta uste dugu, halako muntako erreforma bat egiteko datu xeheagoak behar direla. Lo último, resolución al problema del... Eta kolapsuaren arazori konpontzeko semaforo bat jartzea da bidea. Eta uste dugu, proiektu honekin baitugula zelantza asko. Eduardo Andrade. Mila esker alkate jauna. Kik ez nago ados esaten duzunarekin. Lehen esan bezala, hau akordio baten parte da, zonalde horretan kotxeen eta oinezkoen zirkulazioa aztertzen duena. Guri azterlana zuzena iruditzen zaigu, esaten duzu ez dela ezer egin Sarriko basotik beragoko zonaldean. Ni Bidezabalkoa naiz eta ni jaio nintzenetik ona zenbat aldatu da ikaragarria da, ez du zer ikusirik nola dagoen. Eta proiektu honetan, gobernu taldearekin lortu dugun akordioaren ondorioz, txagurismo hori guztiak bota egingo dira, handagoen, hori guztia aldatu egingo da asko. Algortako erdigunetik zirkulatzen ari bazara, badakizu karril batetik sartzen zarela, ez bitatik, eta gero espaloiak hori lehen etxe egingo dira, eta zabalago egingo dira, ze hor, kotxe batekin ibiltzea ezinezkoa da, hori guztia hobetu egingo da. Nik uste proiektua ona dela, zalantzak egon daitezkela, ados, baina ez nago ados, esaten barin badezu, proiektua txarra dela. Algortan zirkulazioa hobetzeko proiektu handi bat egingo da. Bai ados egon daiteke akats bat izan zela antzokiaren ingurutik trafikoa moztea. Eta Javier Denborza, zure aipatu duzun generiaren txostenak hor argi jasotzen du, hori akats bat izan da. Zer soluzio proposatzen du? Uste duten irudimena erabiltzen duen soluzio bat. Behar bada egun batean eztabaidara ekar dezakegu. Eta aukera hori baloratu egin beharko genuke. Baina egia da akats bat izan zela hori. Baina orokorrean, uste dut, honak hartzen den proposamen hori fede honez ekartzen dugula deno. Algortan gabiltzanok mundu guztiak gauza beraz kexatzen da. Algortako erdigunea horre zulo moduko bat da, ezin da handik ibili. Alderdi politikoetakoak kalean gaude, entzuten diozu jendeari eta esaten dizute tanatoriaren inguruan ezin dela ibili. Eta hor, zirkulazioa hobetu beharra dago. Gero mendik urtera ikusten balin badegu akats bat egin dugula? Antzokian egin zen akats bat, baina algortan edonorekin hitz egiten duzula denek esango dizute aparkaleku bat behar dutela. Zer esango dizute ezetz? Ez esango dizu, ezetzko bozka emango duzula? Guk proiektu horren onurak aldeztu behar ditugu. Eta horrela, alik eta azkarren eraikitzea eskatuko dugu. Ibon Rodríguez. Orain honetan, ez dizuen nire galdera berriro luzatuko, kasu honetan badakidalako nondiratorren peperen babesa. Baina alare gogoratzen dizuet, oraindik erantzun gabeko galdera dokazuela gainean. Kasu honetan akordio aurreti dator, ez da oraingo gauza bat.
Baina interesgarria izan diteke pentsatea zergaiti dator orain bapatean akordio guzti hauek zergaiti datozen orain eta ez dira etorri arinago. Maria Andresena berez, eta Maria Andresena eta Euskal Herria kalean egin daitezken edo egin nahi diren ekintzekin ados egon gaitezke. Azken finean, lehen nereak esan duela kotxeak algorta erditik kentzea, edo ez algorta erditi baizik eta algortako leku askotatik segia da ere kik esan duena. Algorta goitik trafikoa kenduko dugu, edo kendu nahi duzue, baina norara emango duzue, algorta berara, barreratik bera, trafikoa nunbaiten egon behar da, ez badugu egiten kontzientziazio kanpaina bat. Algortatik zegoen trafikoa hortik entzen baldin baduzuen nunbaitera jungo da. Beraz, agian kanpaina hauek behar dute ikuspegi orokor bat, eta behar dute kotxearen erabiliraren inguruko kontzientziazio kanpaina zabalak, eta agian hauek behar dute PEMUS famatu hori egiten ari dena horren emaitzei itxaron. Ze, karo, gero, hau oso berezia da. Gauza batzuetarako PEMUSak esaten duenari itxaron bar diegu, beste gauza batzuetarako ez. Hori da, pizkat bitxia egiten zaiguna, ez da? Baina, are bitxiago egiten zaiguna da, bueno, ez dute patuko, baina, astuta dauka, baina ezin dute, desde luego gauzak ikusteko bide asko daude, ezta? Baina parkinaren finantzazioa izan daiteke, finantzazio pribatuaren laguntza eskatzen dugu, edo ia 3 milioi euro jarriko ditugu enpresa pribatuen esku. Hori izan daiteke beste irakurketa bat. Baina bitxia dana da, oraindik 2017 urteko aurrekontuak ez ditugula adostu eztabaidatu bez, eta ona ekartzen duzue ja 2018 eta 2019ko aurrekontuak baldintzatuko dituzten akordioak. Hombre, lotxapur bat, gutxienekoa, bentsat pasa tramite batzuk, 2017ko aurrekontuen eztabaida, izango dana, baina pasa horiek. Baina agian gertatzen dana hemen da, lehen Andradek esan du behin da berriro, baina agian ez da horrela, hauek ez direla aurrekontuak. Baina galdera da, eta aurrekontuak balira, eta hauen bitartez gobernu taldea lasai biziko balitz, berdin izango balitzaio aurrekontuak ateratzen diren, ero ez diren ateratzen, behar zuena Pepek eman diolako, eta gainera gobernu taldeak Peperi eman dio iesbide bat esateko, hauek ez dira aurrekontua, guk ez dugu babesten getxo Romoko kulturretxeko hori, eta hori gertatuko balitz, orduan ze gertatuko da. Aurrekontu izkutuak izango balira, ze hain finantziazio, hemen ekarri duzuen finantziazio asko saldu dituzue beharrezko finantziazioak izango balira bezala, baina asko izan dira egunerokotasunean egin behar diren gauzak. Eta egunerokotasunean egin behar diren gauzak maiatzarte itxaron badira, badute zergaitik. Hori da, egin behar dugun galdera, gure buruari egin behar dugun galdera. Zergaitik itxaron dute, hain premiazkoa baziren maiatzarte. Zergaitik urte erdira heldu gara, aurrekontuak izan gabe, eta bapatean Peperekin egiten duzuen akordio bat, ekartzen duzue finantzatzera ez dakizen bagauza, zeuen interesekoa, eta beraien interesekoa, eta aurrekontuak daude, eta gainera ekartzen dizkiguzue finantzatzeko 2018 urteak eta 2019 urteko partida batzu. Hombre, las formas, el mínimo, por pasos. Yo creo que aquí... Niretzat oso proiektu garrantzitsua da bere osotasunean. Ibon, gauzak nahaztu dituzu. Proiektu hau bakarrik aterako da aurrera, hasierako kreditu bat badago, urteetan zehar, inbertsio hori egiteko. Bestela ezin dugu lizitatu. Edo urte batean finantzatzen duzu, edo 3 urteetan finantzatzen duzu, eta hori logikoa ematen du denboran garatzen delako. Baina hori horrela da, ez du ezer gehiago konprometitzen. Agian Inaziok hobeto azalduko du. Baina Kike, ez dago adostasun politikorik, ez dakit zer den zuretzat adostasuna, baina gehiengoa ados dago. 25-etik, 17 ados gaude, nahikoa da. Behintzat, ez dago, behintzat soziala, zuk uste duzu ez dagoela akordio soziala algortako etorbidea hobetzeko, Maria Andresena hobetzeko, algortan parkin bat jartzeko, ez duzu entzun
azkenengo 9 urtetan, ez duzue esan entzun, gutxienez, guztiz gor egon zarete azkenengo 9 urteetan. Bakarrik entzun duzue osoko bilkuran egon zaretenean, ez, guk urte asko eman ditugu horrelako gauzak entzuten eta beste prozesu parte hartzaile batzuetan kontuan hartu ditugu jendearen eskaerak eta horretarako gaude hemen, entzuteko eta barne hartzeko, baina aparkalekuari dagokionez, hau zientzia bat da, eta hemen adituak daude. Adituek simulatzeko ereduak dituzte, eta horiek ematen dituzten emaitzak ematen dituzte, eta eredu hobeak badituzue, mesedez, ekarri, eta urrengoetan sartuko ditugu proiektuetan. Horrela, komentatzen duzun bezalako aditu batek lagunduko digu, eta berak proposatzen du Andres Cortina kalean tunel bat eraikitzea. Tunel bat, hori da, proposatzen duena. Eta niretzat harrigarria da, oinezkoentzako espazioa irabaztea zalantzan jartzea oraindik. Ez gara sartzen. Espazio gehiago behar dugu, espazio publiko gehiago behar dugu gune horretan, jendearen txat noski. Eta modernoak izan nahi badugu, eta hiri moderno bat izan nahi badugu, oinezkoentzako espazioak nabarmendu behar dira trafikoarentzako lekuen gainetik. Batzuetan ez betetzeko parkinak egon behar dira, eta Bilbo da horren eredu bat. Kritika asko egon ziren lurpeko parkinen inguruan, eta zenbatek entzuten dugu kritika hori orain. Lehenengo eskaini behar da, eta gero ibilgailua presionatu. Hori hor dago, idatzita. Beraz, mesedez, arren eskatzen dizuet ezagutza horretan sakontzeko. Nik ez dakit guztia horren inguruan, baina alan da. Pemusek urrengo politika konponduko ditugu. Izan ere, hori 2030 urtera begira dago zuzenduta. Eta horren inguruko zenbait erabaki hartu ditugu eta aparkaleku bat behar da. Ekipamendua dagoelako, saltokiak daudelako, enpresak daudelako, eta bertan langileak daudelako eta ona etortzen direlako. Baina leku guztietan gertatzen da hori, ez dakit zergatik gertatzen den hau getxon, ez dakit nola ikusten dugun beste ikuspuntu batetik. Hobea da trafikoarentzat, oinezkoarentzat eta egoiarrek leku gehiago daukate aparkatzeko. Hori da, ekartzen duguna ona, Algortako etorbidea hobetuko da, Maria Andresena hobetuko da, eta zenbait gune hobetuko dira, eta horrela lurpeko aparkalekua hobetuko da. Besteak osatzeko. Eskerrik asko. Bueno, no va a entrar a... Ez nahi sartuko horrelako gauzak aztertzen, ez ditugu gauza horiek esan, denok dakigu Maria Andresena kalea oso itxusia dela, espaloi horiekin, Algortako etorbidea ere bai, baina ez gara horretaz ari. Izan ere, bide trafikoari dagokionez, guk uste dugu zuhurra dela horrelako datuak ematea. Izan ere, proiektu horretan sakontzeko azterlana ez da batere nahikoa. Ez dut nik esaten baizik eta adituek. Are gehiago. Arazo bat daukagu Algortan, barreras zeritxon gunean, Sarriko Basoren eta beste kale batzuen arteko gurutze bidean. Izan ere, trafikoa San Nikolas plazaren eraikuntzarekin handitu da. Eta azterlan hori ez doa puntu horretara. Baina zer da azterlan hori? Baina serioak izan behar dugu. Ezin dugu horrelako erreforma bat egin momentuz Pemusen emaitzen zain egon beharko gara geroago aztertzeko eta agian Algortan bide erreforma handiagoa egiteko agian erraiak aldatu behar ditugu eta bar, ez dut nik erabakiko, baina nik uste dut zen ona izan behar dugula eta gauden lekuan kokatu, ez dakit zer egin behar den, jaitsi, igo, ez dakit zer egin behar den, baina azterlanak esaten duena, esaten da, 120 trafiko areagotzearekin kolapsatu egingo dela. Oinezkoentzako semaforo bat jarriko da, oinezkoentzako pasabidea mugatuko da, eta trafikoen kopurua handituko da. Hori ez da serioa, hobetzeko obra bat bada, noski, bai, ados gaude, baina zirkulazioa ere bideratu behar da. Orain, jendea bide zabalera doa. Jendea berangora joan beharrean, lasterbidera joan beharrean, oiarretzera joango dira agian, oinezkoentzako orain hobea delako. Ezin da izan,
azterlan hori hain laburra eta hain zehatza, hain gune txiki batera mugatuta izatea, proiektu honen oinarria. Guketik eskatzen duguna da itxarotea. Datu gehiago lortzearen zain egon behar gara, ez dugu esaten plana izteko, mugikortasun, iraunkortasunari dagokion plana izteko, baina ikusten badugu bide erreformaren oinarria zein den, antzeman daiteke nahiko kezkagarria dela eta algortaren bide erreforma globalki ikusi behar dugu eta ikuspegi global batetik aztertu. Ibonek esan duen bezala. Algortako bideen kudeaketa ezin dugu banan-banan egin. Zerbait egin bide zabalen, zerbait egin beste leku batean, ezin dugu horrela egin. Globalki jardun behar dugu eta ikuspegia orokorragoa izan behar du. Berriz ere esaten dut, entregatutako azterlanean ikus daiteke oso kezkagarria dela egoera, goiz batean hartutako datuak baino ez direlako. Ibon Rodríguez. Bai, zehaztapen pare bat, batzutan Josebak itzaiten duena ematen du besteok ez garela enteatzen, ez dugula zer irakurri, ez dakigu gozan ondik nora doazen, ez, ulertzen dugu oso ondo, bi proiektu hauek egiteko, konpromisozko kredituak egin behar direla, ulertzen dugu oso ondo, finantziazioa behar dela urtetan konpondu, oso ondo ulertzen dugu, eskatzen dizueguna da lotxa bat, lotxa apur bat, eta urteetako finantziazio hori behintzat 2017 urteko aurrekontuen eztabaida ostean ekartzeko ona. Hau da, ezin ditugu 2018 urterako konpromisoak hartu, oraindik jakin ez dakigunean 2017ko aurrekontuak nolakoak izango diren. Eta kasu horretan, aitortu behar dizuegu oraindik ere sinesgarritasuna ematen dizuegula. Eta zuek esan diguzue, behin eta berriro, zuen taldeko bozeramaleak esan digu behin da berriro aurrekontuak 2017ko aurrekontuak pleno honetan eztabaidatuko direla. Eta horri sinesgarritasuna ematen diogun bezala, eskatzen dizuegu gauza hauek agian, eta etor daitezke, pizkat forma gordetzeko gutxieneko bada, agian etor daitezke horren ostean. Hori da esaten dugun gauza bat. Trafiko inguruan nik egia esateko ez dakite zer. Nik onartuko dizuet. Nire ustez kotxeak iritik kanpo baldin badoz asko hobeto. Baina baita ere onartzen dut, olako eragitea partzialak egiten dienean, kasu honetan algortak goian egiten dienean, horrek eragina daukala behian. Eta nien az bidezabalekoa, ni izate santurtziarranaz, baina bizinaz arenen. Eta konturatzen naz areneko trafikoa zelako evoluzioa izan dezaken, edo beste lekutako trafikoak zelako evoluzioak izan dezaken. Horren inguruan. Eta azkenan bukatzeko, parkinaren inguruan, nereak esan dago, ez da, guk ere planteatu genuen bere momentuan, behintzat, epe batean, hor utxi dauden plaza horiek erabile daitezkela. Baina ezke beste galdera bat egingo dut, eta da, kudeaketaren inguruan. Kudeaketa inguru edo eredu desberdinak ere badauz. Kudeaketa zuzena badago tartian. 3 milioi euro esku pribatuetan eskartzeko bideak ere badauz. Eta gian horretan, igual lortzen duzue babes gehiago. Ezkerrik asko. Mi esker. Joseba Arregi. Bueno, Ibon, Gaia aldatu duzue. Ez dakit konbentzitu zaitudan nire argudioekin, lotxa dela, ez eztabaidatzea, ez badago eztabaida, beste gabe bat da. Ez dakit ondo ulertu duan. Baina trafikoari dagokionez, ematen du ados zaudetela, nolabait, behintzat. Argi dago ez ditugula arazo guztia konponduko. Getxoren eredua trafikoari dagokionez, nahiko arrakastatsua da, memoria historikoa daukat nik, eta badakit nola zegoen getxo, eta nola dagoen orain. Dauden ilarak eta zeuden ilarak. Nolakoa den oraingo trafikoaren kalitatea, eta nola zen iraganean. Hori horrelakoa da, 1981tik. Hor dago, ordenamendua, eta egin ziren planak hor daude, eta ikus dezakegu zeintzuk izan diren emaitzak. Ahaztutako auzoak, kike, zeintzuk diren. Auzoetako plaza guztiak birgaitu dira prozesu parte hartzaileen bidez. Gernika plazan egin zena bezala ze, 2 milioi eta erdi gastatu ziren aldapa, Gobelaurre. Ez dakit zertaz ari zen, guztiak. Beraz, ahaztutako auzoak ez daude. Algortako erdiguneari tokatzen zaio. Algortako metroa
lurperatu zen eta ordutik ona ez da ezer egin. Ikus daiteke diseinua gainera zein garaikoa den. Orain, oinezkoa babestu behar da, barrera fisiko bat dago babesteko, eta nik uste dut kalitatea asko hobetu dela. Bertan, bizi diren herritarrentzat, zuentzat eta getxostar guztientzat. Gobernuan gaudenean ez ditugu azterlanak egiten kontratatzeko sistemak daude eta fidatu behar gara, adituetaz fidatu behar gara, zuen teknikariek hobeto egiten badituzte azterlanak ekarri eta konparatuko ditugu gure ekipoari emango diogu eta arrazoia badaukazue datu teknikoekin zalantzan jarriko dugu, baina ez badaukagu ezin dugu hori esan, besteak iritziak baino ez dira. Politikariak erabakitzen du egitea ospitala, baina ebakuntza medikuak egiten da. Guk erabaki dugu Algortako trafikoa eta parkalekuak aldatzea, baina adituek erabakitzen dute hori nola egin. Eta diseinatzen dutenek, hau da, kaleak eta eraikinak diseinatzen dutenek egiten dute hori, benetan. Eta esan duzu esarela sartuko zehetasunetan. Azterlanean esaten da, ez dela 100% handituko trafikoa, noski, esaten da, zer ez den egin behar. Hau da, Mari Andresenan trafiko gehiago ez egotea. Horretarako, neurriak esarri behar dira hori ez gertatzeko. Eta horretan datza izan ere, azterlan bat egitea. Neurri zehatzak esartzean. Gaur, guk getxok irigintzari dagokionez esan duena da, azterlan gehiago behar dituela gauzak egiteko. Hau da, gobernuan ezarrez egitea. Eta emaitzen zain egotea. Ikike Prada, azkenengo txanda. Claro, Joseba. Noski, Joseba, horregatik agertu gara gauza askoren alde, baina hemen nahi duguna hartzen dugu. Gauza bakar bat esango dut azterlanen inguruan. Edonork pentsa dezake, ez daukala zentzurik azterlan hori goiz bateko eta arratzalde bateko datuetan soilik oinarritzea. Hori da udalak egiten duena. Horrek ezin du oinarrian eduki erabaki tekniko bat. Zerbait gehiago egon behar du. Ezin dugu hori, azterlan hori, hau da goiz bateko 2 ordutan oinarritako azterlan hori abia puntutzat hartu. Beraz, galdeiozue, PEMUS hori egin duenari. Eta kontu ekonomikoari dagokionez, hori urrengo ekitaldietan gastatzeko konpromiso bat esartzen da, eta adostasuna aipatu duzu, baina zerbait oso argi dago. Guk udalera heldu da beste ideia batzuekin, eta agian ez datoz bat zuen ideiekin. Ez gaude mundu berdinetan. Guk gauzak aldatu nahi ditugu, eta gauzak behetik jaiotzea nahi dugu. Eta argi dago EAJaren eredua ez dela hori. Hori oso argi dago. Zuentzat, adostasuna, zer da, erabaki bat, gehiengoa daukat, lortu dut, oso ondo. Guk beste gauza bat aipatzen dugu hori esaten dugunean. Ez da unea hori esateko, baina argi dago gure ideiak ez direla berberak. Guretzat beste gauza bat da adostasuna, parte hartzea, eta beste gauza bat da behetik gora jardutea. Argi dago alderdi bakoitza desberdina dela. Alderdi Popularra, EAJ, PSE, guztiak gara desberdinak. Argi dago Euskal Herria kaleko ostalariak haserre daudela. Ez gara gehiago, ez daukagu diru gehiago gastatzeko, baina jendea oinezkoentzako kaleetara joaten da, eta horrek beste kale batzuk kaltetzen ditu. Algortaren hobekuntza boskatuko dugu, baina horretarako ez dago adostasun nahikorik. Eta gainera, kontu teknikoak guretzat oso kezkagarriak dira, baina hau gobernu taldearen erabakia da, ez da gurea. Eskerrik asko. Rodríguez. Sí, yo muy cortito para fijar. Labur. Bi gauza zehaztuko ditut, nekatuta gaude, agian interpreteak nekatuta gaude, edo erabiltzen duzue esan ez duguna esateko. Ez dut gaia aldatu. Esan dut, ulertzen dugula oso ondo proiektu hauek konpromiso kredituak behar dituztela, eta ez ditut aurrekontuak aipatu, esan dut, disimulatu behar duzuela, eta horrek esan nahi du, gauzak bestera batera egin behar direla. Eta horrez gain, esan dut, oraindik sinesgarritasuna ematen dizuegula.
Eta esaten baduzu zerbait, sinesten dugu. Eta esan duzue, eztabaidatuko direla aurrekontuak, eta hori da guk eskatu duguna hasieratik. Beraz, hori esan duzuenez, konpromiso kreditu horiek, eztabaida horren ostean, eztabaidatu ahal ziren ez dugu, gaia aldatu, hori da esan duguna. Eta hori da formak mantentzea. Ez dakit gukekin, perekin adostutakoak, orain, konpromiso kredituak adostuko ditugu, eta gero galdetzen dugu zergatik egin den, eta gian osoko bilkura oso luzea da, ez direlako 24 puntu, ez direla 24 puntu bozkatu behar, ona horrela ekartzen ez badira. Eskerrik asko. Bueno, el tema de tráfico, Joseba explica. Trafikoari dagokionez, Josebak oso ondo azaldu du, eta Euskal Herria kalea aipatu duzu, Kike Prada ostalariak, auzokideak oso posik daude aparkalekuarekin eta oinezkoentzako espazioekin, eta Josebak hori aipatu du. Ibon niri gauza bat esan nahi diot. Eztabaidatzen ari gara. Eta batera eztabaidatzen ari gara 103, 105 eta 106 puntuen edukia. Irisgarritasunaren kontua, Euskal Herria kalea, Mari Andresen, Algortako etorbidea eta bar. Ona ekarri ditugu gobernu taldearen eta Alderdi Popularraren arteko akordioaren emaitza delako. Iñaki Gamerok, alkateak eta nik aurkeztu genuen prentsa ohar batean, inbertsio bat egingo genuela urteen zehar, eta horretarako konpromisoa hartu genuen. Erabaki hori hartu genuen eta orduan indarrean zegoen akordio bat zuekin. Esklusiboa zen 2016ko aurrekontuentzat, baina hala ere horretan diru laguntzak handitzeko konpromiso bat zegoen legegintzaldi osorako, eta beste alderdi batzuk ere bazeuden, eta konpromisoa hartu genuen legegintzaldi osorako mantentzeko. Eta gauza batzuk ez ziren hemen aipatu. Hau da, hemen argi esaten ari da, 3 puntu hauek, eta nik nabarmendu nahi dut, 3 puntu horiek konprometituta daudela publikoki Alderdi Popularrarekin. Ez dago horren inguruko zalantzarik. Eta ni ez nago bat ere deseroso horrekin. Gainerako puntuak adostuta daude, asko zuekin eta asko Alderdi Popularrarekin adostu berri ditugu. Kreditu gaikuntzak eta kreditu gehigarriak. Ez dago tramparik, ez dago ezer eskututa. Ez dago akordio osoa baizik eta akordio zehatzak. Oso partida handia da, baina ezin dugu esan adostu dugula aurrekontu osoa. Argi utzi nahi dut hori. Partida hori nahiko golosoa dela, nahiko handia dela, milioi eurokoa da, aparkalekuaren eta Algortako etorbidearen kontua adostuta dago, itunduta dago, eta orain dela hilabete asko adostu genuen hori Alderdi Popularrarekin, eta nik hori argi utzi nahi dut. Bozketara pasatzen gara, beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos kontra, Ode Aurka, guk getxo eta EH Bildu. Beraz, honetzitzat geratzen da proposamena. Eta urrengo puntura pasatzen gara, hirigintza, obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren barruan 107. puntuan, aurkeztutako xehetasunezko azterketa behin eta betiko honesteko proposamena, 29 erregunaga banaketa arloan, Talaieta kaleko 16ko partzelako eraikina ordeztearren. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa Etxeberri Talaieta seko etxebizitzen kooperatiba sozietateako fiduziaria den Jon Ortega Etxeberri jaunak aurkeztutako xehetasun azterketa behin betiko honestea. Hori guztia, Talaieta kaleko 16. zenbakiko lurzatian, 29. arrigunaga banaketa arean dagoen eraikuntza kentzeko eta berria egiteko. Hasierako onespinean egindako nabardura kontutan izan behar dira. 2. Erabakio Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da. 3. Interesdunei jakinaraztea egokiak diren errekurtsoa adierazi. 2. Alkatetza udalburutzari ahalmena emango zaio erabaki hauek burutzeko behar diren ebazpenak eman ditzan. Norbaitek hitzartu nahi baldin badu, hoxe da momentua, bestela bozketara pasatzen gara. Proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, guk getxo eta Alderdi Popularra eta Ciudadanos kontra, EH Bildu, beraz,
geratzen da proposamena, eta mozioak eta interpelazioen esparruan saltzen gara. 108. puntuan ez zuzen, PP udal taldeak aurkeztutako mozioa, aretako geltokia plaza eraberritzea. Bai, Iñaki Gamero, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Duela urte asko, udal talde popularra areetako geltoki plaza premiaz berriztatu behar dela esaten ari da. Gogora dezagun, herritarreek 15 urte daramatzatela plaza atseginago bat proiektatzeko eta egiteko eskatzen, berdeguneetan. Espazio horretaz gozatu nahi dute, eta eskarpa bat jartzeko bakarrik erabili, urtean 6 hilabetez espazio publiko hori hipotekatzen duena. Hori guretzat funtsezkoa zena ahaztuta dago. 2017ko irailean, orduan udala osatzen zuten alderdi guztiek, areetako geltoki plazaren birmoldaketa onetsi zuten. Harrezkero, hainbat aipamen egin zaizkio gaiari. Azkena, 2016ko osoko bilkuran, plaza hori berriztatzeko mozio bat onestea izan zen. EAJ-PSeren gobernu taldeak azaldu zuen birmoldaketa hori bi alderdien artean konpartitutako helburua zela eta epe motzean hobekuntzak planteatuko zituztela. Gero, proiektu bat adostu eta idazteko. EAJak gainera esan zuen, plazak horrek aukera asko zituela, baina lehenik eta behin plazari eman nahi zizkion erabilerak definitu behar direla, eta gero proiektu bat enkargatu, herritarren parte hartzea jasotzen duena. Hori egin zen lehiaketa baten bidez, horrela 28 proiektu asmo jaso ziren plaza horretarako. Partido Popular erabat ados dago, erabilerak definitu beharrarekin, herritarrei parte hartzea eskaintzearekin eta proiektu bat enkargatzearekin, arestian azaldutakoan oinarrituta. Baina uste dugu ez dela zilegi hori guztia proposatu eta 10 urte beranduago, oraindik erabilerak definitu gabe egotea, herritarren parte hartzea izabidetu gabe egotea eta proiekturik idatzi ez izatea. Utzikeria galanta da eta udalbatza honen eta herritarren subiranotasun borondatearen ganako mespretsua. Eta are egoera mingarriagoa da aurretik lanez kerga egin delako, alferrik galtzen usten ari dena. Gogoratu behar dugu Partido Popularrek proposamen bat egin zuela eta bertan bizilagunen 348 ekarpen jaso genituela. Ekarpen horiek plaza berriztatzeko aurreproiektu bati erantzi zitzaizkien. Ideia hori, plaza honetan jarduketaren bat lortzeko akuilua izatea nahi genuke, berrirore diogu. Talde eta herritar guztiei dokumentu hura lantzeko aukera ematen zitzaien. Ez zen proiektu itxi bat eta ez genuen gu planteatu bezala egiteko eskatzen, ez da gutxiagorik ere. Gogora dezagun, 800.000 euroko hasierako inbertsio bat onestea lortu zela, 2010-tik 2013ra garatzeko. Emaitza, ezertxo ere ez. Gogora dezagun plaza hori berritzeko lehiaketa bat egin zela. 28 proiektu aurkeztu ziren, horietatik 5 aukeratzea zen asmoa eta gero horiek jendaurrean jartzea. Berdin, ezertxo ere ez, egoera honen aurka egiten dugu eta plaza horri eta beringuruei emangura dizkiegun erabilerak aztertzeko lanak lehen baien hasteko eskatzen dugu. Horrekin batera, herritarrek parte hartzeko prozesu bat egin dadila jendeak ideiak eman ahal izateko. Eta hori guztia egiten den bitartean, Getxoko Partido Popularren udaltaldeak eskatzen du hiri altzariak jar daitezela, adibidez bankuak, iturriak, komun publikoak eta zuaitzak. Elementu horiek errazleku aldatzeko modukoak izan litezke, eta plazan egiten diren ekitaldi soziokulturalekin guztiz bateragarriak. Horregatik guztiagatik, Popular udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, lehen plaza horren erabilerak zehaztuko dira, eta aldi berean, herritarrek parte hartzeko prozesua hasiko da. Ingurune hori nolakoa izatea nahi dugun denon artean adosteko. Bigarrena, lan horiek egiten diren bitartean, plaza horren erabilera bultzatzea, duinagoa izan dadin eta jendeak erabildesan. Hirugarrena, mozioa udalaren hedabideetan jakinaraztea. Eskerrik asko. Transaccional, como equipo de gobierno. Transakzional bat aurkeztu nahi dugu, gobernu talde bezala. Proponemos al Grupo Popular que ha presentado la moción. Alderdi Popularrari proposatzen diogu proposamena aldatzea eta transakzionalaren proposamena hau izango litzateke. Lehena, ahalik eta arinen
plazaren irudia eta arabilera indartzea, gune erakargarriago bat egiteko asmoz. Horretarako, jardinera, kaltzariak eta bestelako elementu batzu jarriko dira. Bigarrena, horrekin batera, alderdi politikoen artean, adostu dadila APOaren eragin esparruaren barruko erabilera programa. Eta ondoren, herritarren parte hartze prozesua sustatuko duen ideia lehiaketa antolatzea, eta hala badagokio, prozesu guztia berritze proiektu batean amaitu dadila. Hirugarrena, mozio hau udal komunikabideetan jakinaraztea. Zeharkako proposamen hori onartzea ala ez, bere mozioan sartzeko. Beraz, Iñaki Gamero. Sí, la vamos a aceptar. Bai, onartuko dugu. Lehenengo puntuan, mozioan adierazi nahi duguna esaten da, eta bat dator egindako proposamenarekin, beraz mozioa horrela geratzen da, idazketa berri honekin, eztabaidatuko dugu, norbaitek orain hitz egin nahi badu. Vamos a presentar una enmienda. Guk ere, mozio bat, zuzenketa bat aurkeztu nahi dugu. Bueno, kasu berean aurkitzen gara, kasu honetik guk getxotik bideratu inda zerkako proposamen bat, zuzenketa proposamen eta alderdi popularri dagokio. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Gracias a guk por la... Eskerrik asko guk getxori proposamenagatik. Enmienda de sustitución, en este caso sería de sustitución a la moción del Grupo Municipal Popular. Bai, kasu honetan ordezteko zuzenketa bat izango litzateke. Guk getxo taldeak honako ordezteko zuzenketa aurkezten dio talde popularrak aurkeztutako mozioaren akorde proposamenari. Lehenengo, plaza horren eta bere ingurunen erabilerak zehatz daitezela guztion artean adostu dezagun zonalde horren funtzionaltasuna, eta bigarrena, epe laburreko egutegi bat ezar dezala proiektu hori abian jartzeko. Guk eskertzen diogu guk taldeari eta EAJ taldeari beren proposamenak, eta galdetuko nioke guk taldeari, zuk esaten duzuna antzekoa dela EAJak esaten duenarekin, baina guk esaten dugu hau guztia egiten den bitartean nolabaiteko hobekuntza bat egin dadila, eta hori osatuko bazenute erabat bat etorreko ginateke. Posible bada, eta ala ere, eskertzen dugu, eta uste dut, gai honetan denok bat gatozela, ez da? Aldatu, barne araudiaren arabera, hori urrengo batean, sartu baino lehen hitz egin euren artean, eta adostu, baina orain ezin da negoziatu, nola bai? Vale. De acuerdo, gracias, perdón. Ados, eskertzen dugu proposamena, mila esker, baina ezin dugu horrela onartu. Jarraitzen dugu eztabaidarekin, beste norbaitek hitzartu nahi baldin badu, beste zeharkako zuzenketa bat aurkeztu nahian edo eztabaidan sartu nahian. Edo bai, Oier Iturralde. Beste zeharkako bat daukagu guk ere. Zuek ere. Martuko zu? Bai, benik, esker. Oier, konturatuko zinetenez guk taldearen oso antzeko zeharkakoa da, baina badago matiz bat irakurtzen dudanean agian konturatuko gara. Alderdi popularrak aurkezturiko geltokikoen plazaren inguruko mozioari zeharkakoa. Lehenengoa, geltokikoen parantzaren erabilak zeraztu baino lehen, herritarrek parte hartzeko prozesu bat abiatuko da, zonalde hori nolakoa izatea nahi dugun auzokide guztien artean adosteko. Eta bigarrena, prozesu parte hartzaile hori martxan jartzen den bitartean, plaza horren erabilera bultzatzea, duinagoa izan dadin eta jendeak erabili dezan. Gure proposamena da, honek beste guztia ordeztea. Beste guztia ordezkatzea. Bai.
Bai, Iñaki Gamero. Oyer, os agradecemos. Oier, mila esker zuei ere proposamen horregatik, ordezteko zuzenketa horrengatik, baina zuek eskatzen duzuenarekin bat gatoz, baina guk pixkat gehiago eskatzen dugu, bitartean hobekuntza horiek egin daitezela. Eskerrik asko. Inork ez baldin bautxe eskatzen, bosketara pasatuko Oier Iturralde. Bai, askorik elusatu agarik, ja demora desente eramagu udalbatza honetan. Gure ustez, bai hasierako mozioak, bai zeharkakoak aipatzen duenak, urrenkerari edo ordenari ez dagokio behar bezala. Bai, gure ustez, lehenengo eta behin erabilera finkatzea eta gero prozesu parte hartzaile bat abiatzea ez da modua. Lehenengo eta behin prozesu parte hartzaile bat abiatzen da eta bertan erabakitzen da ze erabilera emango zaion. Hori da gure ustez hemen jasotzen ez dena eta gure zeharkakoak jasotzen duena. Gaizki ulertzen ez baldin badugu. Horregatik ezezko bozka emango diogu mozio honi. Beste norbaitek, Susana Andoio. Sí, bueno, pues a ver. Guk talde guztien jarrerak errepasatuta, 2016ko otsailean hitz egindako horretan, ondorio honetara iristen gara, gobernu taldeak ez duela nahi erreforma hau bultzatzea. Ze gainentzako guztiak gutxi gorabehera ados geunden, baita talde popularrak ere onartzen zuen herritarren parte hartzea. Oztopoa zen, ea guk hasitako moduan jarraitzea erabakitzen genuen, baina hori taldeen artean eztabaidatu beharreko zerbait zen, eta gainentzakoa ez zen arazo. Gure ustez, guk zuzenketa hori aurkeztu nahi izan dugu egutegian data bat jartzeko, erreforma hori abiatzeko data hori. Iruditzen zaigu hori dela falta dena, ez da bestelako edertzerik falta, bestela behar 10 urte, 20 urte emango ditugu kontu honekin, guk data bat jartzen nahi dugu eta erreformak aurrera egitea. Santiago Sain. Guk, nola ez, ondo ikusten dugu Areetako geltokiko plazaren birmoldaketa 2016an esan bezala. Eta akordatzen naiz gainera mozio horren harira iragarri zela hirigintza zinegotziaren aldetik, besteko taldeek egin zezaketela euren ekarpenak, nola ikusten zuten, nolako plaza nahi zuten. Eta geuk ere gure ikuspegia entregatu genuen eta webgunean argitaratu genuen eta altzari publikoa eta mugikorra jartzea nahi genuen eta ospakizunaren ondoren kendu daitezkenak. Adibidez, Getxo Komik ospatzeko karpak, Getxo Jazz edo Getxo Folk, plaza horretan ospatzen direnak. Eta hildo horretatik guk baiezko bozka emango dugu, baina ezin dugu saiestu, ezin dugu aipatu gabe utzi mozioan presakakoa dela esaten da, baina hain presakoa ez da izango, ze kreditu gehigarrietan inondik ez da agertzen plaza honen reforma proiektua, lehen aipatu ditugun kreditu gehigarri horietan, beraz, oso presakoa ez da izango, baina hala ere baiezko bozka emango dugu, ze beti esan dugu beharrezkoa dela. Bueno, evidentemente... 10 urte daramatzagu gehiago, ze eztabaida hau oinordetzan jaso genuen aurretik. Guk beti oso argi izan dugu, guk proiektu estrategikoak hau batiz edo osoko bilkuraren gehiengo nahikoarekin abiarazi ditugu, ze bestela ez duzu martxan jartzen, eta hau halakoa da. Nik nahi nuke gukek eta EH Bilduk herritan, beraien esku dauden herri eta hiritan abiarazitako prozesu parte hartzaileen adibideak. Prozesu horiek ez dira inoiz orri zuri bat izaten.
plaza batzuek dagoeneko badute bokazio bat, eta orduan, eta hori onartu, sustatu edo aldatu egin behar da, baina proposamen baten gainean. Hortik aurrera nik ez dut inon ikusi, halako adibiderik aurkitzen bali badezue, aztertzerako prest gaude. Prozesu luze honetan begibistakoa da, proiektu honek izan zuen gehiengoaren adostasuna, baina gero hauteskundeak egon ziren eta gero gehiengorik ez zegoen. Horrelako leku emblematiko bat birboldatzeko aho batez hartu behar lirateke akordioak. Ni ere ez nago erabat ados plazaren erabilerarekin. Hor inguruan bizi bat zarete ikusiko dezue plaza horren erabilera intensiboa dela. Jende asko dago begira, ume asko daude jolasten, 2 bulebar ditu aldeetan, jendez gainezka daude, batzuk itzaletan, besteak ostalaritza eremuetan, jolas gune bat dago, gainezka egina eta zabaldu beharrekoa, beraz, gustatuko zaigu gehiago edo gutxiago, bukatu gabeko plaza bada. Irabazi duen proiektua ikusi bali baduzue, plaza hori ikusiko zenuten bukatu gabe dagoela, hainbat arazo sortu zirelako, eta oso baldintzatuta dago. Baina plaza areetako paseolekoa luzatzea nork jartzen du hori auzitan? Zertaz ari gara hitz egiten? Auzitan jartzen ari gara kulturgelaren erabilerak? Egu berritako erabilerak auzitan jartzen ari gera? Ze plaza bat egoteko eta gozatzeko da. Baina, klaro, egitaragoa desberdina da. Nik folk jaialdea luzatu nahi badut, musika ekipamentuak jartzeko leku bat behar dut. Eta hortik abiatuta zergatik ez dugu talde politiko garen aldetik zergatik ez dugu egitarago hori ixten eta ideia lehiaketa bat egin eta gero jendaurrean azaldu eta haiek egin dezatela, eman dezatela iritzia, prozesu hau luze izango da, Eta bitartean, zergaitik ez dugu denboran iraunkorrak izango ez diren altzari edo egitasmo batzuetan. Susana Andoio. Tira, guk espero dugu gobernutik iritsiko zaigula, eztabaidari heltzeko gonbita hori oso pozik egingo genuke. Eta guk plaza horretarako nahi duguna bezetalde aurrean jarri eta haien iritziak entzun. Baina nik ez dakit zergaitik diezuen hainbesteko beldurra herritarren parte hartzeari talde batzuek. Ze egiten ez balin bada, kulturetxearen ingurunearekin gertatutakoa gerta daiteke berriz. Ze jende batzuk, erabilera batzuk ezartzen ditu eremurretarako eta aldatzen balin badituzu protesta egingo dizute, jakina. Baina egin behar dena da, bori baitz egiten utzi, esan dezatela zer egon behar den haien ustez. Bakoitzak bere iritzia dauka. Eta horrela taldei lana erraztuko geniake. Iñaki Gamero. Ni esker alkate jauna, lehenik eta behin, zinez eskerrak eman euren interesagatik eta aurkeztu dituzten zuzenketengatik. Eta uste dugu hori kontu honen alde guztio dakagun interesaren isla dela. Guk ez duguna izan lehen urtean aurkeztutako mozio bera aurkeztu. Guk uste dugu erabilera batzuk zehaztu behar direla eta prozesu parte hartzaile bat abiarazi behar dela. Herritarrari galdetu behartzaiola, gero beste planifikazio bat inberko da. Baina mozio honetan guk proposatzen duguna beste gauza bat da. Arazori guztiari konponbidea aurkitzen diogun bitartean, eman dizaiogun hobekuntza soluzio bat plaza horri. Guk proposatzen duguna da, ona ekarri dut hemen muntaia moduko bat, markatu, da, kolaboratzaile batek eman digun ideia bat, baina ez dugu esan nahi hori egin behar dugunik, baina hori da pixka gure ideia. Banku mugikor batzuk jartzea, zuaitz batzuk, eta horrek ez ditu plaza horren erabilerak hipotekatuko, baina duintasuna emango dio. Erabileraen gainean, ados jartzen garen bitartean, prozesu parte hartzailea nola gauzatu ados jarri arte urte batzuk pasatuko dira.
Orduan, bitartean, egin dezagun duinago, jarditzagun altzari mugikor batzuk, argiztapen hobea, leku atxiginagoa bihurtzeko elementu batzuk. Umeek, helduek eta mundu guztiak erabiltzeko moduko espazio bat. Ze orain, euria egiten duenean busti egiten zara, lapraste egiten duzu eta erori. Eta gainera ez da behar beste erabiltzen. Eta denok dakigu behar bada Are eta Romon daukagun lekurik onena dela eta hutsik dagoela. Hori da mozionen helburua. Zuzenando jo. Gamero jaunak gogora ekartzen duenez, bere mozioaren funtzioa dela plaza hori gaitzea, arazoari konponbidea ematen zaio bitartean, eta hitza daukadanez, nahi nuke gobernuak azaltzea zer egin nahi duen. Baina hori baldin bada asmoa, guk abstentziora joko dugu. Oier, zure gaitza. Herrik asko. Nik uste dut nahiko garrantzitsua dela gure puntu hau, aipatzen ari garen puntu hau, ordenaren puntua. Gu ez gara, Joseba, partaidetzan bereziki adituak, horretarako badaude arituak direnak eta arituak direnak. Baina uste dugu, eta noski ez direla horri zuriak eramaten, prozesu parte hartzaietara, sekula ez dira horri zuriak eramaten, baina proposamenak eramatea udal gobernuaren ardurare bada. Bai, eta dual gobernuak eraman behar ditu proposamenak, baina proposamenak dira, ez dira erabakiak. Prozesu parte hartzaile batean behintzat ez dira erabakiak. Prozesu parte hartzaile batetara proposamenak eramaten dira. Bai, eta proposamen horien ostean, erabilera zehaztu egiten da prozesu parte hartzaile batean. Gure ustez, ordenaren arazoa dago mozio honetan, eta horregatik berri hori esaten dugu, ezezkoa bozkatuko dugula. Ez delako ordena egokia eramaten. Lehenengo eta behin, proposatzen dira erabilera posible batzuk, eramaten dira erabilera posible batzuk prozesu parte hartzaile batetara, eta bertan erabakitzen da zein erabilera emango zaien inguru horri. Hori da gure ustez biderik egokiena. Antza, hemen ikusten ez dena. Joseba Arregi. Bai, ze adituei entzun baitiegu. Oier, lehengo akordio politikoan, lizitazio bati hasiera eman zitzaion, eta hor txertatuta zegoen prozesu parte hartzaile bat. Eta proiektu guztiak esposizioan erakutsi, eta aditu batzordeak 5 aukeratuko zituen, entzun beharrekoak entzun da, eta 5 horietatik guztira 28 izan ziren, baina 5 hautatu horietatik bozkatu ziren. Hori zen aurre ikusitako prozesua. Baina norbaitek erabilera lehiaketa bat abian jardezan, esan behar diozu zertan oinarritu behar ditu ideia horiek. Eta hori aditu batek esaten badizu, ze esango dizu auzotar batek. Hori da prozesua, ordena ez dago kontraesanean. Erabilera programa bat ez da diseinu bat. Kontua da zer erabilera eman nahi diegun plaza hori. Eta plaza batean erabilerak mugatuta daude. Da, bizikidetzara mugatzen dira, musika entzun, ikuskizunak ikusi, eta bar. Nik uste eztabaida honetan, eskaila maila batzuk behera egin behar genuke denek, akordio bat erdietxe nahi badegu behintzat. Eta orduan, ez dago arazorik, saiatuko gara, baina ez a priori batez. Gurea idatzita dago, 2011an idatzi genuen. Orain, beste akordio bat lor dezakegu prozesu parte hartzaile hori mugatuko duena. Alderdi Popularrak esaten du, hobekuntza batzuk egin ditzagun, kostu txikikoak, ikusiko dugu. Argiztatze sistema adibidez aldatu beharra dago plazan. Aski da, hortik paseo bat ematea. Horrelako gauzak egin daitezke. Alderdi Popularrarekin ez nago ados, berriz ere plaza eta erdigunea hartzen du. Baina baita, Baiganeko bulebarra eta Santa Eugenia ere bada, eta hori da gainezka
egoten den leku bat eta itzalean. Eta normalean gazteei etzaie igual behar bada inporta eguzkitan egotea, baina eguzkiak jotzen ez duenean alboetan dauden bankoiek jendez gainezka daude, pasaeran daudenari begira. Eta horrela, denbora tarte bat pasatzen dugu gustora eta gero zerbait hartzen dugu horren inguruan. Bosketara basten gara beraz, mozioaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo, kontra, EH Bildu, beraz, honetxita geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara, 109. puntuan, PP Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, getxo irratia nolatan erabili gehiago. Miguel Ibabe. Mila esker alkate jauna. PP Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, getxo irratia nolatan erabili gehiago. Getxo udalerriak udal irrati bat dauka, getxotar guztien zergekin ordaintzen dena. Uste dugu privilegioa eta aparteko aukera dela honelako bitartekoak edukitzea udal lanetarako getxoko herritarren alde. Irrate honen kostuak eta erabilera urria baloratu beharrean, Getxoko Partido Popularrak irrati hau herritarren onurarako erabili nahi du. Getxotarrekin komunikatzeko bideak alderdi politiko guztiei ireki nahi dizkie. Legegintzaldi honetan zehar, udaltalde honek informazio batzordeari eskatu dio getxo irratian espazio bat izateko aukera izan dezagula udal honetako alderdi politiko guztiek. Horregatik guztiagatik Popular udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa eskatzen duen alderdi politiko orori espazio bat ematea getxo irratian. Espazio hori talde bakoitzak zuzenduko du noski, erakunde hau eta herritarrak errespetatuz. Bigarrena, udalerriari buruzko tertulia politiko bat egituko aukera ematea alderdi politikoetako kide guztiekin. Eta hirugarrena, mozio hau udalaren hedabideetan jakinaraztea. Mila esker. Beste norbaitek. Hola, Miba. Bai, eskerrik asko. Guk aldeko bozka emango dio, koherentziagatik batez ere, ze 2015 antzeko zerbait eskatu genuen Getxo Berrirako. Bitxia iruditzen zaigu, ze Alderdi Popularrak garai hartan kontrako bozka eman zuen, eta hemen antzeko zerbait eskatzen da. Azaldu zen momentuan, esan zuten, etzela nahikoa hori egitea, baina orain gauza bera gertatzen da. Ideia ona da, baina ez da aski. Komunikazio alorreko hausnarketa bat falta zaigu, printzipioz iaz egitekoa zen, baina berdintxu jarraitzen dugu. Orain, hau zer da, soluzio bat edo konsolamentu bat, ez dakiten nola hartuko genukeen aurrera egingo balu kontua. Baina, ideia ona izan liteke, erantzunik jaso gabe, hainbat aldiz eskatu degun hori azturan ez gelditzeko. Baina badakigu zer gerta daitekeen. Gure proposamena etzen aurrera atera, baina gero espazio hori gaitu zen. Zorte hon. Amaia Agirre. Osoko bilkura honetara dakartzuen mozioni erantzuna eman izateko 3 puntu argitu nahiko nituzke. Lehenik eta behin komunikazio arloaren funtzionamendua. Gogora ekarri nahi dizuet, komunikazio arloan irratia ez dela baliabide bakarra, beste hainbat baliabide daude, eta zentzu honetan, Getxo irratiak eguneroko programazio, 30 minutuko programazio txiki bat dauka, eta hori musikarekin osatua izaten da. Honek, Getxo komunikazioan daukagun kazetarien ehuneko 10%, beraien denboraren ehuneko 10% exigitzen du, bai teknikariarena eta baita kazetariarena. Gainontzeko lanak zer egiten dituzte? Prentsa gabinete guztia erbaten dute, prentsa aurrekoak prestatzen dituzte, prentsa oharrak idatzi,
sare sozialetan berriak idatzi, audio-bideo mozketak egiten dituzte, gainontzeko irrati, telebista eta barrentzako. Baita asteroko eta hileroko aldizkarien diseinua eta idazkera ere egiten dituzte, eta horrez gain hainbat ekintza informatibo, liburuskak, portaletako abisuak, orri informatiboak. Beste zereginen artean osoko bilkuren berri ematea eta gobernu batzorden berri ematea ere dago. Hori, zentzu batean, funtzionamenduari dagokionez. Bigarren puntuan, nahiko nukena aklaratu da, komunikazio arloan daukagun apustu berria. Aipatu nahi nuke eta datuak honela azaltzen digute, komunikazio bideak geroz eta atomizatuagoak daudela, batzuk egunkariak irakurtzen ditugu, beste batzuk irratia entzuten dugu, beste batzuk telebista ikusten dute, baina zentzu honetan jokalari berri bat sartu zaigu azken urte honetan, urte hauetan berri ez, baina badator etortzen zana eta azken urte hauetan indarrean dabilena, ezta? Bat da interneta eta internetari lotuta sare sozialek izango dira. Beraz, kontutan eduki behar da, komunikatzeko joerak pixkanaka aldatzen eta eraldatzen ari dela. Eta sartu zaiguna interneta, sare sozialak, teknologia berriak, sakelekoak eta eraldaketa handia dakartela komunikazioari daukionez. Adibidez, jendeak sare sozialak geroz eta gehiago erabiltzen ditu informazioa lortzeko eta baita partikatzeko ere. Beraz, etengabeko interakzioak sortzen dituen komunikazio berri bat dugu. Komunikazioa arloaren helburuetako bat, ahalik eta zerbitzu hobeena ematea da komunikatzeko baliabide guztiak erabiliz herritarrei informazio egoki bat eskaintzeko. Eraldaketa honetatik ezin gara at geratu, beraz. Beraz, lehentasuna eman diogu komunikatzeko bide berri honi gure giza baliabideak tendentzia honen mesedetan jarriz. Eta azkenik, argitu nahi dudan puntua da komunikazio arloa eta gobernu irekia. Gogoratu nahi dizuet komunikazio arloak legealdi honetan beste arlo bat ere bere menpe edo aldamenean duela, ez? Partaidetza, gardentasuna eta open data eramaten dituen arloa. Kontutan izan behar dugu gobernu irekiak exigitzen duen lan kantitatea egiteko momentuz ez dugula langile berririk. Eta arlo honek ere komunikazio zehatz eta argi bat egitea beharrezkoa duela. Hala eta guztiz ere ikusi duzuenez, erronka handia daukagu, eraldaketa sakonak datoz eta momentuz langile gitxi, ez? Eta batez ere gure apostua sare sozial eta teknologia berrietan kokatu dugu momentuz. Hau kontutan izan da hala ere zuen proposamena aintzat hartzen dugu eta landu egingo dugu. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. Bai, Santiago Sainz. Arratsaldeon berriz ere. Hasi baino lehen, gainerakoei galdetu nahi diet, joan den urteko apirilean aurkeztu genuela mozio bat alderdi guztien artean aldatzeko komunikazio araubidea. Erreforma oso bat egiteko eskatu genuen eta horrela hedabideetarako sarbidea arautu nahi genuen. Hala ere, alderdi popularrak ez zuen gure mozioa babestu. Orain eskatzen dute getxo irratirako sarbidea izatea, baina arazoa arautegia da. Eta ez dakit zergatik orain, hainbeste prisa daukaten horrelako mozio bat aurkezteko. Izan ere, presidentetzaren batzordean gai hau jorratu da. Eta are gehiago, kontuan hartzen badugu iraganean gertatu dena, zenbaitetan alderdi popularra agertu da getxo irratiaren aurka. 2016ko abenduaren 26an aurka agertu ziren. Eta titularrak esaten du, PPek getxo irratia itxi nahi du irrati publikorik garestiena delako. Oso garestia da eta orduko tarifarik garestiena dauka. Eta horiek dira alderdi popularraren aurrekaria getxo irratiari dagokien ez daukaten jarreran. Orain ez dakigu zergatik erabili nahi duten. Ez dakit bere buruaren propaganda egin nahi duten denon diruarekin, baina guk ez dugu alde bozkatuko eta besterik gabe jarrera azaldu nahi geduen. Alderdi popularraren jarrera zein den argi dago, beraz gu lasai gaude.
Eskerrik asko. Arras dio, marriro be. A ber, bueno, EH Bildutik labur saiatuko naz egiten. EH Bildutik ez dugu uste nahikoa dela Getxo Irratian alderdi politikoentzako irratzaio edo tarte bat eskaintzarekin. Ez da bakarrik, ez da nahikoa hori martzan jartzea. Uste dugu aldaketak asko sakonagoak izan behar direla, eta ez bakarrik irratzaio edo irratiari dagozkiola aldaketa horiek. Uste dugu dal komunikabideen inguruko eta hoien erabilera publikoaren helburuak eta funtzioak hausnartu behar direla. Eta hausnarketa sakon bat planteatzen dugu, proposatzen dugu, eta behin baino gehiagotan aldarrikatu dugu. Izan ere, ez da bakarrik irratiari zonlako funtzionamendua, zonlako erabilera emango diogun, edo zeinek emango dion erabilera, baizik eta gainerako tresnei ere zer nolako erabilera ematea definituko dugun. Hausnarketa horretan alderdi ez gain norbanakoak eta herri mugimendu zein elkarte ezberdinek ere parte hartzea ezinbestekoa dela uste dugu. Azkenean udal irrati bati buruz ari gara eta ez irrati pribatu baten inguruan. Ez dugu uste irratia zein gainerako komunikabideak inondik inora egon behar diren alderdien mesedetara, ez da gaur egun ere udal gobernuaren mesedetan dauden bezala. Uste dugu herritar, elkarte eta gainerako agenteen mesedetara egon behar direla udal komunikabide guztiak. Beraz, guri oso eskasa geratzen zaigu zuen proposamena, oso eskasa, oso partziala eta alderdien interesen menpekoa dela uste dugu. EH Bilduk ez du uste udalerri honetan udal komunikabideen eragineza erabilera alderdikoia eta horretako egitura estatikoa ez dela alderdien irratzaio bategaz konponduko. Hau da, hausnarketa sakona eta integrala eta aldaketa integral bat planteatzen dugu. Udal komunikabideen filosofia, helburuak eta formatoak zalantzan jarriko diren, usteko behingoz udal gobernuaren propaganda aparatuak izateari. Baina, hau da gure proposamena, gure eskaria, inoiz egin izan dugu ere eskaria, gure plana ere aurkeztu izan dugu, egia esan gure proposamena helarazi genuela orain dela hilabete batzuk eta erantzuna ez dugu izan, isiltasuna jaso dugu bakarrik, baina argi daukagu ere afera honetan beste askotan edo guztietan bezala ere borondate politikoa ezinbestekoa dela. Eta ezan bezala, uste dugu konponbidea integrala izango dela eta ez alderdiek parte hartzen duten tarte bat utziz. Ezkerrik asko. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Ezkerrik asko, alkate jauna. Mozio hau ekarri duguna, pentsatuz adostasuna lortuko genuela alderdi politiko guztien alde, baina bakoitzak bere pelikula saltzen du, motorrak saltzen ditugu, eta ke asko saltzen dugu, Santiago, kamarari esaten diot, jendeak ikusteko zenbat ke saltzen duzun, demagogia egiten duzu, eta nik ez dut nahi zuk zerbait ulertuko duzulako zuk nahi duzuna, eta esaldi horrekin geratu. Izan ere, hemen esaten duguna da, espazio bat izan nahi dugula, irrati horretan izan ere existitzen da, garestia da, eta mozioan esaten dudan bezala, azalduko dizut, uste dudalako ez duzula entzun edo ulertu nahi, ez ditugu kostuak aztertuko, ez da Igor Leonen erabilera eskasa. Ez ditugu aztertuko, horiek aurretik aztertu ditugulako, eta titularrean esaten den bezala, erabiliko dugu udalerrian daukaguna, Getxoko herritarren alde erabiltzeko eta horien mesederako erabiltzeko. Niretzat ez du esertarako balio orain dela urtebete aurkeztutako mozioa aipatzea eta esatea bakarrik egon zingela uste duzulako edabideak osorik aldatu behar direla, zuretzat komunikazioa oso garrantzitsua delako eta horregatik hartzen dituzu barne aldizkariak, folletoak eta zuretzat dena da oso garrantzitsua, baina gero egia esan informazio batzorde bat dagoenean komunikazioarekin lotuta ez duzu ezer esaten. Beraz, nire buruari galdetzen diot, bakarrik zaude osoko bilkuran urtean behin zerbait esaten izango da irratiaren inguruko mozioan bakarrik ikusi duzula orain dela urtebete esan zenuena eta 2012ko berri bat hartzen duzu esateko oso garestia izan zela esan genuela. Ez dakit zer nahi duzun. Uste dut, Santiago?
zure dinamika nahiko demagogikoa dela, eta hori herritarren aurka doala. Paulari esan nahi diot, eskerrik asko babesteagatik. Hilero, eskatu dugu zerbait, eta eskatu dugu hori jakinda oso garestia dela, baina hor dagoela jakinda ere erabil dezakegu. EH Bilduri ez diot ezer esango, oso modu bitxien ikusten dituztelako gauzak, eta zehazki osoko bilkura honetan oso negatibo daude, dena izan behar du osoa, integrala, eta ez daude inoiz ados. Baina gobernu taldeari esan nahi diot, eskerrik asko, gauzak hobetu behar direla, eta beti ari zaretela aztertzen, baina zerbait esan nahi dizut. Eskaera hau egin dugu, Getxo Irratiarekin lotuta, eta ez dugu aipatu funtzionamendua adibidez. Aipatu duzun borondate hori, eta aztertzeko borondate hori izan daitekeela giltzarria akordio batera heltzeko Getxo Irratiari dagokionez. Ez dizut eskatu azaltzeko zeintzuk diren komunikabideen erronkak eta sare sozialek garrantzi handia daukatela. Ez delako mozioaren mamia, argi dago irratiak gero eta eragin gutxiago daukala, sare sozialek garrantzi handia daukatela. Izan ere, denbora berria, garai berriak dira, gauzak aldatzen ari dira, baina hori ez zen mozioaren mamia. Kontua zen, Getxo Irratian espazio bat eskatzea, tertulia politiko bat sortzea, eta horrela herritarrek, entzun nahi gaituzten herritarrek, kontu horien berrie izateko. Ez dizut eskatu azaltzeko udalean egiten ari dena open data, open government eta horrelako kontuen inguruan Getxo Berri, folletoak, eta bar. Ez nuen hori aztertu nahi. Nire asmoa izan da oso gauza simplea nabarmentzea. Getxo Irratia oso garestia da, jendea dago horretan lanean, edabide eta bitarteko material guztiak ditugu gure esku, egunero egiten da emisio bat, ordu erdikoa, eta hori luzatzeko eskatzen dugu alderdi politiko bakoitzak bere gunea izateko. Ez da bakarrik gure edukia helarazteko, baizik eta programa hori irekia izatea nahi dugu. Beste edabide bat izatea nahi dugu, besterik ez. Amaia Agirre. Mozioaren erantzun honen zentzua, nik nahi nizun pixka bat esplikatu nola daukagun guk komunikazio arloa barnean, zuk eskaintzen dezun proiektua onargarria, polita da, ondo dago, baina zailtasun handiak ikusten ditugu momentu hauetan, ze gure apostua sareetan egin dugu. Eta horrek exigitzen du, bai kazetari eta bai teknikarien denboraren parte handi bat horretan aritzea. Eta orduan irratian ez dugu denbora gehiago sartzen, baina sareetan bai. Beraz, zure proposamena kontutan izan da, saiatuko gera zerbait planteatzen. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Ez nuen berriz hitz egin nahi, baina esan duzunez, guk ez dugu hitz egiten presidentetzan komunikazioari dagokionez, ez dakit batzordean egon zaren, eta utzi duzuen lekua, agian izango dituzue sare sozialetan argazkia, baina egon gara. Horrez gain, esan nahiko nuke, ekarpenak egiten ditugula sare sozialen inguruan, edo horiek kudeatzeko moduaren inguruan. Horrez gain, esan nahi dut, harremanetan egon garela, arloko zinegotziarekin, eta berarekin hitz egin dugula nola trata daitekeen informazioa webgunean, eta hori sare sozialetara helarazi. Hau da, nola eraman daiteke informazioa webgunetik sare sozialera, eta horri buruz hitz egin dugu. Guk eskatu duguna da, komunikazio araubidearen erreforma integrala egitea, baina zertarako oso simplea da. Edabideetarako sarbidea arautzeko. Getxo Berri eta Getxo Irratia bezalako bitartekoak arautzeko. Adibidez, nola kudeatu behar den erakundetik,
udal taldeek sarbidea izan behar duten, eragile eta talde sozialek sarbidea izan behar duten, hau da, nola egin genezakeen ekarpen bat, eta argi dago komunikazioaren araubidea oso zaharkituta dagoela, eta ez datorrela bat oraingo usadioekin, eta gizartearen oraingo komunikazio ohiturekin. Horrez gain, uste dut, ekarpen aberatsak egin aldituzuela, Romari dagokionez, uste dudalako zuen ekarpenak ez direla oso aberatsak eta oso egokiak. Horrela, herritarrek ikus ditzakete zer egiten duten eta agian decepzionatuko dira. Miguel Ibabe? Ezin dut ez erantzun. Santiagok txorakeri asko izan dituelako, esaten dituelako beti, respetuz esaten dut. Bueno, pues con todo tipo, perdóneme, señor alcalde. Agua zaintzea pixkat. Quiero decir, siento si no le ha gustado la palabra, pero creo que todo... Sentitzen dut, hitz hori erabiltzeagatik, baina esan nahi dut getxo irratiaz ari garela, eta ez udal araudiaz. Aipamen pertsonalak egin dituzu, eta nire kiden inguruko zalantzak zorrarazi dituzu, errespetatu mesedez, nik ez dizut ezer esan, irratiaz ari gara, ez gara romanzari, ez dauka zer ikusirik horrekin. Bestalde, Ciudadanoseko kidea dator Alderdi Popularrak egiten duen lana zalantza jartzera, eta uste dut alkate jauna hori bai dela errespetu falta. Eta Santiago Sainzi esan nahi diot, ondo legokeela hori zuzentzea. Ez nahi sartuko Ciudadanosek esaten duen horretan, uste dudalako oker daudela. Uste dut proposamen positiboak egin behar dituela, eta entzuten zaituen jendeak ikusi beharko luke egiten dituzula proposamen aberatsak, eraikigarriak, eta horrela ikus dezakete lan egiten duzula. EAJari esan nahi diot, eskerrik asko. Eskerrik asko esateagatik proiektu polita dela, onargarria eta ondo dagoela, eta horren arabera lan egiteko asmoa dagoela jakinda, niretzat nahikoa da. Beraz, ez dut gehiago esango. Baldin badu itxaskatzen, bosketara pasatzen gara, mozioaren alde, Alderdi Popularra eta guk gaitxo abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak, kontra, EH Bildu eta Ciudadanos, beraz, honetxita geratzen da mozioa. Parkatu, bai, honetxita geratzen da mozioa. Urrengo puntura pasatzen gara, 110. puntura, hain zuzen, guk udaltaldeak aurkeztuako mozioa, estatuaren aurrekontu orokorretatik 27. xedapena ekiritzea. Paula Bieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, con motivo de la tramitación del proyecto de ley de Ministro Kontseiluak 2017ko martxoaren 31an onetzitako eta 2017ko apirilaren 6an Gorte Nagusietako aldizkari ofizialean argitaratutako estatuko aurrekontu orokorren lege proiektuaren izapidetzeari dagokionez, jakinarazi nahi dugu proiektu horretako 27. xedapen gehigarriaren edukiaren aurka gaudela. Udalak edo autonomia erkidegoak enpresa emakidunen bitartez egindako kudeaketa pribatua lehengoratuz, zerbitzu publikoen zuzeneko kudeaketaren alde egitea erabakitzen duen kasuetan, aipatutako xedapenak administrazio publikoetan langileak sartzea mugatzen du. Xedapen hori eraso zuzena da administrazio publikoen zuzeneko kudeaketa publikoa lehengoratzeko prozesuen aurka. Prozesu horiek udal edo autonomia erkidego ugarietan hasi dituzte, langileen subrogazio prozedurei dagokienez. Jakitera eman behar dugu neurri berri horrek izaera erregresibo nabarmena daukala arrazoi hauek direla eta. Lehenengoa, Espainiako Konstituzioaren 140 artikuluan jasotako autonomia printzipioari eragiten dio. Honako hau dio artikulu horrek, Konstituzioak udalerrien autonomia bermatzen du. Udalerriek nortasun juridiko osoa dute. Udalerrien gobernua eta administrazioa haien udalei dagozkie eta alkate eta zinegotziek osatzen dituzte udalok. Udalerriko biztanleek aukeratuko dituzte zinegotziak, sufragio unibertsal, berdin, azke zuzeneko eta isilpekoaren bidez, legeak ezarritako moduan. Zinegotziek edo biztanleek eurek aukeratuko dituzte alkateak.
Legeak arautuko du noiz izango den bidezkoa kontseju irekiaren araubidea. 2. Gaur egun, kontratuen bitartez, enpresa eta erakunde pribatuek kudeatzen dituzten titulartasun publikoko obra eta zerbitzuen kudeak eta zuzenera lengoratzeko prozesuak zorrozki oztopatzen ditu. Izan ere, ez du usten egiaztatutako esperientzia eta profesionaltasunarekin gaur egun zerbitzuak ematen dituzte langileak bermeekin sartzen. 3. Dagoeneko ezagutzen diren eta toki administrazioaren arrazionalizazio eta iraunkortasunari buruzko legearen ustezko oinarrietako bat ezeztatzen duten lege oztopoei beste bat gehitzen die, honakoa hain zuzen. Zerbitzu publikoak emateko efizientzia beti ere alde batera utziz tokiko zerbitzu publikoen zeharkako kudeaketak naiz pribatuak eragozpen ugari sortzen dituela. Besteak beste eragozpen hauek dira aipatzekoak. Proiektuen kostu handiagoak, ohiko aukeren alde, finantza kostu handiagoak eta zerbitzuak kudeatzen duten enpresen mozkinak ordaintza. B. Kontratistei ez zaie benetan arriskua eskualdatzen. Izan ere, porrota lehiaketa egonez gero, administrazioak hartzen ditu erreskate kostuak bere gain, eta horiek osaltuak izan ohi dira. C. Kontratuen iraupen luzeak eta edozein aldaketak eragindako zurruntasunak kostua handiagotzea dakar administrazioarentzako. D. Administrazioak gainditu beharreko kostu altuak, kontrastistaren kontrolak, plangintzak eta diseinuak eragindakoak. Hau da, sistemaren opakutasunaren izaera komertzialagatik eta bigarren mailako merkatuak egon daitezkelako. Hala, lehengoratzeko neurri horien aurrean adierazi beharra dago zerbitzu publikoen zuzeneko kudeaketa ez dela soilik aukera politiko zilegia, juridiko bideragarria eta ekonomikoki jasangarria, baizik eta zeharkako kudeaketa baino eraginkorragoa naiz jasangarriagoa izan daiteke, eta langileen eskubideak naiz erabiltzaileen tasutzeko ahalmena gehiago berma ditzake. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau aurkeztu nahi diogu osoko bilkurari. Getxoko osoko bilkurak bai estatuko gobernuari, bai diputatuen kongresuari 2017ko estatuko aurrekontu orokorren lege proiektuaren 27. xedapen gehigarria kentzeko eskatzea. Eta erabaki hau igortzea diputatuen kongresuko aurrekontu batzordeko bozeramaileei eta presidenteari. Eskerrik asko. Zuri. Igon Rodríguez. Bai, baiezko boza emango diogu honi, gure ustez mozio honen laburpena hitz batean batu daiteke eta hitz hori da menpekotasuna. Azken finean, mozio honetan bi menpekotasun mota aurkitzen dituguk. Bata da, erakunde publikoak enpresa pribatuen menpe jarri nahi duen menpekotasuna. Eta justo, aipatu den sede gehigarri hori bilatzen duena hori da. Enpresa pribatuei mesede egitea. Eta enpresa pribatuek daukaten diru publikoa beren poltsikora eramateko bide horiek bermatzea eta bere horretan sortzea. Beraz, menpekotasun nabaria. Argi dago gu zerbitzu publikoen kudeaketa publikoa eta zuzenan alde garela, duela gutxi ekarri dugu horrelako proposamen bat pleno honetara, batez be lore zaintza zerbitzua berreskuratzeko, ezetza jaso genuen, batez be baitare Eusko Alderdi Jeltzalearen partetik ezetza jaso genuen, eta esan bezala hor ikusten dugu menpekotasun mota bat dagoela. Hau da, enpresa pribatuen menpe jarri nahi dituzte hainbat erakunde eta horretarako estatutuetan alako edo aurrekontuetan alako zerbait bilatzen dute. Badago beste menpekotasun bat eta euskaldunontzat ere are larriagoa izan daitekena eta batez beda gure erabakitzeko ahalmena errotik lapurtzen digulako eta da zehazki Espainiar estatuak inposatzen digu menpekotasuna. Espainiar estatuan gaur agian berandu gauaz, gaur bozkatu diren aurrekontu horietan erabakitzen dute Getxoko udaletxean zer egin behar dugun edo norekin kontratatu nahi dugun. Zerapen honek guk erabakiko bagenu adibidez garbik eta zerbitzua gure ganatzea berriro, zerapen honek ez diguzten, zehor jartzen du reposizio tasaren kontua. Beraz, badago beste menpekotasun guretzako larriagoa dena eta da hori. Eta menpekotasun horretan oso eroso ikusten dugu Eusko Alderdi Jeltzaleak, gaur bertan baiezko bozka eman dizkio aurrekontu horiek, eta gero erabiliko ditu aitzakiak, bere momentuan. Ez ditugu lan enpleguak lortzen, ze reposizio tasa Madrietik ez diguzten, Madrileko legeak ez diguzten, Vale,
Madrileko legeak ez badi guzten egin ez dagoen hemen zerbait, baina batzuk truke batzuetan ibili dira Madrilekin eta truke horiek ekarri duten ordainak ikusi izan ditugu. Beraz, baiezko zuzena, borobila, menpekotasun bi horiekin apurtu nahi dugulako. Ez dugulako nahi multinazionalen menpegon, ez dugulako uste erakunde demokratikoak multinazional menpegon bar direnek, eta ez dugulako nahi ere Espainiaren menpegon. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Guk aurka bozkatuko dugu. Estilo aldaketa egon da, eta gustatzen zaigu. Eta animatzen zaituztegu Pablo Iglesiasi ezatera kongresuen, diputatuen kongresuan aurkestera. Ez direlako Getxoko udalaren eskumenak. Podemos dago zuen barruan, beraz, ordezkaritza daukazue Madrilen, eta nik uste dut ondo legokeela barne mailan dokumentu bat pasatzea Pablo Iglesiasi berak defendatzeko zuen izenean. Eskerrik asko. Paula Mieba. Eskerrik asko Miguel iradokizunagatik, baina nik uste dut gertatuko dena da zentsurazko mozio bat aurkeztuko zaiola PP taldeari, baina nik uste dut garrantzitsuagoa dela ikuspegi globala aztertzea, eta Pablori ez diogu pasatuko. Gai honi dagokionez, bai da gure eskumena hemen hitz egitea izan ere, menpekotasun hori hor dago, enpresa pribatuen menpe gaude, eta Madrilek esaten digu zer egin dezakegun. Adibidez, hau da, zerbitzuak bereganatzea. Kondenatuta gaude, zigortuta gaude, eta ezin dugu eztabaidatu ere ebaluatu, eta ezin dugu hori egikaritu horrela egin nahi badugu. Beraz, ez da aukera bat ere. Ezin dugu eztabaidatu ere, ezin dugu udal honetan erabaki zer nahi dugun udaletik kudeatu eta zer ez. Baina Madriletik ez digute utziko. Egia da, ezin dugula hemen onartu hori existitzea, baina bai, eskaera bat egin dezakegu. Eta hori askotan egin dugu, zuek ere egin duzue, askotan beste erakunde batzuei eskatu zaie zerbait egiteko. Eta hori udal askotan egiten ari da, aurrera eramaten ari da, eta zergatik ez, espero dugu zerapen hori desagertzea guztiok ukitzen gaituelako. Mi esker. Bai, Santiago Sainz. Yo, para comenzar... Nik, hasteko, Miguel Ibabek esandakoa aipatu nahi dut, ordezkaritza daukazue gorteetan, ordezkaritza daukazue aurrekontuen batzordean, ordezkaritza handia. Horrez gain, teknikoki arituko naiz orain. Manu honek zerikusia dauka indarreko legegintzaldiarekin eta birjartzeko tasak betearaztearekin dauka lotura. Administrazioak urtero bete ditzakeenak. Horrela ezin da nahi legeak ahalmen hori mugatzea. Udalak zenbait plaza deitzeko. Hala ere, esartzen da plaza horiek beste era batera bete nahi direla. Horrekin legea urratzen da, eta gainera ez dira betetzen berdintasun, merezimendu eta gaitasuneko printzipioak funtzio publikorako sarbidean. Izan ere, zergatik funtzionario publiko batek plaza bat lortzeko merezimenduetan oinarritutako oposizio bat edo lehiaketa bat gainditu behar du, eta lehen kontrata publikoko langile batek edo erakunde publikoko langile batek plaza lor dezake betekizunik bete gabe edo frogarik egin gabe. Proposatzen dena ez da bat ere bidezkoa eta diskriminatzailea da enplegatu publikoentzat, eta gainera galdera bat egin nahi dut. Pentsatu duzu zeintzuk diren horrek izango lituzkeen ondorioak Getxon? Funtzionario publiko txat hartu behar diren horiek euskaraz dakite, oposizioetan maila eskatzen da, baina zuek ez duzue aipatu. Guk aurka bozkatuko dugu, beraz, asko sentitzen dut, baina hori izango da gure erantzuna. Beste norbaitek? Txeforanda? Un momentico, simplemente. Momentu bat, besterik ez.
Gutxi egin dut gaur, beraz txandara biliko dut. Ebazpenari dagokionez, esaten da, gobernu taldeak eskatu behar duela. Asko gustatzen zait hori. Estatuari eskatuko diogu, eta diputatuen kongresuari eskatuko diogu, iradokiko diogu. Guk ez dugu alde bozkatuko, abstentzioa bozkatuko dugu, uste dugulako eskasa dela. Guretzat ez da nahikoa indargabetzea xedapen hori. Izan ere, aurrekontuak indargabetu beharko lirateke proiektu osoa. Soilik 27. aipatu duzue, guretzat gutxi da. Eskerrik asko. Beste norbaitek, bestela bosketara joango ginateke. Mozioaren alde, guk EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak, kontra, Alderdi Popularra, beraz, honetzi eta parkatu, abstentzioa, kontra, Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Honetzi eta geratzen da mozioa, eta Koldo Iturbe dauka txanda, jeltzaleen boskaren justifikazioa adierazteko. Bai, bakarrik azaltzeko Euskal Herri Jeltzalearen boskaren arrazoia, eta bueno, beste batzuk esan duten moduan, udal maila gainditu egiten duen erabaki mozio bat dela, gu edukien ez gara sartu, bakarrik formetan, uste dugu honen eztabaida ematen ari dela da eman egin dela beste foro batetan, foro egokiagoa den estatuko gorteetan, eta horri dagokio honen erabakia, eta honen behin betiko erabakia. Baita ere, eraman duzue hau Euskal Legebiltzarrera, Euskal Legebiltzarrean eztabaidatu, aurretik beste eztabaida orokor bat egondalako, eta bertan eztabaidatu, eta nik uste dut koherentziaz jokatzen dugula, esaten dugunean bere foroan, daukion foroan eztabaidatu behar dela. Eskerrik asko. Zuri, beraz, urrengo mozioara pasatzen dugu, parzen gara, parkatu. 111. puntuen zuzen guk, udaltaldeak aurkeztutako mozioa, gardentasuna, ustelkeriaren aurkako neurriak, prestutasuna eta administrazioaren ontasunaren inguruan. Susana Andoio. Bueno, mozion. Guk udal taldeak aurkeztutako mozioa, gardentasuna, ustelkeriaren aurkako neurria, prestutasuna eta administrazioaren ontasuna. Guk taldeak mozio bat idatzi behar duenean, xede hau du, gainerako alderdiak eta bereziki gobernu taldea, konbentzitzea osoko bilkurari aurkezten zaion gaia honesteko. Proposamena ezartzea erabaki desan, izan ere, badakigu mozio hori honesteak ez duela juridikoki gobernu taldea ura gauzatzera behartzen. Adierazitako helburua lortze aldera, uste izan dugu komenigarria dela aste honetan gertatu zaiguna kontatzea. Osoko bilkura eta bereziki gobernu taldea jarraian jasotakoa kontuan hartzeko beharraz konbentzitzeko. Aste hasieran zurrumurru bat iritsi zitzaigun. Horren arabera, jolasketan uda, jolasean kiroletan udako aisialdi programa burutu eta garatzeko zerbitzuaren naiz aurrak zaintzeko zerbitzuaren kontratua, Getxo Kirolakek lizitatutakoa, Getxo Kirolakeko presidentearen zenide den eta udal honetan zinegotzi den Álvaro González jaunari adjudikatu zaio. 7 urtez eta 3. aldiz egidan. Esamesei bidea ez emateko egin genuen lehenengo gauza Getxo Kirolaken Ardezkaritza Kontseiluak organo gorenak maiatzaren 23an egindako bileran aipatutako kontratuaren adjudikazioagatik galdetzea izan zen. Eta presidenteak erantzun zuen espedientea fiskalesatzen ari zela. Zer esan nahi du horrek? Erraz esan da. Getxo Kirolakek egin behar zuen dena, behin betiko adjudikazioa erabaki zuen behin betiko ebazpena agintzea salbu, udalaren organo eskudunari igorri zitzaion. Juridikoki eta ekonomikoki egindako proposamenarekin ados zegoela adieraz esan. Espediente bat fiskalizatzen denean, osorik eta guztiz amaituta dagoelako da, eta proposamena egin duen organoak bidali duelako. Maiatzaren 24an, gardentasuna tarira sartu ginen. Baitak Getxoko udaleko kontratugilearen profilera ere. Kasu bietan, adierazi da Getxo Kirolaken kontratazioak mailetako aktak gehitu direla, baina esteketan klik egitean orrialde bat agertzen da, non ez dagoen Getxo Kirolaken kontratazio mailaren akta bat ere ez. Zurrumurruak benetakoak ziren jakiteko zedez, mezu elektroniko bat bidali genion Getxo Kirolak erakundeari. Horren bidez, jolasketan uda jolasean kontratua jorratu zuten kontratazio mailetako aktak eskatu genituen. Are gehiago, Getxo Kirolakeko
Bulegoetara joan ginen, gutxienez aktak irakurtzeko, kontratazio mailak proposatutako adjudikazio duna nor zen, baino ez genuen jakin nahi. Gure saiakerak alferrikakoak izan ziren. Esan zigutenaren arabera, kontratazio mahaiko presidenteak ez zuen akta sinatu. Gainera, Artezkaritza Kontseiluko presidenteak esan ziguna gora behera, espedientea zen fiskalizatzen ari. Ezin izan genuen esgardentasun atariaren bidez, ez Getxo Kirolakeko Artezkaritza Kontseiluko bozeramaile izanik erakundeak erabakitakoaren arabera, Getxo Estargutientzako eskuragarra izan beharko lukeen informazioa eskuratu. Esperientzia horrek erakutsi digu udalean zeregin garrantzitsuak ditugula egiteke, bereziki honako hauek. Lehenengoa, gardentasuna eta kontu ematea. Erabakiak hartzeeko prozesuak irekiak izan behar dira nahita ez hasieran, prozesuan eta amaieran. Informazioa eskuratzeko ahalmena bermatzea nahita eskoa, funtseskoa eta ezinbestekoa da. Are gehiago, kontratazio publikoan eta zerbitzu publikoen kudeaketa intzean, ustelkeriako edo segizio saletasuneko jardunen kasuetan. 2. Ustelkeriaren eta segizio saletasunaren prebentzioa. Egun daukagun sistemak, formalki zuzena dirudien arren, praktikan kontratazio publikoaren gaitzen bideratzaile bilakatzeko arriskua du. Kontratazio mailak despolitizatu behar dira. Era berean, prebentziozko kontrol sistemak hartu eta gure funtzionarioak kontratazioan ustelkeriaren prebentzioan zein kolusio jarreraren hautematean nahi zuzenketan prestatu beharra dago. 3. Zuzentasuna eta administrazio ona izateko eskubideari dagokionez. Ustelkeriaren arriskua zuzendu eta ustelkeriaren naiz segizio saletasunaren arriskua murrizteko. Kontratu publikoen kudeaketa gardena gauzatu behar da. Gero eta gardentasun gehiago, orduan eta kontrol handiagoa. Eta hortaz administrazio gehiago eta bea. Kargudun naiz enplegatuen etika publikoan sakondu behar da. Zaintzen dituzten interesen gainean zalantza arrasto guztiak argitzeko. Jokoan daukagun guztia ikusita hori zuzendu behar da. Behar da berehala, osterantzean herritarrek klase politikoarekiko duten gaitzestea handiagotuko baita. Hori gertatuko balitz, gizarte zibila, gure erabakiak aztertuz, ustelkeriaren aurkako borrokan nahitaezko tresna bat izateko aukera galduko genuke. Getxon bezalako gizarte zabal, integratzaile eta pluralean, aurrera egin behar dugu gardentasunak gardentasunari, zein erakundeari dagokionez eskaintzen dizkigun aukera guztiekin. Horretarako, gaien adituak direnek aholkatu behar digute. Aditu horiek berriz lortu behar dute gure udalak kontuak ematea, ustelkeria naiz segizio saletasuna saiestea eta zuzentasunaren naiz administrazioa izateko eskubidearen alde egitea. Laburbilduz, gure erabakien berri izateko eta hori kontrolatzeko eskubidea bermatzeko beharrezkoak diren tresnak eta baliabideak herritarrei emateko unea da. Halaber, ustelkeria saiestea ahalbidetzen diguten barne kontroleko neurri gehiago eta hobeak ezarri behar ditugu. Baita gure hautetxien naiz funtzionarioen zuzentasuna indartu ere. Gauzak horrela, administrazio ona izateko eskubidea bermatuko dute eta besteak beste lizitatzen ditugun kontratu publikoetan sor daitezkeen interes gatazkak hauteman eta saiestea albidetuko dute. Mozio honen hasieran jasotako kontratuan bezala. Azkenik, zehazki proposatu behar dugu hotz apustu hori egiteko modua eta era adierazi eta uste dugu modurik onera funtzionarioek eta hautetxiek osatutako lantalde bat eratzea dela. Hori guztia bai udalaren bai bere erakunde autonomen esparruetan gardentasunari, ustelkeriaren prebentzioari, zuzentasunari eta administrazionari buruzko plan estrategiko bat egiteko sedearekin. Gure ustez, lantaldea berrezkoa da udaltaldeak eta kontratazioaren arloko funtzioak dituzten udalangileak konbentzi daitezen proposatutako hildoetan aurrera egitea herritar guztion interesarako izango dela. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamena egin nahi dugu. Lehenengoa. Udaltalde bakoitzeko udalkide batek kontu hartzaileak, idazkari nagusiak edo AOTko idazkariak eta ondare etxebizitza kontratazio eta erosketako arduradunak osatutako lantaldea eratzea. Gauzak horrela, egokiak diren bileren ondoren eta beharrezkoa den kanpoko aholkularitza aditua lortu ostean, lantalde horretako kidek plan estrategiko bat sortuko dute. Gardentasunari, ustelkeriaren, prebentzioari, zuzentasunari eta administrazioari buruz, bai udalaren, bai bere erakunde autonomoen esparruetan. Bigarrena, plana egin ostean osoko bilkura konpromisoa hartzen du lehentasun osoa emateko hori esartzeari. Esker. Beste norbaitek. Igor Rodríguez. Bai, arratzaldeon, gabon edo dena dalakoa ja. Guri ideia ona iruditu zaigu, proposamena. Hau da, gardentasun prozesua denon artean eratzea eta teknikarien parte hartzearekin eratzea
Ideia ona iruditu zaigu, eskatuko genuke batzorde hori arau batzuekin funtzionatzea, baina ikusi izan dugu parte hartze hitzaren inguruan zenolako desberdintasuna dauden, auskalo bakoitzak zer ulertzen duen gardentasun hitza eta garbitasun hitzekin. Baina esan behar dizuegu, mozioaren garapena zaigu bat ere gustatu. Lehenengo gauza, mozioan erderaz irakurriko du, ze uste dut erderaz idatzita dagoela eta erderaz adierazgarriagoa dela. Bilatzen duzuela, reforzar la integridad de nuestros cargos electos. Gure hautatxien integritatea indartu. Ez bezala, bai jarriko nukela eskua zutan nire taldekideen guztiengatik. Itxuan, inolako zalantzarik gabe. Are gehiago, esango nizuek ere, osoko bilkura honetan dauden guztiengatik ere, gehienengatik jarriko nuela eskua zutan beren zuzentasuna eta beren integridad hori badaukatela. Eta guk hori gutxi ez balitz oso zorrotzak gara, diru publikoaren erabilera eta kudeaketarekin, eta diru publikoa kobratzeak exigitzen dituen bete beharrekin. Eta beste gai bat aipatzen duzue, beste batzutan aipatu duzuena, eta da kontratazio maietatik politikariak atera nahi dituzuela. Gu justo kontrako iritzikoa gara. Hau da, nork erabaki du politikariak erosi daitezkela eta funtzionarioak ez. Ez dakit nork erabaki duen hori, baina diskurtso hori normalean izaten da teknokratek, enpresa handiek eta eskuinak erabiltzen duena eta arrora egiten zaigu. Gainera, ez dakit, nire ustez, kontratazio mailetan egongo bagina politikari gehienok edo alderdi bakoitzeko bat gutxienez mai guztietan eta kontratu ahalik eta gehienetan gauzak argiagoak izango lirateke, adibidez, zuek aipatu duzuen, aurretik aipatu duzuen gaia. Hau da, ibilizaretela informazio bila, zuek aurretik egon bazina kontratazio maila horretan, elizatek arazoik izango, baina zineten egon. Orduan, eta gero eskatzen zuen politikariak ateatzea. Ez gaude horrekin adoz. Eta gero, ez dugu ukatuko, guk zalantzak izan ditugula, Getxo Kirolaken egin diren kontratazio batzuekin eta akats batzuk larriak iruditu zaizkigula, eta pertsonal larrako beste batzuekin. Baina iruditzen zaigu, olako salaketak egiten direnean, salaketak egin behar dira bere osotasunean probekin, eta ez bigarren mailako esaldiak botatzen ia baten bat harrapatzen duzuelako. Ze salaketa horiek, benetan baldin badira, garrantzitsua dira, eta ez badira benetazko salaketa horiek, ez da bakarrik salatuaren ohorea, zalantzan jartzen dela, baizik eta gu guztion ohorea eta zuzentasuna eta integritatea eta egiteko moduak ere zalantzan jartzen dira. Beraz, eskatuko genuke, salaketa baldin badago, egin ezazue, eta salaketa horre froga baldin baduzka, eta gardentasuna apurtu indala, gure babesa izango duzue. Baina salaketak eta mozioan, eta agian izango dituzue datu gehiago, baina mozioan irakurtzen denaren arabera, da insinuazio modukoa. Gu ere sartu ginean dekretuak ikustea, eta duela bi egun, ez dakit amendik ona zegertatu dan, Getxo Kirolaken etzegoen kontratu hori ematen zuen dekreturik publikatuta behintzat. Hortaz aparte, eskatuko genizueke hori, salaketak bere hor, egitea, ez bakarrik batzutan galderak botatzen dira, aber baten batek esaten duen zerbait, ez zuzenean egin eta frogekin. Bestela, erabakitzeko daukazuen alde hori, talde hori eratzearena oso idoia ona iruditu zaigu, eta baiezkoa emango dizuegu. Eskerrik asko. Kode Iturbe. Bai, Gabon berriz ere. Bueno, yo creo que es importante. Bueno, nik uste dut kontakizunak egiazkoa izan behar dela. Eta uste dut, garapenean zorroztasuna egon behar dela. Behar bada artezkaritza batzordearen akta falta zaigu datu guztiak egiteko, baina zuekan artezkaritza batzordean galdera egiten dezuenean Getxo Kirolekoko lehendakariak erantzun zizueten, lehiaketan zegoela. Eta fiskalizazio fase batean zegoela, hau da, dokumentazioa eskatu ziotela, adjudikazioa lortu zuenari.
Eta gainera, lehendakariak erantzuten du adjudikazioa ez dela egin oraindik. Eta, interbentzio alorreko fiskalizazioan zegoela, beraz, ez dago hor behin betiko ezer. Baina, onartu beharko dugu, behar bada, akatsak egon daitezkela, egia da, 24an, Getxo Kiroleko kontratazio mailaren akta etzen agertzen, naiz eta legez ez den beharrezkoa akta hori. Ez da publizitaterik gabeko kontratuiek argitaratu behar direnik. Udalak, bai, zintzilikatzen ditu, jartzen ditu, eta erakunde autonomoak behar bada, atzeratuta gabiltza, baliabide falta dela, eta guk gero buruari ezarri diogun, bete behar horretara ez geralako iristen dauzkagun baliabideekin. Baina, importantea da baita ere adiraztea zuen eskakizun hori maiatzaren 24an egiten dela. Eta 25ean, 24 ordu beranduago, ja, zeudela prest dokumentu horiek. 23an galdera egin zenuten, eta zuekin eskatutako informazioa handik biegunera lortu zenuten. Baina mozioaren deklarazio atalera sartuta. Kontratatzaile profila Getxoko Udalaren webgunean ikusgai dago. Baita legez argitaratu beharrekoak ez diren kontratazioetan ere. Eta nik kontatuko dizkizuet ze aldaketa egin diren, eta aldaketa horiekin beste erakunde askoren aurretik jarri garela kontratazio alorreko gardentasunari dagokionez. 2013an neurri bat hartzen da kontratu txikietarako hainbat aurrekontu eskatu behar direla. 2014an profila gardentasun legera egokitzen da, eta deialdiak eta kontratazio mahaiko aktak ere jartzen dira, naiz eta derrigorrezkoa ez den. 2014an abenduan zen indarrean sartzekoa lege hori, baina guk ia 12 hilabete lehenago jarri genituen indarrean neurri horiek. Horrela, hartutako neurri horiekin publizitatea areagotzen da, eta 150.000 eurotik gorako espedienteetan beste neurri batzuk hartzen dira, adibidez, legeak 3 eskatzen ditu, 3 enpresei eskatzea, eta guk 5 eskatzen diogu. Hornitzaile bakarreko kontratuetan publizitatea ematen da, 2 negoziazio ronda, prezioaren negoziazioan. Neurri horietako asko legean ez dira ezartzen, beraz legeak eskatzen duena baino zorrotzago jokatzen dugu guk hainbat alderditan. Eta informazio saio bat ere egiten da, eta uste dut, Paula, zu joan zinela udalera sartzen diren korporatiboetan, nolabaiteko informazio ikastarotxo bat eskaintzen da. Newsletter berri bat sortzen da, lizitazio prozesuei buruzko berri emateko, eta kontratu txikien kudeaketarako modu berri bat. 2017an berriz, Eusko Jaurlaritzaren kontratu plataformara batu ginen, ez bakarrik Eusko Jaurlaritzarekin egindako lehiaketekin, baita alor publikoan egiten diren kontratu guztietan. Eta hori guztia, idazkaritza eta udaleko beste alor batzuen parte hartzearekin. Neurri guzti horien ondorioz, kanpoko balorazio orokorra guk geure buruari egingo geniona, baina objektiboagoa Transparency International erakundeak Espainian duen delegaritzan egindako balorazioak estatuko udalik gardenen artean kokatu gintuen, 100 puntutatik 100 puntu lortu genituen.
aldi hartan. Aurten ere berriz beste ebaluazio bat egingo ditut. Beraz, zorroztasuna, susmoak eta zurrumurruak ez, zorroztasuna. Eta kontatu dizkizuet, hartu ditugun neurri berriak eta baita ere kanpotik jasotzen dugun aitortza. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Mila esker, alkate jauna. Guk abstentziora joko dugu puntu honetan. Egia da garrantzitsutzat daukagula, gardentasuna, eta ustelkeria kasuak saihestea, baina ez gaude batere ados mozio hau plenora ekartzeko moduarekin, gai hau plenora ekartzeko moduarekin. Uste dut udal hontako zinegotzi baten aurkako jarrera bat dagoela, eta delitu bat egon dela jakinezkero ardurak eskatuko ditugu, baina ez diogu bateren mesederik egiten zalantzak ereiten baditugu etengabe gure jardunaren gainean. Daturik, frogarik balin baduzue, ekar itzazue gu izango gara lehenak ardurak eskatzen, baina ez insinuazioak eta zurrumurruak ona ekarritan. Mozioari hasiera eman diozue nolabait tono, kontzielazio tonu batean, baina 3. paragrafoan lehenengo kolpea jotzen duzue eta hori hasten zarete zurrumurru batekin zalantza ereiten. Azaldu duteia prozesua nolakoa izan den eta tristea iruditzen zaigu talde politiko bat ona etortzea gardentasuna eskatzen duen mozio batekin, baina argumentazioa oinarrituz nolabaiteko kontakizun, ipuin moduko kontakizun batekin. Enrikezuk askotan tono, bakegile batekin parte hartzen duzu, borondateak elkartu, hurbildu egin behar direla, baina hain gai garrantzitsuan denak ados egon gaitezken halako gai batean zuek zalantzak ereiten hasten zarete. Pertsona hori pleno honetan dago, hemen lan egiten du eta zuzentasunez aritzen dela jo behar da. Ona da kontrolatzea, baina uste dugu baita ere politikarien kontra ere ari zaretela zalantzak ereiten, ez bakarrik funtzionarioen kasuan. Eta ezin dituzue pertsonak horrela epaitu. Enrique Olaso. Arratzalde edo Gabon, esan beharko nuke. Ez dakit, zelan esango nuke. Guk gai honi ematen diogu garrantzia handia, eta ez da guk eman nahi dioguna, da gizartean agertzen dena. Egunero altzatu egiten gara, eta ikusten ditugu berri txarrak, berri gaur bertan, antikorrupzio fiskala dela eta baina egunero dago zeo zer. Orduan, honen aurrean zeo zer egin behar dugu. Eta alde batetik guk ikusten dugu, gure erantzukizuna alde batetik dela atzera begira, zeo zer badago, nola edo ala, mai gainean jarri behar dugula eta salatu behar dugula, dino, zapiak garbitu behar dira, honetan eta beste gauza guztietan, memoria egin behar da gauza guztiena, baina ohitura politikoetan ere memoria egin behar da. Eta ez dugu zertan beldurrik izan behar gauzak mai gainean jartzeko. Bestela zelan egingo dugu etorkizun ezberdin bat, atzera begira, ez badugu ondo egiten. Zer egingo dugu, estali orain artekoa, ez dugu gauzak normal joan dira? Ez. Ustelkeria guztiz edatuta dago. Gure herrialdean klientelismoa guztiz edatuta dago. Edo ikusten da leku guztietan. Eta horren aurrean zeo zer egin behar dugu. Zer egin behar dugu? Alde batetik kontu zibili hitzekin. Orain dela 2 pleno,
partaidetza kontzeptuaz hitz egiten genuen, eta kasu honetan gardentasunaz, ezta? Gardentasun kontzeptu importante horiekin kontu zibili behar da, ze arrisku handia daukagu, hitz polit handi horiek bertan bera geratzeko edo ezertan bez usteko. Esango ditu gauza batzu, beira, batzutan pentsatzen dugu gardentasuna dela gauza publikoan jartzea, eta hori egia da, eta hori egiten dugun neurrian ondo egiten ari gara. Baina hori baino gehiago bada ere, gardentasuna zer da? Iluntasunaren kontrakoa, edo izkututa dagoenaren kontrakoa. Horrek esan nahi du, gardentasuna ez direla bakarrik datuak, gardentasunak zuk esan duzu ere, ekintza direla, eta gauzak egin behar direla, eta egiteko erak ere. Eta prozesuak argitaratzea, prozesuak hasieran, erdian, pauso guztietan, akta guztiak agertzen diren neurrian eta amaieran ere. Eta hori, gure ustez, ikuspegi hori gardentasunarena hori heldu egin behar da udaletxe leku guztietara. Eta gure ustez oso nabarmena da komisioetara eta azterkaritza konseilotara heldu behar dela asko sakonago momentu honetan dagoena baina. Baina gu zentratu nahi gara gehiago proposamenean. Gu proposatzen dugu, proposatzen dizuegu, talde guztien artean eta tekniko batzuekin lantalde bat osatzea eta plan bat sortzea. Horrek zer egingo du? Horrek zer egiteko gaitasuna emango digu? Prebentzioa jarriko dugu edo aurre ikusiko ditugu zeintzu diren gure arriskuak. Begiratuko dugu atzera edo begiratuko genuke edo hori da gure proposamena, zeintzu dira gure arriskuak, non daude arriskuak? Ezta? Non dago konflikto de intereses delako famatu hori? Zelan ekiditu behar da, zelan jokatu behar dugu guztiok onelako bat ematen denean? Ez daukat nik oso argi zein den soluzioa, horregatik proposatzen dugu lantalde bat. Eta betiko moduan, proposatzen duguna da, onelako hitz potolo handi hauek, babestu behar dugula guztion artean. Hau ez da gobernuaren eskuan utzi behar den gauza bat. Hau da guztion artean landu behar duguna gure ustez. Eta beste guztia, gauza pilo bat, guk relato horrekin egina izango duguna izan da ariketa pedagogiko bat gertakizu batekin, baina guk ez dugu zentratu nahi relato horretan eztabaida. Guk zentratu nahi dugu proposamenean eztabaida. Relato horrek mina egiten badizu, aztertu behar da, baina bilatuko dugu beste kasu bat, edo beste kasu batzuk ze pila bat ditugu eskuen artean, pila bat ditugu. Baina orain egingo dugu hau bai hau ez, eztabaida horretan guk gehiago egiten dugu Olazu jauna, 5 minutu benitu dituzu. Ez, eztabaida horretan sartu baino, aber nork egiten duen hobeto edo txarrago, azkenean eztabaida horrekin zer egiten duzu, ez estatu aurrera pausua. Eta aurrera pausua ezinbestekoa da, eta guztiok eman behar. Beste norbaitek, Koldo Iturbe. Baina nik azaldu dudanaren arabera, lan hori neurri handi batetan egina dago. Ezkezuk ere ez diazu erantzun nik esandakoari. Gonbiatzen zaitu, sartu zaitez perfil de kontratante, web orrialdean, begiratu, harakatu goiti bera, ze informazioa dagoen, eta zaidazu zintzo, hor dagoena, ez baizu gardentasuna bermatzen. Ez nuazten euneko egunean. Eun punto eman digute, eunetik eun. Nik esaten dizut, ez euneko egunean. Baina neurri handi batetan bai. Eta hori da gardena izatea, zu galdetuzu zer egin dugu, eta nik kontatu dizut zer egin dugun. Eta nortzuk hartu duten parte horretan. Eta hori, esan izango posible, udaletxe honetako zinegotzia, arloetako buruak, ez baluke bultzatuko hori.
Eta zinegotzia hori da zuek aipatzen duzuena relato honetan. Eta da, Getxo Kirolakako presidentea, kontratazio arloko zinegotzia, berak bultzatuta, hainbeste neurri, hainbeste perfil de kontratante horretan sartzen diren eremuak eta esparruak, haunditu eta gehiagotu eta areagotu egin dituena. Orduan, gardentasuna eta fede ona guztiei, eta guztientzako. Eta ez dizutan hartuko, parkatu, zuk esan duzu kontuz ibiltzen ditugun terminoekin, nik ere eskatuko dizut. Esan duzu klientelismoa eta ustelkeria guzti sedatuta dagoela gure herrian. Nik eskatuko dizut hemen gaudenon errespetuaren alde, hitzoiek ez botatzea airera, botatzen dituzun moduan. Gu ez gara sentitzen, gitxienez gure taldekoak ez gara sentitzen honen parte. Eta ez gara horrelakoak. Eta uste dut, behar gaituzula errespetu abur bat, horren inguruan, guztioi. Eta zuei baita ere, ez da bakarrik gure kontrako, ez dira bakarrik gure kontrako hitz batzu, zuentzako baita ere. Ze zuen artean ziur nago baita ere, jente oso errespetagarria dagoela. Eta ezagutzen zaituztegu. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Ni bakarrik zehazta pentso bat egin nahi nuke, ze Alderdi Popularrak esan da gauza bat, eta ez nuke nahi jendea pentsatea ikuspuntu berdina dauzkagula, nire uste zeharo desberdina dira. Alderdi Popularrarekin orokorrean. Eta da, arazoa ustelkeria dagoenean, balizko ustelkeria baldin badago, edo klientelismoa, arazoa ez dago bakarrik delitua gertatzen diren gertaerekin. Etikoak kaltegarriak izan daitezke jokabide batzuk eta delitua ez izan. Eta hor ere badago arazo bat. Eta gustatuko litzaiguke gure aldetik behintzat jarrera hori argi gelditzea. Guretzako ustelkeria ez da bakarrik epai batek zigortu dezakena. Ustelkeria izan daitezke baita ere jokabide etikoak ez direnak. Eta hori argi utzi nahi dugu. Eskerrik asko. Segero batzutan, mugatzen da ustelkeria, epaitegitera jo nintzen, edo gaur lehen aipatu duzu, gaur fiskal antikorrupziolari. Ez, ni deklaratu nuen, deklaratu duzu, beho batek esan diona, la mujer del César, guzti hori. Enrique Olaso. Ez bakarrik esateko, guztiz edatuta dago, zoritzarrez. Horrekin ez dut aipatu nahi persona bat konkretuz, ezin dut orain hori egin, baina edatuta dagoela, guztiz konbentzetuta nago. Eta beste batzuk ere ikusten dabe. Begira, gaztelaniaz irakurriko dut Komisio Europea Espainiari egindako arra, ez da? Gelo. Pese a un aumento de las... Naiz eta ustelkeria kasuen ikerketa areagotu den, mailan lokalean eta eskualde mailan, ez da prebentzio neurririk hartzen gobernu horien arriskuak mugatzeko. Ez dago ez dare prebentzio estrategiarik administrazio maila guztien artean partekatua. Hemen aurrera pausu batzuk eman dira horretan, eta guk proposatzen duguna da horretan sakontzea guztion arteko lanarekin. Berriro esaten dugu, prebentzioa oso importantea dela. Eta berriro esaten dugu, azken finean, hau ez dela gobernu batek egin behar duen gauza bat, eta bai da, horrez gain, da guztion arteko adostasun etiko minimo bat lortu behar duguna. Eta landu behar dugu. Landuko dugu gaur, bihar, edo ez dugu landuko, edo honekin botako ditugu bata besteari harriak. Baina, hobeto izango litzateke gure proposamenaren alde positiboa hartzea eta lanean hastea. Eskerrik asko. Bai, nik Eusko Alderdi Jeltzalearen azkenengo txanda agortuko dut, porque aunque se diga con tonu suabea erabiliarren, atsegina, denok batera lan egingo dugulako mezu bat helarazi arren gauza batzuk ezin dira onartu.
ezin da onartu ustelkeria eratuta dagoela herri honetan. Hori ezin dugu onartu, ezin dugu enartu klientelismoa hemen eratuta dagoela. Ez dakit zein herriaz ari zaren. Ezin da onartu Espainiako plantilla hemen aplikatzea. Eta are gutxiago Getxon, nik ezin dut hori onartu. Ezinezkoa da niretzat onartzea gezurrak edo egi erdiak azalpen baten bidez. Hori ezin da onartu. Ezin da onartu hemen horrelako tonuarekin hausnarketa bat egitea. Auzoan eta herrian kanpaina bat egin denean, gezurren kanpaina bat frogarik gabe eta zorroztasunik gabe. Ez da zorroztasuna izan eta ezin dugu onartu jarrera horrekin, zuen jarrera horrekin, orain ona etortzea eta batera lan egiteko eskatzea. Ezin dugu hori onartu. Nik ez dut inoiz zuen osotasuna zalantzan jarriko. Osoko bilkura honetako kide guztien osotasunean eta zuzentasunean sinesten dudalako. Eta ez dut zalantzarik helaraziko guzti ziur ez banago. Oso gauza larriez ari garelako. Izan ere pertsona baten ohoreaz ari gara. Eta pertsona hori guztiz integroa da. Eta horretan sartzen garenean, gezurrak esaten ditugunean, eta susmoak sortzen ditugunean, difamazioa sare gara. Eta horrek asko aldentzen gaitu, asko aldentzen gaitu, zuek eta gu. Horrela ezinezkoa da elkarrekin lan egitea horretan oinarrituz, ezinezkoa. Egia erdiak, insinuazioak, egiarekin bat ez datozen kontakizunak ez ditugu onartuko. Mozioan ondo kontatzeko aukera izan duzue. Hau da, akta ez zenutela jaso, baina 48 ordu denburuan jaso zenutela, baina ez dut zue hori jarri. Nahiago duzuelako zuen egia ezatea eta ez egi objektiboa. Horrela, kontakizun hori ez dator bat errealitatearekin, eta horregatik dira egi erdiak, eta hori ezin dugu onartu, eta horregatik bat nator Ibonekin eta Alderdi Popularrarekin, eta bat nator guztiek esandakoarekin. Hau da, zorroztasuna behar dela, zorroztasuna behar dela horri buruz ari garenean, serioak izan behar gara, egia beharrezkoa da, erakustea, zorroztasuna, ez da kasualitatea, bozeramaile guztiek hitzbera esatea, mahai gainean gai hori aipatzen denean, jartzen denean. Zorroztasunarekin aritzen ez garenean horrelako gai batean, nik bakarrik sinez dezaket difamazio kanpaina bat dela. Difamazio kanpaina bat dela, Getxo Kirolakeko arduradunaren aurka. Eta bera da, Getxoko historian, Getxo Kirolaken egon den arduradun onena. Eta lan egiten duen talde guztiek asko maite dute. Eta gardentasuna eta kontratazioaren kudeak eta zuzena sustatu du zinegotzionek. Eta hori Koldok esan du. Asko maite dute eta estimatzen dute bai talde guztiek, bai gobernu taldeak. Eta guztiz eta bete-betean babesten dugu eta horrela defendatuko dugu beti. Eta kanpaina hau salatuko dugu beti eta edonon. Horrela ezin dugulako lan egin batera. Ezinezkoa da. Ona ekartzen duzuelako ikuspegi atsegina, baina kalean beste gauza batzuk esaten dituzue, beste gauza batzuk esaten dituzue folletoetan, eta zuek zarete guk Getxo. Horrela ezin dugu konfiantza eraiki jarrera horiekin, eta ez dugu ahaztuko. Hau ez dugu ahaztuko. Zorroztasunik eza, egi erdiak, difamazioan, gezurrak, eta hori guztia EAJ erasotzeko. Hori da tristeena. Helburuak bitartekoak justifikatzen dituela. Baina kontu zibili. Kontu zibili, Getxo Kirolakeko zinegotzi arduraduna, hain zuzen ere, lan egiten duen talde gehien baite duten zinegotzia da. Eta horrek zerbait eragin beharko luke. Hausnarketa eragin beharko luke. Eta horrela konfiantza eraikitzea ezinezkoa da. Eta elkarrekin lan egitea ezinezkoa da. Klabe horietan lan egiten baduzue eta politika horrela egiten baduzue. Zorroztasuna mesedez, seriotasuna, egia, mozio honetan ikusi dugu. Aukera izan duzue kontakizuna osatzeko, baina ez duzu egin. Ez zaizuelako interesatzen.
Ez zaizue interesatzen? Oso erresa da, eta oso tristea da. Oso tristea da ikustea, nola lan egiten duzuen zuek, eta nola egiten duzuen politika udalerri honetan. Oso tristea da, eta argi dago, honela, ez dugula elkarrekin lan egingo. Oso erresa da esatea, bai, elkarrekin lan egingo du, baina ezin dugu horien hartu. Besterik gabe. Mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bildu, mozioaren kontra, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara. Ehun eta 12. puntuan, guk udaltaldeako zauko mozioa, animalien ordenantzaren jakitun herritarrak jarrarazteko modua hobetzea. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, en los últimos meses hemos... Azken hileotan, hainbat kesa iritsi zaizkigu katu kolonia kudeatzen ari diren moduari buruz. Gehienetan, herritarrek ingurumen arloko arduradunari azaltzen dizkioti, erantzun argigarriak bilatuz. Gainera, animaliak edukitzeko eta babesteko zerbitzua emateko kontratu berriaren adjudikaziorako lehiaketa noiz amaituko den zain gaude, utzik geratu baitzen. Horren bestez, aurreko kontratua jarraitzen du indarrean, luzapenarekin. Eta badirudi, zerbitzu berrian ez dela sartuko katu bilketa. Beraz, lehen ematen zen zerbitzua aldatu egingo da. Hala eta guztiz ere, ordura arte, herritarrek euren auzoetan katu koloniak aurkitzen jarraitzen dute. Eta ez dakite zein prozesu jarraitu udalari informazioa emateko. Indarrean dagoen ordenantzak gai honetarako konponbideren bat daukala ikusita, eta ikusita zirrikitu txiki hori 10.2 eta 10.3 artikulua dela arazoak azaltzen dituzten herritarrei jakitera ematen zaiena, osoko bilkura honetara proposamen simple bat ekarri dugu. Herritar guztiek jakin dezaten zer egin behar duten gure udalerrian katu kolonia bat aurkituz gera. Gaur egun nabarmena eta arazoak sortzen baitituzte. Hori guztia dela eta hauze da erabaki proposamena. Bat, Getxoko atari guztietan banatu eta jardadila ordenantzako artikulu hauek katu koloniai ematen zaien konponbideari buruzkoak eta deitu alden telefono zenbakia. 2. Udalaren webgunearen bidez, Getxo Berriren bidez eta etxeetako postontzietan informazio kanpaina bat egin dadila. Kolonia hori kontrolatzeko helburuz udalak gure udalerriko jaberkidegoi eta bizilagunei laguntzen dien moduari buruz. Eta azkena indarrean dagoen ordenantza aldatzeko lantaldea berriro abian jardadila eta herritarren parte hartzea kontuan izan dadila ura eguneratzeko orduan. Esan grabazioan agertzeko. Bai, Txef Holanda. Badoka proposamen bat hori hobetzeko edo borobiltzeko. Aldez aurretik onartuta, baina bueno, aurkeztu behar. Okay. Bueno, los 3 puntos los resumen 2 y yo creo que... 2 puntutan laburbildu daiteke, beraz, irakurriko dut. Gauza asko ditut, plantzatzeko etxean. Akordio proposamena, bat, ordezkari politikoen taldea batzea eta udalerriko katu kolonien gaiari heltzea. Talde hau, animaliak izatea eta zaintzea arautzen duen udal ordenantza aldatzeko eratuta dagoen taldea da. 2. Uda ostean, katu koloniei buruzko sentsibilizazio eta informazio kanpaina espezifikoa egitea. Azken urteetan, osasun publikoa zaintzearen esparruan egiten ari garen bezala. 3.110 programa. Gauza bat argitu nahi dut, lantalde bat aipatu dut, eta 2 bilera egin genituen, alderdi politiko bakoitzeko ordezkari batekin. Eta esen egin ordenantza osorik aldatzeko, baizik eta eranskin txiki bat aldatzeko ordutegia aipatzen zuena. Hori solte ibiltzeko. Horrela garatzen da. Ez bideratuako zunetako
zuzenketa hori. Aceptamos la propuesta. Proposamena onartzen dugu, mozioa horrela geratzen da, eta eztabaidarekin jarraituko dugu. Si alguien desea intervenir. Bestela, ungo ginateke zuzenean bosketara. Mozioaren alde. Jeltzaleak, sozialistak guk getxo denok hau batez, kontutan hartu guk getxok ez daukala, guk getxoren kide bat ez dagoela orentxe bertan. Bai. Beraz honetzita geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 113. puntuan guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa emakumezkoen osasunaren alde egiteko nazioarteko guna. Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko. Duela 30 urte gutxi gora bera, maiatzaren 28an, emakume ekintzaileen talde batek, emakumeen osasunaren aldeko nazioarteko eguna abiatu zuen. Mundu osoko emakume eta nesken sexu eta ugalketa osasunari eragiten dieten arazoak salatzeko sedearekin. Endometriosia eta adenomiosia emakumeen sexu eta ugalketa osasunari lotutako gaixotasunak dira. Izan ere, beren bizi kalitateari eragiten diote alderdi askotan, baina bereziki sexu eta ugalketari dagokionez. Ernalezintasuna eragin dezaketen garaiz tratatzen ez bada. Hori guztia dela eta 2017. Urtean, iaren 28 endometriosia eta adenomiosia biztaratzeko erabili nahi izan dugu. Endometriosia hormonen mendeko neoplasia onbera da, emakumeen 10-15 izaten dute, eta kopuru hori altuagoa da emankortasun arazoak dituzten emakumeei dagokienez, 40-50. Gorputzeko sistema ugariei eragiten dien patologia da, ez horiek aparatu genitalari, baizik eta digestio aparatuari, gernu aparatuari eta immunitate sistemari ere bai, azken horri eragiten dio batez ere. Inflamazio kroniko batekin gertatzen da. Gaixotasun horretan endometrioaren antzeko ehuna agertu, ezarri eta hasi egiten da umetokiaren kanpoaldean. Kalte gehien jasaten dutenak peritoneo pelbikoa eta ovariak dira, baina estea eta maskuria ere bai. Salbuespeneko kasuetan garunari, asalari edo birikei eragin dakieke, eta neoplasia gaiztoa bilaka daiteka. Aipatutako gaixotasunaren azpimota bat adenomiosia da, zein eta neoplasia umetokiaren barruan hasten da. Endometriosia daukaten emakumeek aurre egin behar dituzten arazoen artean aipatu beharra dago diagnostiko berantiarra. Sintomak hasten direnetik 9 urte inguru igarotakoan izaten dena. Normaltzat jotzen da, emakumearen ugaltze gaitasunei eta hilekoari lotutako sufrimendua pairatzea. Azaldutakoa zientzian, medikuntzan eta osasunean dagoen genero ikuspegi faltaren adibide garbia da, baita emakumeen gaixotasunaren gainean egiten den ikerkuntzan dagoen eskasiarena ere. Gaixotasun hori hilekoa daukan edozein neskak emakumek edo pertsonak paira dezake, prebalentziaren arabera horietako 10 bat joko du gaixotasunak, eta aipatu beharra dago sexu bien umekietan ere ikusi dela. Espainian 1,2 milioi bat 200.000 pertsonek baino gehiago izan dute gaixotasuna. Kopuru zenbatetxia da, osasun ministerioak ez baitu datu errealik eman. Haleren gaixotasunak armairuan jarraitzen du eta gizarteak nahi zientzia eta osasun agintaritzek eta mediku komunitateak ikusezin egiten jarraitzen dute hilekoaren eta emakumezkoen sexualitatearen naizminaren aurka dauden aurreiritziak direla eta. Emakumeak hilekoari eta aparatu genitalari lotuta daukan mina naturaltzat jotzeko joera historikoki ikerkuntzaren esparruarekin erlazionatu da. Izan ere, ez dira eman endometriosiak gure gizartean eragiten dituen hedadura epidemiologikoa, gaixotasun karga eta bizi kalitatean galera dauzkan patologia bati dagozkion funtsak, baliabideak eta esfortzuak gutxi gora bera gizartearen 5% erasaten die. Oraindik ez dakigu zeintzuk diren horren kausa, baina ingurumen eta genetika hipotesiak gailendu dira azken urteotan, eta onargarrienak direla uste da. Endometriosian adenomiosi epidemiaren alderdirik kezkagarrienak honako hauek dira. Kroniko izaera eta gaixotasun hori daukaten emakumeen bizi kalitatearen alterazio handia. Izan ere, hilekoari lotutako minarekin dismenorrea batera agertzen da, baina ziklo menstrualaren edozein fasetan gerta daiteke. Dispareunia eta min pelbiko naiz lumbar kronikoa eta ia gorputzeko edozein organotan. Kirurgikoak ez diren diagnosi tresnen faltagatik modu bakarra neoplasia kentzea bermatzen ez duen laparoskopiaren bidezko ebakuntza egitea da. Medikazio edo terapia sendagarririk ez dagoenez konponbide bakarrak aukera kirurgikoa edo menopausia farmakologikoa dira. Arnaeziltasunari edo azpi ugalkortasunari duen lotura, bai fase goiztiarretan, bai aurreratuetan, eta anatomia pelbiko normalaren bihurdunarekin, eta hori barik endometriosia urdun geratzeko zailtasunei lotuta dago. Horregatik, erabaki proposamen hau dakartzagu. Administrazio guztiak eta gizartea implika daitezela endometriosiaren detekzioa eta tratamendua betzeko. Gizarteari eta bereziki neskei naiz emakume gaztei informazio menstruala eta sexuala emateko beharrezkoak diren kanpainak burutzea.
kanpaina horiek gaixotasun horren detekzio goiztiarra oztopatzen dituzten mitoak desmuntatu beharko dituzte. Gaixotasunean ardaztutako informazio maien edo tokiko jardueren bitartez. Halaber, kanpaina horien berri eman beharko da udaleko komunikabidetan. Eusko Jaurlaritzari eskatzea gaixotasun horren eragina aztertzeko, baita gaixotasunaren gizarte eta ingurumen faktorei aurre egiteko beharrezkoak diren lan eta gizarte babeserako naiz ingurumen babeserako neurriak ezartzeko ere. Endometriosia jotako emakumeen elkartei beharrezkoa den babesa ematea eta tokiko beste erakunde batzuekin harremanetan jartzea ahalbidetzea. Soilik gehitu nahi dut, maiatzaren 28 igaro dela, baina ez genuela aukera hau galdu nahi, mozio hau aurkezteko eta osoko bilkuran aurkezteko hain garrantzitsua den kontu hau. Gaixotasun honek bakarrik emakumei eragiten die, eta gainera harremanetan egon gara ukitutako emakumeen elkarteekin eta emakume horiek proposatu digute zenbait neurri zehatz tokiko mailan esartzeko eta gainera horiek beste organo batzuei eskatu ahal zaizkie tokiko mailan egiten dena babesteko. Beraz, toki mailan har daitezkeen neurri batzuk aipatu ditugu eta beste batzuk beste maila batzuetan hartzekoak dira. Nerea Ijarrubia. Gabon, egin dugu zerkako bat. Bale, banatuko dizuegu zerkakoa. Bai. Pues que soy un poco hipocondriaca. Ay, barkatu, bai. Que ya sé. No, pero digo, después de escuchar... Bueno, guk egin dugu zeharkako bat, apurtzu bet orokorragoa, irakurriko dut. Bai, irakurri behar dut. A ber, lehenengoa, Getzoko Udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio Osakidetzaren bidez, bermatu dezala kasu guztietan eta bizitza ziklo guztirako emakumeek osasun zerbitzua eskuratzeko bitarteko zein baliabide guztiak izango dituztela. Bigarrena, Getzoko Udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio aktibatu eta doitu ditzala emakumeen osasuna modu integralean hartatzeko unitate espezializatuak. Hirugarrena, Getzoko Udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio trebatu ditzala osasun sistemako langileak emakumei zuzendutako osasun zerbitzu integrala eskaintzeko. Bularretako minbiziaren detekziorako unitate egonkorrak ezarritzan landaguneetan ere, endometriosia, umetoki minbizia, fibromalgia eta emakume morfologia bereziak dituen beharrak hartatzeko unitate espezializatuak sortu eta doitu ditzala, emakume lesbianei ernalketa sistema publikorako zarbidea erraztu diezaiela, emakumeen ernalketa eteteko erabakia bermatu dezala kasu guztietan, nerabei begirako sexu hartapenaren inguruko informazio eta formazio kanpainak sustatu ditzala. Eta laugarrenik, Getzoko Udala konpromisoa hartzen du sentsibilizazio kanpainak burututzeko konpromisoa hartzen du. Emakumeek dituzten osasun zerbitzu guztien berri emateko, bai eta dagozkien eskubideen berri izan dezate. Zuzenketa ordezkatze zuzenketa izango litzateke gehitzeko. Beraz, mozioan alde deklaratiboan dagonari gehitu iten zaio guzti hau. Guk eri dagokio onartzea ala ez. Aceptamos la propuesta de H. Bildu, sí. Onartuta beraz eta horrela geratzen da mozioa eta aurrera jotzen dugu eztabaidarekin. Bosketera pasatzen gara, inork ez baldin badu eskatzen. Mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bildu eta Ciudadanos, mozioaren kontra, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak Alderdi Popularra. Beraz bertan bera geratzen da mozioa, keltze iguren dauka aukera, jeltzale eta sozialisten kasu honetan udaltalde gobernuaren iritzia adierazteko. Arrastion edo gabon. Aun compartiendo los puestos... Ados gaude, adierazpenean adierazaitakoarekin, baina aurka bozkatu dugu bi arrazoi hauengatik. Lehenik eta behin, uste dugu, erabaki proposamena udalaren eskumenetik harago doala.
baliteke proposatzen duen taldeak legebiltzarrean ordezkaritza daukala bertan aurkeztu ahal izatea eta horrela eskumen gehiago daukaten administrazioei aurkeztu ahaldi, adibidez Eusko Jaurlaritzari eta Osakidetzari. Hala ere, guk getxoko onartutako zuzenketaren ostean hobeto islatzen da. Horrez gain, azaldu nahi dugu endometrioarekin lotutako proposamen hau endometrioaren inguruan egin dela, baina ez dela beste gaitasun batzuen inguruan egin, baina orain zuzenketarekin hobetu da. Orain dela hilabete batzuk, aho batez osoko bilkura honetan onartu genuen berdintasunerako 4. plana, Getxon. Eta hori da gure ibilbide horria berdintasun politikak ezartzeko. Plan horretan ez da programarik jasotzen, ez da jarduketarik ere osasunarekin lotutakoa. Beraz, gobernu taldeak lehenesten du berdintasuneko 4. plan hori betetzeari eta horretarako bideratuko ditugu dauzkagun baliabide guztiak beste ekimen batzuen aurrean. Urrengo puntura pasatzen gera. 114. puntuan zuzen, EH Bildu taldeak aurkeztutako mozioa, Euskara lan hizkuntza. Ibon Rodríguez, zure da hitza. Martxoan egin zen Getxo Kirolakeko artezkari batzordean, erdera hutsean jaso genuen Gobela Kiroldegiko taberna kudeatzeko eskaintza, eta euskaraz eskatuta Álvaro González presidenteak erantzun zigun enpresa batek eginiko txostena zela eta zutela hori itzuli behar. Ez da lehen aldia txostena erderaz jasotzen dugula edota erderaz epe barruan jasotzen dugula eta euskeraz beranduago. Aipamen hauek egiten ditugu ezin hori ezer leporatzearren, baizik eta egoera baten adierazgarriak direlako. Euskera bigarren mailako hizkuntzatzat hartzen da udalean eta beren erakunde autonomoetan. Eta egoera hori aldatu behar dela uste dugu. Ezin baita kanpora begira euskara bultzatu, suspertu eta indartu, etxe barruan ez baldin badugu behar bezala maitatzen, zaintzen eta indartzen. Gure ustez kontuan hartu behar dira zinegotzion hizkuntz eskubideak eta udalangileon hizkuntz eskubideak eta gogora ekarri nahi dugu horiek ez direla errespetatzen informazio batzordeetan esaterako. Baina udalangileen eta erakunde autonomoetako langileen hizkuntz eskubideak ere errespetatuak izan behar dira. Are gehiago, baten batek nahi badu euskera lan, hizkuntza izan, horretarako erreztasun guztiak eman beharko genizkioke. 2/2016 legea apirilaren 7 Euskadi Toki Erakundei buruzkoak beren 6. artikuluan euskara dela, Euskal Herriko berezko hizkuntza eta erakundeetako jardueretan erabilera normal eta orokorreko zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza izango da. Esaten du, eta 7. artikuluan udalei aitortzen dizkie euskararen erabilera sustatzeko eta euskararen normalizazio planifikatzeko eskumena. Eta artikuluan bertan, kontratazio arloetan egin behar batzuk zehazten dira, batez ere, zerbitzu publikoak esleitzerakoan. Hau guztia ikusita honako akordio proposamena luzatzen diogu osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak eta bere erakunde autonomoek kontratazio oinarri tekniko guztietan edozein dela kontratu mota edo kontratazio modua euskararen aldeko obari klausula ezarriko dute. Honen arabera dokumentazio guztia gutxienez 2 hizkuntzetan aurkezten duen enpresak 10 punto jasoko dituelarik. 2 hizkuntzetan arteko edukien desadostasuna egonez gero, euskarazko idazkerak lehentasuna izango duela esaten duen klausula ere jarri beharko da oinarri teknikoetan. Udalarekin edota udal erakunde autonomoekin harremanetarako pertsona bat eskatzen bada oinarrietan, hau beti izan beharko da elebiduna eta ziurtatuko da bere lana euskaraz garatzeko gaitasun nahiko duela. Gaitasun hori bermatzeko bide desberdinak erabil daitezke, hala nola hizkuntz eskakizunaren agiria, 3. maila gutxienez, ega agiria aurkeztuz edota udalak propio prestatutako azterketa gaindituz. 4. edozein eperi dagokionez, izan kontratazioetan izan udalaren barne eta kanpoko jardueretan eta dokumentazio elebidunez aurkeztu behar den bakoitzean, ezin izango da epea amaitutzat eman beharrezko informazioa 2 hizkuntzatan epe barruan aurkezten ez bada, edo gutxienez euskaraz, hau da, guztia ahaztu gabe herritarrek udalarekin dituzten harremanetan hizkuntza aukeratzeko duten eskubidearen bermea.
Hurrengoa, kontratazio zerbitzuek 2 hilabeteko epea izango dute aipatu klausulak hemendik aurrera kontrataziorako oinarri guztietan barneratzeko, izan udalekoak, izan erakunde autonomoetakoak, eta azkenik osoko bilkurak Getxoko udala eta bere erakunde autonomoetan euskara lan hizkuntza bihurtzeko konpromiso hartzen du eta hori betetzeko beharrezko pausuak ematen segituko du. Esker, Koldo Iturbe. Bai, gaur egun kontratazioan erabiltzen diren irizpideak, udal kontratazioan erabiltzen direnak, gure euskara planean jasota daude. Irizpide horiek martxan daude eta kontratazio arloarekin adostuta baita be. Gaur egun klausula bereziak ikus ditzazkegu atxekituta udaleko kontratu mota ezberdinetan. Baina euskara planaren iraupena aurten amaitzen da eta 2018-rako berria izan barko genuke. Jaurlaritza horrela behintzen badu bere plangintzan oraindik ere onartu gabe dauka. Horregatik, plan berria eratzeko prozesua uda ostean hasi beharko litzateke eta prozesu horren amaieran planak jaso beharko lituzke kontratazio arloan ezarri beharreko klausulak besteak beste, orain artekoak eta berriak baita ere. Zuek aurkezten dizkigu zuen proposamenak oso interesgarriak dira eta aztertu beharrekoak, baina uste dugu plan bat daukagun neurrian hori dela gure bidea eta guk behar duguna. Bestalde mozioan epetzen diren neurriak zalantzak sortzen dizkigute euskara teknikariekin, kontratazio arloko teknikariekin, Jaurlaritza daino joan gara eta hor aipatzen dituzuen neurri horiek zalantzatan daude legediaren ikuspegitik. Ez bakarrik guri, baizik eta esan dizudan moduan teknikariei baita ere. Baina dana dela abstentzio erikitzaile bat emango diogu mozioani, urrengo euskara planean jaso beharko lirateke neurrien artean, zuegar hemen aipatzen dituzuenak aztertu eta horrela baldin bada jaso ahal izango gintuzke bertan. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. Enrico Laso. Bai. Alde batetik ikusten dugu udal mailako euskera aipatzen duzuela, batez ere instituzioan lantzea euskera eta ikusten dugu Koldok esan duena zati baten, hau gauza batzutan proposamen zehatzetan zalantza teknikoa hori posiblea da noraino da legala, hori horrekin kontu zita. Gero, daukagu beste zalantza bat orokorrean. Guk euskera uste dugu bultzatu behar dela, euskera animoz hartu behar dela, maitasunez, eta kontu zibili behar da, batzutan euskera erabiltzea horma moduan edo ezinbesteko baldintza moduan, depende zen kasutan, azkenean izan alda euskeraren kontrako edo elebidutasunaren kontrako pauso bat. Edo ez, pentsatu behar dugu zelan egin, adostasun handia egon behar da asuntonetan, kontu zibili behar da, baita gertatzen da, getxo baten 173 batek ez duela euskera menperatzen. Gu ez ginateke ados egongo beste, hizkuntza bakoitza askatasunean eta inolako eraginik gabe uste dezagunez. Guk uste dugu euskeraren alde egin behar dela, baina kontu zibili behar da neurri zehatzekin. Buruatzen zitzaidan momentu honetan, adibidez, pleno hauek okerez banago ikusi aldirela bai euskeraz bai gaztelaniaz, ez da? Ez dago aukerarik ikusteko elebidunetan, eta hori adibidez neurri interesgarria izango litzateke jende askorentzat, hau da, euskeraz erdizka dabilena, igual animatuko litzateke be euskerazko berzio, elebidun berzioa ikusten, neurri batzuk planteatu aldira, baina abstenituko gara kasu honetan. Beste norbaitek, Ibon Rodríguez. Batzutan, saiatzen aizen arren, gauza batzuk ez ditut ulertzen. Eta askotan, ekintzek, ez datoz bat hitzekin. Baina, guk egia esateko mozio hau, prestatu genen aurreko hilabeterako, saiatu ginen akordioa lortzen, are gehiago, akordioa lortzeko bide horretan aldaketa batzuk egin genizkion, puntu batzuetan,
eta aintzat hartu dituzue bai guk taldekoek, bai EAJ taldekoek izan daitezken zalantzak hainbat puntuen inguruan, horiek ekiditeko sartu gunuen azken aurreko puntua. Hau da, behin jarrera politikoa azalduta, behin nahi politikoa azalduta, teknikarien esku ustea nahi politiko hoien eta jarrera eta jokabide politiko hoien gauzatzeko modua. Hori da, lege arazoak ekiditzeko bide bat izan ditekena. Baina gero, gure ustez, ez da imposizio zamenari, ez gara horretaz, osea, getxostar bate, edozein getxostar udalera datorrenian, aukera dezala hizkuntza. Aukera dezala nahi duen hizkuntza. Kontua da batzutan euskaraz aukeratzen baldin baduela, ez daukala bestaldean erantzunik. Edo kontua da batzutan adibidez, igual gauzak ez daudela garbi, baina guk elebidun bezala, baina ez bakarrik guk elebidun bezala, edozein pertsonak naizta enpresak txostenak erdera utxean aurkeztu, guk txosten horiek euskaraz jasotzeko eskubidea daukagu. Beraz, erakundeari ari gara hizketan. Osea, erakundeari esaten diogu bermatu behar dituela horiek. Zelan bermatu horiek? Bi bide daude, adibidez enpresen kasuan. Edo jasotzen dugun guztia itzultzen dugu, eta hori bada kostu bat, edo bestela jasotzen dugunari, kontratazio arloa jasotzen dugunari, elebitasuna eskatzen diogu, eta elebitasuna eskatzeko bilatzen diogu bidea. Eta elebitasuna eskatze horrek, gainera, ekarriko du kalean areagotzea erabilera. Erabilgarriagoa dela. Orduan, gauza horiek dira proposatzen ditugunak, barrura begira, eta gero, euskararen erabilera, getxon zenbait jende erabiltzen duen euskarak ala ez da horretarako guretzako adierazgarria. Bakar bat izan da ere, hizkuntza eskubidea izango luke aukeratzeko. Biak direlako hizkuntza ofizialak herri honetan. Eta oraindik ere esan dugu guk zinegotzi bezala, baina gauza bera gertatuko litzaioke langile bati. Ze gertatzen da langile batek euskaraz jorratu nahi baldin badu hirigintzarloko plangintza bat, baina erdera utzeaz jarri heldu zaio. Denok itxarongo dugu hori itzuli arte, itzuliko zaio langile hori, ala ez zaio itzuliko langile horri. Langile horrek badauzka eskubideak, gu dauzkagu. Baina gureak ez dira adibidez batzorretan, eta badakigu hori agindu zaigula epe batean konponduko dela, baina gurean adibidez ez dira gure hizkuntza eskubideak errespetatzen, baina ez bakarrik gureak, alderdi popularrenak ere ez dira errespetatzen adibidez batzuetan. Ze ulertzen ez dutenan guk egin behar dugu horren itzulpena edo gobernu taldeak egin behar du itzulpena, baina ez da itzulpen profesional bat esaterako. Orduan, baliabide hori jartzeko adostasun politikoa bilatzen genuen. Gurea balitz, gure izango bakarrik, izango balitzen mozioa, askoz bez zorrotzago izango zen. Saiatu gara leuntzen, baina, bueno, segituko gara saiatzen. Lasai egon horregatik. Mila esker. Zuri, beste norbaitek? Bosketara pastzen gara beraz. Mozioaren alde, EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, guk etxo eta Ciudadanos, kontra, alderdi popularra, eta nola lau dauden, empatea sortazten da. Eta hau nola erabakitzen da, idazkari jauna. Beste bosketat, eta gauza bera gertatuko da, baina, bueno, eingo du. Mozioaren alde, EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak, kontra, eta guk, eta kontra alderdi popularra. Ciudadanos, abstentzioa izan da. Empatea. No se aprueba. Horrela geratzen da. Bueno, horrela geratzen da ordea, ez dago honetzita mozioa. Jarraitzen dugu beraz, urrengo puntuarekin, 115. puntuan, EH Bildu altaldeak horrezako mozioa, tropa frankistak etxon sartu ziren. Nerea Ijarrubia. Gabon, barriro be. 1957ko ekainaren 12an, Frankoren trope Getzoko kaletatik desfilatu zuten.
Beraien atzetik suntzipena, heriotza eta sufrimendua utziz eta herri honek pairatuko zuen zorigaitza iragarriz. 1937an, Getzok 16.859 biztanle zituen. Apirilaren 22an, 24, 29 eta 30ean, tropa frankistak sartzea lortu baino lehen gure herria bombardatua izan zen. Hala, abiazio frankistak aretan 5 lagun erail zituen, algortan berriz apirilaren 24ko bombardaketan 9 auzokide erail eta 18 lagun zauritu zituzten. Frankistek kontrola eskuratu bezain pronto errepresioa zabaldu zen. Agintea hartu eta berehala 13 pertsona fusilatu zituzten eta garbiketa prozesuari ekin zioten udalean alkatea eta zinegotzea kargutik besteren duz. Horren ondotik lantegi eta eskoletako langileen aurkako oldarraldia etorri zen. Datorren ekainaren 12an bergogoratuko dugu fascistak Getzora iritsi zirela eta markadetan luzatu zen izua ezarri zutela gure herrian. Atzera begiratzeko unea da. Ezin dugu ahaztu fasismoaren zama pairatu zuten lagun guztien memoria. Askatasunaren alde borrokatu zuten auzokideak gogoratzeko unea da. Frankismoak zarraskitutako auzokideak oroimenera ekartzeko unea. Baita ondorengoko gerra zibila pairatu zutenak presente izateko momentua ere. Oroimenik gabeko herria, etorkizunik gabeko herria delako. Historiak 80 urte atzera egitera behartzen gaitu. 1937ko ekainaren 12ko data ilunera. Falangista, karlista eta fascista espainole gure herriko kaleak odolez busti zituzten egunera. Era berean, estatu kolpe fascista pairatu zuten herritar guztien ganako respetuagatik diktaduraren aztarna guztiak ezabatzeko unea ere bada. Izan ere, egun gure herriko etxebizitza askotan ikusgai jarraitzen dute simbologia falangistadun plakak. Horregatik guztiagatik, udalbatzari honako akordio proposamena luzatzen diogu. Lehenengoa, ekainaren 12 kalte ordainaren eguna izendatu dezala eta herri ekitaldia antolatu dezala tropa frankisten zarrera bergogoratzeko. Bigarrena, ekitalde publiko baten bidez, Getzoko errepresialiatu guztien, udalagintariak, langileak, irakasleak, duintasuna lehengoratu dezala aldez aurretik pertsona guzti horien errolda eginez. Hirugarrena, udaletzean, zarrerako atondoan edo udalbatzaretoan ahal izan ez gero plaka bat jarri dezala frankismoaren ondorioz errepresaliatuak izan ziren udal funtzionario eta agintari guztien filazioarekin. Laugarrena, udalak falanjari dagokion simbologia adierazten duten etxebizitzen uztarria eta gezia dutenak bereziki zerrenda egin dezala eta eskura dituen baliabide guztiak jarri plaka guztiak kentzeko bidean. Esker. Alkate bena. Bai. Gure transakzional bat uste dut. Santiago Sainz, bai. Zeharkako... Bai. ¿Empiezo? O... Vale. Sí. Transaccional de sustitución al punto... Ehun da 15. Puntuaren zeharkako zuzenketa ekainaren 12 kalte ordainen eguna ezartzea eta ekintzak jartzea tropa frankistak ospatzeko egun gisa. Eta osoko bilkura honek konpromiso hartzen du urtean deklarazio instituzional bat egitera. Egokio baietza edozetza ematea. Bai, onartzen dugu. Bakarrik lehenengoa, primera, Santi? Vale. Jarraitzen dugu, beraz.
Paula Mieba. Desde GUK queremos también presentar una... Bai, guk taldeak ere zuzenketa bat aurkeztu nahi dugu. Bai, eskerrik asko. Enmienda de sustitución a la moción. EH Bilduren mozioa ordezteko zuzenketa. Bigarren puntuari dagokionez. Eta honakoa jartzea nahi dugu. Ekitalde publiko baten bidez Getxoko errepresaliatu guztien udalagintariak, langileak, irakasleak duintasuna lehengoratu dezala. Aldez aurretik pertsona guzti horien errolda eginez. Hau da, Euskadiko eta Espainiako fasismoak bastetutako pertsonen errolda. Hori ekimen global baten barruan sartuko da eta horren erreferentzia izango da Leioako udalak Arantzadi Zientzien Sozietatearekin elkarlanean egindakoa eta memoriaren bulego baten sorkuntza. Nerea Gijarrubia? Baietz, bai, Bigarrena orduan ordezkatu egiten da guk ekarrozako zuzenketaren bitartez. Jarraitzen dugu beraz, eztabaida beste norbaitek hitzartu nahi baldin badu, hoxe da, momentoa. Koldo Iturbe. Bai, memoria elkarbizitza bakea eta adiskidetzearen bide hau, hasita eta finkatuta dago Getxoko udalean aspaldi dani. Baina guk beste prozedimendu bat erabil genuen eta erabiltzen dugu gaur egun ere errekonozimendu ekitaldiak sustatzeko gure udalean. Eta ez bakarrik zuek aipatutago garaikoei, baizik eta edozeinek eragindako violentzia jaso dutenen aldeko errekonozimendua bultzatzeko. Bide hori akordioan eta elkarrizketan oinarritu dugu. Bozeramaien batzordean landu egin dugu, aldergin arteko gatazkak gainditu nahian. Eta horrela, islatu genuen gure asmoa 2008 urtean, alkate hau eta gobernu talde hau sartu zanean udaletxe honetan, 2008-2011 urteren arteko legealdi planean jasotzen dan moduan. El plan de legislatura del 2008 al 2008 eta 2011 urteetako legegintzaldirako planan bagenuen helburu estrategiko moduan aniztasunaren barruan bizikidetza sustatzea. Getxo bizikidetzaren alde programak gauzatu zuen urte hauetan udalak eta zuzenean implikatuta egon ginen Ibarretxeren konpondu egitasmoan, hori 2017an. Besteak beste terrorismoaren eta bortxaren biktimen errekonozimendura. Gero, terrorismoaren biktimen aitortza eritsi zen eta horretarako indar guztiek onartu genuen omenaldi bat egitea Getxon erahildako biktimen alde. Eta horri urteroko izaera eman genion. 2011an plenoak aho batez onartu zuen aitortza eta omen ekitaldi bat egitea gerra zibilaren biktimen alde eta ditadura frankistaren biktimen alde. Era berean, oroimena gordetzeko asmoan urteroko ekimena izan zen. Unari eginiko atzikimendua ere. Horien dela gutxi ere, beste ekimen bat izan dugu Getxon, Gogora Institutuak eta Getxoko udalak gure udalerrian kokatu den memoriaren plaza izeneko erakusketa. Gogora Institutuarekin elkarlanaren beste adibide bat. Dakizunez, erakusketa hau, herritarrek parte hartzeko Gogora Institutuak bultzatutako proiektu bat da. Honen bitartez, azken hamarkadetan Euskadin gertatutakoei buruzko lekukotzat biltzeko eta azaltzeko. Beti ere, memoria plural eta partekatu bat erekitzeko asmoz. Eta okarrezpan nabil, frankismo garaiko biktimak ere agertzen ziren karpa horretan. Gogora Institutuak ere herrian dauden simbologia fascistaren inguruko azterketak egin izan ditu eta guk horren ondorioz neurriak hartu genituen. Besteak beste txosten bat izan genuen Gogora Institutuak bidelitakoa,
bertan agertzen zen kaltegian ezegoen inumo simbologia fascistarik, simbolo berezirik ere zegoela, baina bai plakak zeudela herrian, plaka horiek 12 ziren eta hartu genuen bidea izan zen, eraikin horietako jabegoen komunitateen presidentei eskutitzat gutun bat bidaltzea, eta beraiek espazioten ketzen, guk jartzen ginen beraien esanetara, horiek kentzeko momentu honetan 12 plakak zeuden momentu hartan, momentu honetan 9 kendu izan dira, eta 3 geratzen dira kendu gabe. Beraz, hauze da guk orain arte egindako bidea, eta printzipio horietan oinarrituta aurreko akordioak indarrean mantentzeko bultzatu egingo ditugunak. Beti ere, indarra gehituz eta ez dauzkagun akordioak bertan bera utziz. Como suele decir el alcalde, estamos... Alkateak esaten duen bezala, aurrerako urratsak egiteko prest gaude, baina gai honetan dauden adostasun zabalak apurtu gabe. Bai. Nerea Ijarrubia. Bai, bueno, esatea azkerean mengo proposamena ekainaren 12ari begirakoa dela. Ez dugu ukatzen udalak lan bat egiten dauela, lan politiko bat egiten duela memoriaren inguruan, baina uste dugu urteurren honek ere merezi duela gogoratzea. Eta horretarako, eta hortik gure planteamendua, gure proposamena. Ez dugu uste baztergarria edo baztertzen duenik udal honek egiten duen memoriaren aldeko lana, bezik eta osagarria izan daiteke gogoratzea ekainaren 12an orain duela 80 urte tropa fascistak gure herrira Getzora sartu zirela eta zer eragin zuen horre guztia. Izan ere oso erraza da saltzen mozio honen funtsa, saldu dugun bezala orain dela 80 urte herri honetan eta gure herriko beste zoketan gertatutakoa gogoratzeko helburua du. Osagarria dena errepikatzen duguna, ez du baztertzen inondik inora udalak orain arte egindako lana, bezik eta harri bat gehitzen du bidean. Horretarako ezinbestekoa uste dugu dela gogoratzea gertatutakoa eta ondorioz eskatzea tragedia horren ondorio gure herriko kaletan ezarritako plakak, geratzen direna momentu honetan 3, esan bezala ere hoiek kentzeko, nahiz eta jakin eraikin hoiek esku pribatuetan daudela, baina horretarako udalak ere lan bat egin dezake hori edo jarraitu dezake lan horretan horiek ere kendu arte. Hala uste dugu memoria horrela ere osatzen dela. Gertatutakoaz kontzientzia hartzen berriro gertatzeko. Eta kasu honetan, eta kasu konkretu honetan, garrantzitsua da ekainaren 12an gogoratzea fascisten helduera gure herrira, tropa frankisteken eskutik 13 fusilatu utzi zituela bidean eta 100 exiliatu. Ihes egin behar izan zuten 100 eta 100 getzostar. Uste dugu herri honentzat hain mingarra izan zen urteurrena gogoratu beharra dagoela. Eta uste dugu ere instituzio honek gogoratzeko beharra duela. Izan ere, ihes egin behar izan zutenen izenean, depuratuak izan ziren irakasleen izenean, garai hartako alkate eta zinegotzen izenean, eta baita Clara Mentzakaren, Carmen Martínez, Francisca Saitua, Justa Mezaga, Maria Idiondo, Inocencio Iribarren, Dolores Antzia, Rosario Askorra, Begoña Muruaga, edo Ramón Lorezen izenean. Uste dugu, euren izenean ere, edo euren oroimenean ere, gogoratu behar ditugula ekainaren 12an. Eta horrela jarri genezake 200 izen ezan arte, tartean apaitzak, jumeak, zinegotziak, alkatea topatzen ditugu. Uste dugu ezinbestekoa dela, egun hori gogoratzea errepikatzen dugu, eta ez da baztergarria omenaldi hori guk planteatzen dugun, omenaldi hori erabat osagarria izan daiteke udalak daukan lanketarekin, memoriaren aldeko daukan lanketarekin, baina uste dugu garrantzitsua dela egun horretan ere zerbait egitea gogoratzeko. Eskerrik asko. Susana Daikos, zure daitza. Gracias. Eskerrik asko. Gabon, beno, EH Bilduko kideekin gertatzen den bezala, oroimen selektiboa dute gainetzakoen heriotzari dagokionez. Bai, duela 80 urte Espainian gatazka bat izan zen, eta jendeak gauza asko galdu zituen, batzuk baita bizitza bera ere.
Eta gerra zibilaren ezaugarrietako bat, 36-tik 39-ra gertatutako gerra horren ezaugarri bat errepresio gogorra izan zen, bando bakoitzak aurkakoen kontra ezarria. Ez dugu hasi nahi berriz, ez du gehiago, zu lehenago, noiz hasi zen errepresioa, eta bar kontu horiekin, baina errepresioa Euskadin tropa frankistak sartu baino lehenagokoa da. Hogeita hamazazpiko urtarrilean Bilboko preso batzuk guztira 224 erailak izan ziren. Bilboko hainbat ontzi ere asaltatuak izan ziren. Une haietako batean, gainera, bazegoen dagoeneko Eusko Jaurlaritza bat, 36-tik aurrera, eta une hartan ura zen ordena publikoaren erantzule. Beste represio mota batzuk ere bazeuden kalifikazio batzorde zentrala. Besterentzeak egiten zituzten inolako indemnizaziorik gabe. Baita getxoztar batzuei ere, Urkixoko Markesak, Juan Tomas Gantaria, Motriko Kondea, Genaro Laso de la Vega, Guillermo Orakonit, besteak beste. Eta ez ditugu aipatuko, edo bai, Gerra Zibilak irauntzuen bitartean, errepublikar zonaldetan eman zen errepresioa, terrore gorria izendatu zena. Besteak beste 6.800 eliz gizon eta emakume, besteak beste. Ohikoa den bezala, irakurketaren zati bat ekartzen da ona. Baina, EH Bilduko kideek ez dute aipatzen etako terroristek hildakoak eta errepresaliatuak. Haietako asko oraindik argitu gabeko krimenak dira. Ez dira 80 urte pasa, hori gertatu denetik. Askoz hurbilagokoak dira eta getxoztarrak ere izan dira kaltatuak batzuek baita bizitzarekin ere. Ez dut entzun EH Bilduko kide batek eskatzen duenik oroigarri bat edo kalte ordainetarako egun bat edo halakorik. Zuek saltzen duzuen duintasun guzti hori, naiz eta oso hitz serioa da, txantxa dirudi zuen aldetik. Ikurrei dagokienez, nik ere zerrenda bat egin dezake, nola gure udalerriko zenbait kaletan etako hiltzaileen aldeko ikurrak ere badauden. Eta ikusten da nola aldian behin Getxoko Alderdi Popularraren egoitzari ere eraso egiten zaion. Baina, gainera, badaude, adibidez, Hernandiko frontoian adibidez, etaren lana eskertzeko mezuak, eta ez dut inori entzun horiek entzeko. Mariano Rajoy lehendakari orde zelarik denekin paktatu zuen altxamendua kondenatzeko akordio bat eta bortxaren erabilera baztertzen den diktadura erregimenak sortzeko aho batez onartu zen baita ezkerreko eta alderdi nazionalisten aldetik ere. Ze hor helburua zen zauri zaharrak berriz ez irekitzea eta batzuk besteen kontra jartzeko bideak saiestu. Alderdi Popularrak ez du mozioa babestuko. Beste norbaitek, Nerea Ijarrubia. Nik eskatuko nioke Alderdi Popularreko bozeramaileari mesede zentratzeko gaian. Ze daukate sekulako gaitasuna desbideratzeko gaia, bai? Maiatzaren 31an gaude, ekainaren 12an 80. urteurrena da tropa fasistak herri honetara sartu zirela eta hor kokatzen dugu gure irakurketa eta gure mozio proposamena. Beraz,
aukera dago beste pleno batzuetan edo beste marko batzuetan ere zuen proposamenak ekartzeko nahi dituzuen omenaldien inguruan. Baina gaur, maiatzako 21, hau da egiten dugun proposamena. Ekainaren 12an, gertatu zalako orain dela 80. urte urrena, 80. urte gauza garrantzitsu bat edo gertakari oso garrantzitsuak herri honetan. Non herritar askoren bizimodua eta bizitza hipotekatu zan eta eragin eta ondorio lasgarriak izan zituen. Nahi baduzu beste gauza batzuen inguruan hitz egingo dugu. Baina kasu honetan zentratu gaitezen, bai? Daukazue sekulako gaitasuna beti desbideratzeko gaia eta beste gauza batzuekin lotzeko. Eta gero, somatu dut ere zuen diskurtzoan justifikatzeko alegin bat, ez dakit gerra zibila bera justifikatzeko alegin bat, agian erratuta nago, eta horrela izan dadila, mesedez, ze ez dakit justifikagarri edo justifikatu daiteken hori ere bai. Bueno, eta bukatzeko hori da asmoa, beti ere memoriaren inguruko lanketa bat planteatzen dugula, eta garrantzitsua iruditzen zaigula ere, egun horretan herri honetako herrikide izandako herritarrei ere gure omenaldi zumea egitea, besterik gabe. Eskerrik. Zuri. Bosketa batzen gara beraz, mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bildu eta Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak kontra, Alderdi Popularra, beraz onetxita geratzen da mozioa, urrengora pasten gara, 16. puntuan, Ciudadanos udaltaldeak aurkeztuko mozioa, Getxo bizi aplikazioa berregitea. Udaltalde honek hainbat mozio aurkeztu ditu udalbatzan bizikleta sustatzeko eta bultzatzeko, bai bizikleta pribatua, bai Getxo bizi udal alokairu publikoko sarekoa. Egin den lan eskerga ikusita ere Getxoko Ciudadanosek uste du oraindik lan gehiago dagoela egiteko bide honetan. Uste dugu orain jorratu behar duguna ez dela Getxo biziren alderdi fisikoa, alor digitala baino. Zehazki, udaltalde honek mozio honen bidez eskatzen du Getxo biziren smartphoneko aplikazioa berriro eskaini dadila. Aplikazio horrek ziur gaude zerbitzu honen eta lehen existitzen etzen aparka zerbitzuaren erabilera bultzatu baino ez du egingo, are gehiago uda hurbil daukagunean. Pentsatzen dugu gainera Getxo bizi aplikazioaren itzulera ederki hartuko luketela Getxoko bizilagunek, valorazio eta kritika bikainak baitzeuzkan. Batez beste 5-4 baino gehiagoko valorazioa zeukan. Bukatzeko ezinaztu aplikazio honetan ibilbide turistikoak, Getxoko kokalokoak eta udalerriko beste gune interesgarri batzuk sarlitezkela. Horrek gure hiriaren irudia hobetuko lute eta erakargarriakoa bihurtuko luke turistentzat eta inguruko udalerritako biztanleentzat. Getxo biziren noizean behingo zerbitzuaren bidez garraio bide hau urteko zerbitzua ordaindu gabe erabil lezaketenak. Komenigarria litzateke halaber, aplikazio honen bidez Getxo biziren erabiltzaile gisa erregistratu ahal izatea eta noizean behingo erabiltzaile gisa ordainketa egin ahal izatea. Horregatik honakoa badierazten diogu udalbatza honi. Erabaki proposamena lehenengoa, smartphonerako Getxo bizi aplikazioa itzultzea, udalaren bizikleta alokairu zerbitzuaren gaineko informazio eguneratuarekin, aparka zerbitzu berriaren eskaintzarekin eta aplikazioaren erabiltzaile gisa erregistratzeko aukerarekin. Eta aplikazioaren bidez, aldian behingo zerbitzua ordaindu ahal izatea. Bigarrena, gailu mugikur guztietan erabilgarria egon dadin Windows Phoneren sistema eragilerako ere garatuko da. Hirugarrena, aplikazio barnean sartzea, gora beren berri emateko zerbitzua. Zuri, bai, Txeforanda. Sí. Bidea duzu gora? Goiko badaukate, bale. Orduan, irakurtzera ekin. Lo que proponemos... Proposatzen duguna, ebazpenaren partean, hauze da, 2 puntu. Lehenengoa, aztertzea Getxo bizi
Zerbitzuaren smartphonerako aplikazio bat jartzea, sistema operatibo guztietarako balioko duena. Horretarako, aplikazio mugikor mota honen abantaiak eta desabantaiak hartuko dira kontuan. Bigarrena, jarriko balitz, zerbitzuaren erabiltzaile gisa izena emateko aukera aztertuko litzateke. Aukera horrek albidetuko luken gaur egun webgunearen bidez egin daitezkeen tramite guztiak egin alizatea, noizbehinkako zerbitzuaren ordainketa eta gora beren berri ematea barne. Bai, Ciudadanos dagokio baietza edo zitza ematea. La aceptamos. Ordezkoa da. Bai, ordezkoa da, bai. Me hablaba, bai. Orduan, horrela geratzen da mozioa, ordezkatu egiten da bideratuako zergako proposamen horren bitartez, eta jarraitzen dugu eztabaidarekin norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, hoxe da momentua. Bai, Enrique Olaso. Bai, Gabon ja. Ez bakarrik esateko aldeko bozkoa emango dugula. Txirrindularen erabilpena gero eta gehiago bultzatu behar da, logikoa den moduan, ondo iruditzen zaigu. Neurri baten sistema aldatzean ere gauza batzuk galdu dira, hau da, aparkarekin irabazi dugu gauza batzuk, baina galdu dugu, adibidez, Leioarekin geneukan konexioa galdu egin da. Beste aldetik, badago plan ziklable de la Diputación betetzen animatu beharko ginateke, herrien arteko konexioak lotu, honetaz asko hitz egin da eta guk uste dugu hortik jo behar dela, honelako proposamenak beti positiboa dira. Beraz, bozketara pasatzen gera, mozioaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, Uketxo, EH Bildu, Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularraren aldetik, beraz, onetsita geratzen da mozioa, eta horrengora pasatzen gara, 119. puntuan, Ciudadanos udaltaldeak ortzako mozioa, Ereagako kai gainean udako denboran beste komun bat gehiago esartzea. Bai, Santiago Sainz, zure da hitza. Moción para la implantación de un baño público adicional en el... Ciudadanos udaltaldeak aurkeztutako mozioa Ereagako kai gainean udako denboran beste komun bat gehiago esartzea. Hainbat izozkietxola eta kafetegi, baina komun publiko bakarra turismo bulegoaren ondoan. Horixe da Ereagako moien paseatzean aurkitzen duguna. Deskribapen horrekin, zona horretan komun publiko gutxi daudela nabarmendu nahi dugu. Hain zuzen ere, komun publiko hurbilena Balanar hondartzaren ondoan dago. Ereagako moiaren eta Sugatxarteren artean. Esan dezakegu okertzeko beldurrik gabe, hondartzan ez dagoela komun publiko nahikorik. Uste dugu beste komun bat jarriz gero, Punta Begoñako galerien aurrean, biribilgunetik hurbil dagoenaz gain, Ereagako moiatik dabilen jendearen premia estaliko litzatekeela. Moia hau nahiko luzea da, eta jende asko dabil bertan, batik bat udan. Are gehiago, gure ustez, hor komun publiko bat jartzeak abantaiak baino ez lituzke ekarriko. Guretan bainatzen direnen eta paseoan dabiltzanen beharrizanak asetxeaz gain, inguruko lokaletako komunak erabiltzea saiestuko litzateke. Zehazki, Getxoko Ciudadanos udaltaldeak proposatu duena da, udako hilabetetan aldi baterako komun bat ipintzea. Sasoi horretan, ibiltzen baita jende gehien zona horretan, eta orduan baita gure ustez beharrezkoen jende asko dagoelako hondartzan. Horregatik honako hau adierazten diogu udalbatza honi. Erabaki proposamena. Lehenengoa, Ereagako moiaren eta Arriluzeko markesaren pasealekuaren ondoko biribilgunearen inguruan aldi baterako komun publiko bat jartzea udan. Bigarrena, arrakasta badauka, uda maitutakoan komun finkoa jartzea baloratzea. Eskerrik asko. Beste norbaitek, bai, Maite Arraitza. Bai, gure ustez, mozionen helburu nagusia populismo hutsa egitea baino ez da, are gehiago kontuan izanik noiz ekartzen den eskaera hau, ez? Uda iristear dagoenean eta jendea hondartzara hurbiltzen hasten denean. Noski Getxoko EH Bildu alde dagoela herrian beharrezkoak diren aisialdi lekuetan, zein beste tokizatz batzuetan komun publikoak ipintzearena, baina ez dugu uste hobekuntza puntual honek zerbitzua bere orokortasunoan hobetuko duenik. Herri guztian zehar, komun publikoak beharrezkoak diren toki gehiago ere badaude, eta beraz,
hauek nun ezarri eta hauek ezartzeko irizpideak azterketa eta plangintza orokor batean bildu behar dira. Beraz, mozioak kutsu populista izateaz gain eskaeran motz geratzen da. Gainera, ez dugu uste hobekuntza zehatz honen eskaera eta azterketa lekua osoko bilkura denik. Holako ekarpenak beste lan eremu eta batzarretan lantzea aproposagoak dira. Guzti honegatik abstenitu egingo gara, baina argi utziz mozioa populista eta eskasa iruditzen zaigula. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Susana Andoio. Bueno. Guk getxok mozio honen alde bozkatuko du. En el pleno. Gure jarrera argi utzi genuen osoko bilkura honetan eta adierazi genuen komeni iruditzen zitzaigula udalaren eraiki guztietan komun irisgarriak egotea. Guretzat ideia hori garrantzitsua da eta abantaiak eragin diezaieke herritarrei. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Eduardo Andrade. Soilik esan nahi nuen aurka bozkatuko dugula. Kreditu gehigarriak adosteko negoziazioetan ados egon gara. Komun publiko berriak jarri behar direla. Beste erorategi eta plaza batzuetan eztabaida bat irekiko da horren inguruan. Beraz, uste dut ez daukala zentzurik hemen hori eztabaidatzea eta orain alde bozkatzea. Joseba Arregi, guk ere aurka bozkatuko dugu. EH Bilduk esandakoaren arabera ere, irizpideak esarri behar direla eta esarri behar direlako eta aztertu behar delako non diren egokienak, espazio publikoa behar bezala erabiltzeko. Baliteke egokia izatea, bai, komun publiko horiek jartzea, baina aztertu behar da non, eta hori ez da egun batetik bestera egiten. Eta ez da egiten guri bururatzen zaigulako. Izan ere, Txurrukako kaian, Labolako hondartzan ere badago, eta Ereagoko hondartzan komun publikoak daude. Beraz nahiko estalita daude eta nahiko komun publiko daude eta zerbitzu publiko aipatutako guneetan. Santiago Sainz. Bukatzeko, EH Bilduri esan nahi diot, populismoa zuek esango duzue, baina nik uste dut zerbitzu bat estaltzea dela. Hala ere, eskerrik asko, batzordean jorratuko dugu gai hori, taldeek ekarpenak egin ditzaten, eta zergatik ez, esateko non uste duten beharrezkoa dela komun publiko horiek esartzea. Ez dut gehiago esango. Eskerrik asko. Beraz, inork ez baldin badu hitza eskatzen, bosketara pasatuko gainateke. Mozioaren alde, Ciudadanos eta guk getxo, mozioaren kontra, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popular, abstentzioak, EH Bildu. Beraz, bertan behera geratzen da mozio eta azkenengo mozioara llegatzen gara, 118. puntuan Ciudadanos udaltaldeak aurkeztutako mozioa, gain balioa. Santiago Sainz. Ciudadanos udaltaldeak aurkeztutako mozioa, gain balioa. Auzitegi konstituzionalak 2017ko otsailaren 16an, martxoaren 1ean eta maiatzaren 11an konstituzio kontrakotasuneko auzi batzuk ebatzi zituen. Zehazki 1012/2015, 6444/2015 eta 4864/2016 zenbakidunak Gipuzkoako eta Arabako Lurralde historikoetako forua arauen 4.1, 4.2a eta 7.4 artikuluei buruz eta tokiko gasunak arautzen dituen legearen testu bat eginaren 107.1, 107.2a eta 110.4 artikuluei buruz hiri izaerako lurren balioaren gehikuntzaren gaineko zerga hotz udalgain balioa arautzen dutenak. Manu horiek Bizkaiko 8/1989 foru arauan eta karga hori arautzen duen gure ordenantza fiskalaren berdin-berdinak dira. Konstituzioaren kontrakoak naiz deusesak direla adierazi dira. Izan ere, balioaren gehikuntzarik ez dagoen egoeretan zerga ordaintzera behartzen dute. Auzitegi konstituzionalaren ebazpenek agerian uzten dute hautazko exigentzia daukan zerga hori ezegoki araututa dagoela. Halaber, gure udalerrian etxebizitzak eta lokalak eskualdatzeagatik inolako onura gainbaliorik eskuratu ez duten zergadun askori ordainketak egitera behartu die. Izan liteke ordainketa hautespen pertsonalagatik, beharragatik edo legez ezarri izanagatik egin izana, hipoteka betearazteko kasuetan bezala.
Esan behar da Donostiako udalak erabaki duela gainbalioen zergaren izapideak 3 hilabetez etetea. Gipuzkoako batzar nagusiei hastia emateko zerga hori arautzen duen araudia aldatzeko. Gainera, Auzitegi Konstituzionalaren epaia publiko bihurtu baino lehen, udalak 100 espediente inguru zeuzkan errekurrituta. 2017ko martxoaren 6-rako beste 116 espediente inguru jasota zeuden Auzitegi Konstituzionalaren epaia jakin ondoren. Honezkero, ziurrenik gehiago izango dira. Antzekoa da Gasteizko kasua. Bertan, adierazi zuten gainbalioen zergaren faktura zutela gehiago bidaliko jabeari galerak ekarri dizkioten ondasun higiezinen operazioen kasuetan. Udalerri honek, 2017ko martxoaren 10-ean 254 errekurtso bizi zeuzkan administrazio bidean. Horietatik, 103 eskualdaketan balioa gehitu ez den etxe bizitzen ingurukoak ziren. Bide beretik doa Salamanca, araubide erkidea duen udalerria. Baina esan behar dugu, kontu handia izaten ari direla arazoaren kudeaketan. Zergadunei galdetegi bat eskaini diete udalaren webgunean. Eskualdatutako higiezinaren balioan, gehikuntzarik ez egotearen ondorio zerga ordaindu berrez dutela uste dutenentzat, hala dela froga desaten. Beste alde batetik, beste dokumentu bat sortu dute. Azken 4 urteetan, zergei buruzko lege orokorrean ezarritako legezko epean, zerga ordaindu duten pertsonek uste badute zaiela egokitzen, diru hori itzultzeko eska dezaten, hori frogatzen duten agiriak aurkeztuz. Adibide horiek kontuan izanik, beharrezkoa da gure udalak premiaz eta tokiko administrazioen eskumenen barruan, zergadunaren benetako gaitasun ekonomikoaren arabera, zerga exigitzea naiz bete beharra izan gabe zerga ordaindu dutenen egoera zuzentzea lortzen duten neurriak arbitraratzea. Esan behar dugu, Auzitegi Konstituzionalaren arabera, organo eskudunak bakarrik zehaztu dezakeela noiz dagoen edo ez dagoen balioaren gehikuntza. Gure kasuan, Bizkaiko batzar nagusiak dira organo eskuduna. Probintzia mugakideen esperientzia legegilari jarraiki, hau da Araba eta Gipuzkoa, horiek ondokoa agintzen dute. 3 lurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren betebehar tributario nagusia sortu dadin, beharrezkoa izango da terrenoen balio gehikuntza bat gertatzea, haien jabetza edozein tituluren bidez eskualdatzeagatik, edo terreno horien gaineko jabaria mugatzen duen edozein gozamen eskubide real eratu, edo eskualdatzeagatik. Bai? Aurreko apartaduan zehaztutakoaren ondoriotarako balio gehikuntza zehazteko 2 balio hauek alderatuko dira. Terrenoaren eskurapen balioa edo dagokion kasuan jabaria mugatzen duen gozamen eskubide realaren eraketa edo eskurapenari dagokiona. Eta terrenoaren eskualdaketa balioa edo dagokion kasuan jabaria mugatzen duen gozamen eskubide realaren eraketa edo eskualdaketari dagokiona. Horregatik guztiagatik, honakoa badirazten diot udaloni. Erabaki proposamena. Lehenengoa, Bizkaiko batzar nagusien hiri izaerako lursaien balioaren gehikuntzari buruzko zergaren ekainaren 8/1989 foru araua Auzitegi Konstituzionalaren epaia egokitu arte, udalak gainbalioen zergan likidazioak etetea gaitasun ekonomikoa adierazten ez den egoeretan. Hau da, eskualdaketanen unean lursaiaren balioa gehitu ez den uneetan. Bigarrena, udalak horretarako ezarritako prozeduren bidez, giza baliabideak eta baliabide materialak zedatzea, horien bidez gure udalerrian kokaturiko higiezinen eskualdaketarekin gainbaliorik eskuratu ez duten zergadunek 3 lurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren kontzeptupean ordaindutako zenbatekoak erreklama ditzaten. 3. Udalak finantza plan bat egin dezala, kobratutako dirua itzuli ahal izateko, preskribatu ez diren kasuetan. 4. Bizkaiko Foru Aldundiari eskatuko zaio gainbalioa noiz dagoen arautu dezala. Arabako eta Gipuzkoako lurralde historikoek egin dutenez 3/2017 dekretu arautzailea, premia fiskalekoa eta 2/2017 foru dekretu araba, urren ez urren. Udalek ez dezaten modu bidegabean zerga hori kobratu. Gainera, interesdunek hori frogatzeko prozedura artikulatzeko eskatuko zaio. 5. Bizkaiko Foru Aldundiari eskatuko zaio, gainbalioen kobrantza bertan bera ustea agindu edo gomendatu dezala, zirkular baten bidez, bere eskumenen barruan eta tokiko autonomia erabat errespetatuz, baldin eta irabazirik ez badago eta hori behar bezala frogatzen badu interesdunak, Aldundiaren ustez aurkeztu behar den dokumentazioa aurkeztuta, harik eta araudia Auzitegi Konstituzionalaren epaiei egokitu arte. Parkatu inezio. Lehenengo, esan mikrofonoan mesedez, grabazioan agertzeko. Parkatu. Zeharkako bat aurkeztuko dut.
interpretazio zerbitzuak badauka, bai. Beraz, irakurketari ekiten badiozu. Bueno, irakurriko dut. Lehenengo 4 puntuak ordezkatzeko dirak eta proposatzen dugu 5. kentzeko. Lehena, udal gobernuak konpromisoa har dezala Bizkaiko lurralde historikoko 8/1989 Aldundi foruaren berriztapen prozesuari buruzko informazioa eguneratua jasotzeko konpromisoa hain zuzen ere. Arau foral hau, hiri izaerako lurren balioaren gehikuntzaren gaineko zergari buruzkoa da eta informazio hau eman dezala, ohiko bidetatik, hurrengo ogasun batzordean. Bigarrena, Getxoko udalak parte har dezala Bizkaiko gainontzeko udalerrikin elkarlanean eudelek eratu duen analizi taldean. Talde honen helburua aldi baterako kudeaketa neurriak proposatzea da arau forala indarrean sartzen den artean. Eta talde honen barruan Getxoko udalak da indarrean jarri duen zergaren kudeaketan zuhurtasun neurriak kontuan izan ditzala. Hala nola, egiteko dauden likidazioen estratifikazioa jasotze dataren arabera. Hirugarrena, eudelek eratutako lan taldean parte hartzetik erator daitezken neurriei kudeaketa transazional gehigarrietako neurriak martxan jartzeko behar diren bitartekoak jar ditzala udalak, ezarritako prozeduren bitartez. Eta laugarrena, udal gobernuak ohiko bidetatik, 2. puntuan aipatzen den udalek, eratutako taldean planteatzen ari diren aukera transazional guztiak aurkez ditzala ogasun batzorde informatiboan. Ciudadanoseri dagokio baietza dosetza matea, zarkako proposamen honetaz, behaz? Santiago Zain? Onartuko dugu. Onartuta geratzen da, eta beraz, eztabaidan sartzen gara, inork nahi baldin badu itxartu. Edo zuzenean juten gara ja bozketara. Mozioaren alde, jeltzaleak, sozialistak eta Ciudadanos, abstentzioak, guk Getxo EH Bildu eta Alderdi Popularra, beraz honetzita geratzen da mozioa. Eta mozioekin amaituz, galde ezkeen esparruan sartzen gara. Kasu honetan zinegotxeak daukate aukera alkateari zuzentzeko euren galdeak edo euren eskeak. Paula Mieba. Trasladando la pregunta que antes nos han dicho que no... Lehen egin dugun galdera orain egiteko esan diguzue, beraz berriro galdetu nahi dugu, noiz bilduko garen berriro euskaltegiko irakasleekin. Puntuan ez usteko bat pairatu nuen eta bertan behar utzi behar zenuen batzarre eta aurreko zeta daukate eurekin egotea nola ez, alik eta lasterren agenda aztertu nik uste urrengo astean izan daitekela eurak ere posible badaukaten, ez daukagu inongo arazorik hortan. Konforme. Beste norbaitek. Amaitu itzat ematen dugu beraz osoko bilkura, 11 eta 20 direnean, ez dakite rekorren bat aportu dugun, baina berandu daba. Egia da, auzokideen etxanda ere egon badagola, eta ikusten dute auzokideak badaudela auzokideak gurekin egon direnak ordu honetar arte, eta beraz norbaitek hitz hartu nahi baldin badu, hauxe da momentua. Bai. Parkatu. Si se acerca y nos dice, por favor... Hurbiltzen bazara, mesedez, esan zure izen abizenak, eta zure izenean zatozen edo talderen baten izenean zatozen, mesedez. Siguiendo ahí, bueno, desde las 9. 80ko hamarkadatik egon gara hor, eta ikastetxe bat zegoen, ikastetxeak ez zuen eragozpenik sortzen, umeek jolasten zuten, musikarekin, baina bakarrik Santagedan eta inauterietan. Bi data horietan zarata zegoen, baina besterik ez. Beste urte batzuetan, Luis López Oses kalean, giroa ez da gainatzegina,
musika asko entzuten delako hileko egun guztietan. Aurreko astean, arratzalde guztietan, 3:00-etatik 4:00 arte. Egunero, arratsaldeetan 3:00-etatik 4:00 arte. Nik musika entzuten dut leihoak itxita ditudala eta altu egoten da musika. Aplikazio bat daukadalako, neurtzeko eta altu dago, baina nondik dator musika? Eskolatik, bai, ikastetxetik dator. Bosgorailu batzuk dituzte, patioetan, eta zein ordutegitan, 3:00-etatik 4:00 arte aurreko astean. Eta larun batean, 4:00-etatik gutxi gora bera 6:00 arte. Nire ama nirekin bizi da, iktus bat jasan du, nahasmendu kognitiboa dauka eta menpekotasun maila nabarmena dauka eta kaldera atera behar izan dugu. Larun batean ere musika zegoelako, ezin izan zuen deskantzatu, oihukatzen zuen, ezin zuela kolorik egin eta kalera atera behar izan genuen. Udaltzain batzuk etorri ziren, 2 orduren buruan etorri ziren, saskibaloian ari ziren aurrak, patioan zeuden, eta patioa irekia da, eta musika zegoen etengabe. Beraz, nire ama kalera atera zen, eta ni nahiko unkituta geratu nintzen, nire ama atera behar izan zelako, eta udaltzainak deitu nituen helbidea hartu zuten, eta etorriko zirela esan zidaten. Etorri ziren, musika jaitsi zuten, 10 minututan musika kendu zuten. Nik eskatzen dut, arren neurriak har ditzaten, eta araudietan esarrita dagoena bete ditzaten, mesedez. Musika behar badute jolasak egiteko jar desatela, baina arren eskatzen dut, mesedez, eragozpenik ez sortzeko, eta araudian eta arauetan esarritakoa betetzeko. Horrez gain, esan nahi dut, gune hau oso lasaia zela, eta azken aldian eragozpen asko daudela. Adibidez, ostiraletan gauean, jendea etortzen da bankuetara, atzerriko edo kanpoko jendea etortzen da, bankuetan egoten dira, gaueko 11 arte, eta etxeetatik entzuten da. Etxeetatik entzuten da, eta ez da oso larria, baina bai entzuten da. Ez dakit, zerbait egin daitekeen, zentzurretan neurriak har daitezkeen, egia da hori jasan daitekeela, baina ikastetxearen kontuan musikarekin oso desatsegina da eta oso ohikoa da. Zure izena errepika dezakezu? Maria Dolores. Lehenik eta behin, eskerrik asko zure pazientziagatik, hemen egon zarelako, gaueko 11:30 arte, beste baterako, hitzordua eska dezakezu, eta zurekin hitz egin dezaket. Horrela, saiez dezakezu osoko bilkura osoa jasatea. Ez daukat arazorik. Hori kontuan hartuko dut, orain ikasturtea amaitzera doa, suposatzen dut eskolaz kanpoko jarduerak direla, kirola eta bar, eta orain bukatuko direlakoan nago, baina horren inguruan galdetuko dut, zeintzuk diren jarduera horiek, zein den musikaren volumena, eta bar, horrez gain, antolatzaileei jakinaraziko diet kesa, eragozpenak jakinarazi direla, eta pertsona baten egoera zehatzean ez dela batere atsegina. Ikasturtea amaitzera doa, bai, baina udan gauza bera gertatzen da. Ados. Hala ere, askotan deitu diot ikastetxeari, eta ez da egoera zuzendu. Kirolak dira, bai, baina batzuetan goizez eta arratsaldez izaten da. Baina aurreko astean ikastetxearen ordutegiaren barruan izan zen. 3:00, 4:00 eta orduan eskolak ematen dira. Kontuan hartuko dugu, eta saiatuko naiz informazioa lortzen jarduera honen inguruan, zein den erabiltzen duten volumena, eta jaisteko eskatuko diet. Oso lasai geunden nire etxearen inguruan, eta ez da lehen zen bezain lasaia. Mila esker, hona etortzeagatik.
Bueno, Santi.